bi, 2 minutu. Hola, bai, egunon, bagauz. Martutene, Donostiako auzoa, Loiolaren eta Astigarragaren artean kokatua, Urumea ibaiaren hegoaldeko herriberetan, eta izena urteetan Elestanko taberna egondako lekuan zegoen baserritik hartu zuena. Luxuzko bizitegia eta aisialdirako parkea bezala sortu zen enpresari talde baten ekimenez. Aurreneko jauregi txikiak 1906an eraiki ziren eta pixkanaka hiriko familia handiak eta Frantziatik erbestutako monarkia zailea jarri ziren bizitzen bertan. Armenuil etxea garai hartako lekuko urrietakoa dugu. Zezen plaza 1908an zabaldu zen. Aurreneko estalia izan zen plaza Berlingo Filarmonikoaren kontzertu batekin funtsean erabilera anitzeko gunea zen jaialdi publikoetarako plaza, beirazko sabaidura, arrakasta handikoa eta 1923an suntsitu zena. Jolas parkea berriz Amerikan parkura, kursala esaten zitzaiona 1910an zabaldu zen eta instalakuntza bikainak zeuzkan. Errusiako mendia kasu, ezagunena 300 metroko leize-zuloa izan zen arren. Hala ere, naiz promotoreak Celestino de Batiolek Amabirkinaren agerpen bat antolatu zuen, epe labur batean bizitak areagotuz, parkeak ez zuen behar besteko arrakasta izan eta itxi egin behar izan zuten arazo ekonomikoak tarteko. Tranbiak joan etorria errazten zuenez, egun pasak eta erromeriak egiteko lekua izaten jarraitu zuen herri xeherentzat, eta 1912an Campos Elíseos izena eman zioten lorategiak zabaldu ziren. Halako izenak ez du islatzen auzoak jasan behar izango zuen bilakaera. Hobeto islatzen du zalantzarik gabe 1958an Martuteneko kartzela esango zitzaion espetxea eraiki izanak. Gaur egun ezaugarri industrial nabarmeneko ingurunea da. 27 poligono ezaguna dauka bertan, enpresa txiki eta ertainez osatua bereziki. Eta baita bizigune gisa ere, etxe bizitza multzoekin eta garai hartatik iraunduten zenbait bila, baserri eta sagardotegirekin. Auzoaren gainera datoz laster, 21 mendekoa azpiegitura proiektu gogorrak, Urumeako autobidea, abiadura handiko trenaren burdinbidea
eta Donostiako 3. saiheskide besteak beste. Martin ezagutu zuen egunaz oroitu da Julia. Harekin hitz egin zuen lehendabiziko egunaz, ikustera betidanik ezagutzen ziren eta. Itzulpen literarioari buruz antolaturiko lehen ikastaroan gertatu zen enkontrua. Zuzendariak lanen bat itzulia zeukaten zenbait idazleren artean konbidatu baitzuen Martin. Matrikulatuta ez egon arren, hantxe azaldu zen harri ere. Hark parte hartzen zuen saioan sartzea lortu zuenez. Jendaurrean hitz egitea zaila gertatzen zitzaiola aitortuz hasi zen Martin, baina gonbitea onartzea beste erremediorik ez zuela izan. Zuzendaria, zeinarekin adiskide arteko harreman luzea omen zuen, zeharo zetatia zelako, eta barkamena eskatu zuen, oratoriarako zeukan dohain murritza kontuan harturik, testu idatzi baten irakurketari ekingo ziolako, aspergarria gertatuko zitzaiela jakin arren. Testua proposatutako gaiarekin zerrikusia handirik ez izateaz gain, trinko egia da bestalde entzutera emateko, baina ezin esan aspergarria denik. Sarritan, gehiegitan esango luke, gogora ekartzen duen eszena baten deskripzioarekin hasten da. Aurperigirik gabeko emakume gazte bat. Izokin kolore argiko gonazpiko hutsean, satinezkoa apika, dirdiratsua. Molde antigualeko ohetantaiaren ertzean jesarria, eta ondoan zutik gizon bat. Zeinaren arpegia ere ez duen nabari, traje ilun zurrunez jantzia. Esku bat gaztearen besagainean jarria daukala. Badaki emakumearen gaztetasuna, lepoaren leunak eta gorputz atalen gordinak adierazia, ez ezaguna zaion arrazoiren bat medio ikustezeina den arpegi argitzalean daukanez eskutatua, ederra dela. Alabaina gizonaren aurpegia ere ikusezina baldin bazaio, maskara baten atzean eskutatzen duelako da. Magriteren margo ezaguneko sagar berdea bonbin beltz batekin, baina gorpuzkeragatik eta jaskeraren seriostasunagatik zaharra deritzo. Zergatia ez jakinagatik, estampa horren ikuskizunak, azken finean hori baita dakusana, estampa bitxia, gaitzeko azaldura sortzen dio, eta halako batean, kanpai durunda gero eta gertuago entzuten du. Gorgarria gertatzen zaio, eta une horretan izerdi patzetan itxartzen omen da izuturik. Estampa behin eta berrizko eldarnioa da. Hain da berriz eta berrizkoa, non goizetan umorerik gabe edo aurpegi txarreko jaikitzen denean, espaidiote galdetzen lo ondo egin duen, baizik bartere amesgaiztoa etorri zaion, zuzenean. Juliak ezagutu zuen egun hartan, amesgaizto horren desgripapen soila egin zuen, harira etorri gabe. Hain zuzen, erakusteko, edozein muturrek balio duela historia baten matazaren aritik tiratzeko, eta ondoren, umetan, denpora pasa, jendeari jarraitzeko zeukaten ohituraz jardun zuen. Antza denez, kaletik pasatzen zen norbait aukeratzen zuten, besterik gabe, ausaz edo itxuraren ustean, misteriotsua, miserablea, makurra edo gaiztoa iruditzen zitzaielako. Gero atzetik joateko, eskutuko itzorduren batera eraman zitzakeelako, sexu enkontruren batera edo dramaren baten gertalekura menturaz.
Batzuetan arrastoa galtzen zuten, objektiboak tasi bat hartzen zuelako adibidez, edo aspergarria egiten zitzaien eta abandonatu egiten zuten liburu aspergarriak abandonatzen diren bezalaxe. Baina jarduera horrek dibertitu egiten zituen normalean. Areago bintzet, haurtzaroko arratzalde luzeetako orduak nola igaro elkarri galdezka noraezean ibiltzeak baino. Ondoren entzuteko askizaila gertatu zen diskurso luze eta korapilatzuan abiatu zen. Pertsona batzuek beren buruaz edo besteenaz idazteko eta historia kontatzeko daukaten joeraren oinarrian dauden eragin psikologikoak gaitzat hartuz. Entzuleek entzuten baino aspertuago zirudien berak paperak irakurtzen. Zuen pausarik egiten. Ahotsa monotonoa zuen, zukutua, idor nabari zitzaion ahoa, larritasun handia eragiten zion Juliari. Baina hala ere ez zuen edalontzia aukitu, gerora jakin zuenez, dardara nabarituko zioten bildur. Eta momentu batetik aurrera, abiada bizian hasi zen, amaiera iristea desiratuko bailuen. Testua oso luzea baitzen, baina edozelan bere izan zuen astirik. Pena hartu zion. Folioen irakurketa amaitu ondoren tolestatu eta jakaren patrikan gorde zituen presaka, eta entzuleriaren arreta pazientea eskertu zuen ahots lakarrez. Entzuleak, benetan, egonarri handikoak eziren arren, maiztxo mugitu baitziren aulkietan, estu lugari eginez. Lur jota egoteko itzura zeukan. Nevermore ohartu zen Julia esan zuela, harrik mailatik arrastaka eraman zuenean. Eta zirkunstantziak eskatzen zuen bezala, zorionak emateko baino bezarkatzeko gogoa izan zuen. Ikasturtea amaierako festan, poema ahaztu egin zaion aurra balitz bezala kontsolatzekoa. Aldiz, Alberdik ipuinak entzuteko herrikan laudekeen umez osotariko entzuleria beti ari balitza jardun zen. Pausa, berariazko eta egokiak egiten zituen. Zeinetan jendeari irribarre arroz begiratzen zion. Bere sedurizitzeko ahaltasunaren jabe eta perbertzoko zer edo zer sumatu zion irribarreari. Nazka eman zion gizonark. Haren ondoan, absente bezala baina froga maitu zitzaiolako lasaitua agiri zen Martinek unkitu egiten zuen bezain bat. Amorru handiagoa eman zion ordea solasaldian Martinen zenbait azalpen, tonu pedagogiko eta divertigarrian, nabardu ez ezik bere asmoa hitz horrekin azaldua zuen ere, gezurtatu zituenean. Haren manera gozo leun eta palek ez zuten disimulatzen bere burua zeukan iritzia. Ideia hobeto azaltzearren, parabola berri bat iragarri zuelarik, jendea mugitu egin zen aulkietan jesarrera erosoena hartuz, eta uliaren egada entzun zitekeen ondoren egin zen isiltasun adikorrean, juduz kargatutako Auschwitz, Dachau, Buchenwald, helbide zuten abereen garraiorako bagoiei buruz hitz egiten hasi zelarik, zeinetan lurrean usteko lekurik ezaz, hildakoekin ukondo-zukondo joaten ziren bizidunak Europa trabeskatuz.
Martinek berak esango zuen gero, bakarrik geratu zirenean, adibidearen erabilera etzela berria. Berak zekienez behintzat, asuak dikzionario de las artesen erabiltzen zuelako, baina Juliari gainerako entzulei bezala egingo luke, baliabidea ez ezaguna zitzaion eta egoki ekarria. Egia da, aipaturiko hiztegian kontatzen duela asuak, bagoi bakoitzeko gatibuek lagun bat aukeratu eta zorutik pare bat metro eta erdira sabaian izaten zen arnasbidera altzatzen zutela. Handik ikusten zuena kontazezan. Hautatuek, egunak eta baita asteak ere itxita egon ondoren, argitasun itsugarrira eta aire kiskalgarrira egokitu behar izaten zuten. Eta egina laundiz goititurik eusteko lanean ari zirenek, denbora bat uzten zieten baldintza berriei egokitzeko. Ez zuten guztiek lortzen ordea eta lortzen zuten guztiek ez zuten balio eman zitzaien lana betetzeko. Zehatzegiak baitziren batzuk eta alferrikako xehetasun niminotan galtzen ziren, edo aitzitik, gauzen ikuskizun sakabanatua eta loturagabea ematen zuten, ez buru ez bustan, edo pertsonalegia, norberaren esperientzian oinarritu egia. Eta horregatik berorientzako funtsezkoa zena sentiarazteko gaizirenak baino ez zituzten mantentzen goititurik. Alegia, zenbait segunduz bederen bizidunen munduko eta bertako partaide egiten alzituztenak. Auschwitz edo Dachau bidean zihoazen juduz betetako azuaren parabolako bagoiak aipatu zituen Martinek ere. Mahai inguruaren ondoren, tabernan garabardo bana hartzen ari zirela. Gogoan dauka, aurpegia zurrun, oraindik ere zalantza baitu, benetan ari ote zen. Bidai lagunek haize lehiatira altxatu eta goititurik luzaz ezin mantenduko dutela jakinik. Ziur asko sekula berriz ikusiko ez dituen gari zaielizo. Haize freskoa azalean eta guzki beroa zeru gardenean itsugarri. Loa kentzen dion, ikuskariaz mintzo zaien madarran darantzitat jo zuen bere burua. Zelatari frustratuta omen zen, lana egokiago betetzen omen zuen batek. Leiatilatik behitu ondoren ere, bere historiaren kontakizun derrigor zehetasunez betikoari jarraituz. Biltzen zaizkion entzule bakan eta doakabek ingurututa. Trauma eragin zigun ikuskaria kontatzea. Freud eta zauri nartzisoa, luzerako mintzagaia eman zuen. Alde egina zenez, biharamunean goizean goiz jaikin beharra aipatuta, bestela uste ohi den arren. Idazlea bizimodu aztetikoa egitera kondenatuta dagoela, esan zuen. Mundu guztia sentitu zen, inori arreta jarri behar izan gabe hitza hartzeko libre. Kontatzen dituerantzako ez beste inorentzako interesik ez duten istorioak kontatzeko joeraz mintzatu zen Martin. Askotan alkoholaren laguntzaz sentimenduen esfinterra erlasatzen zaigunean esperientzia ia beti berak narratu beharraz. Barnetegian bizitutakoak, kuartelekoak, nola ez gerrakoak, erditxegelakoak, epidurala azaldu aurretikoak batez ere. Aipatu zuen jendea desinibitze puntu batera heltzen ahal dela. Noiz ere lotxatienak atorra kendu edo blusa zabal dezaken eta bat ondo ezaba ezin baten arrostak gurutzatako ez balitu inondik inora azalduko
ez lituzken gorputzeko alderdiak erakusten dituen. Julia bera ausartu zen kontatzen amak urtero errenteriarek Ilezora eramaten zituen ekspotoz. Makuluz eta batez ere muletaz betetako Kristo Santuaren basilikara oinez. Eta bidearen ertzean, lurrean, jesarrita, eskale lerro luzea egoten zelaieneka keinu isekagarriak eginez, soinatal, makerrak, perlesiak, jotakoak, ultzeratuak, epaitondo iguingarriak erakusten. Amak debozioa zion antza Kristo Santuari, baina berak gorrotoa estura hartatik pasarazten zuelako. Gisa horretako bilkuretan momentu batetik atzera solasak aniztu egiten dira, eta uretan ondoratzeko zorian, eskua luzatzen duenaren gisan, eskatzen dizu arreta baten batek. Eta ematera bortxatua sentitzen zara, naiz nahiago zenukeen besteri entzun, edo zuk zeuk zerbait esan. Ez zaio sekula falta izaten Juliari beste inork entzunai ez duen alamena, emailaren bat alboan, soarekin entzuteko eskakizun larria luzatzen diona. Eta berak entzunona egiten dio normalean, baitzaile gogaikarri horri. Pena sentitzen duelako, ez baina ausardia faltaz. Hori etorri zitzaion burura Martinentzat bakarrik ari zela konturatu zenean, eta barkamena eskatu zionean, beroa ematen ari naiz, hark kortesiaz, lasaitu egiten zuen. Bere oroitzapena oso interesgarria zela esan zion, eta literaturgile batzuen jarrera, berea barne, ongi baino hobeto adierazteko balio zuela. Behar bada, asmatutako edo handik eta hemetik jasotako istorioekin. Zertxo bait gatzozpinduta, konbentzionaltasunak hala eskatzen duelako, baina beti ere norberaren barnekoena, erraietatik ateratakoa, hots, gure oinatzearen materia landu, egosi ohi dutelako eskaini alizatearen aldizka hurbiltzen zaizun jende uzkur horri. Zaborra usaitzen duen zakurrak bezala usnatu ondoren, bere bideari, axola gabe berekiten dionari. Idazle txar oro da patetikoa, baina areago ni neu naizen espezie horretakoa baldin bada, esan zuen. Eta alaz guztiz ere nahiago zuela paper hori persiar arrunt bat entretinatzeko ahaleginean diharduen edozein xerezaderena baino. Geroztik askotan entzun dio esan hori. Aurreneko aldi hartan nahi izango zukeen esan bere istorioak irakurtzea asko gustatzen zitzaiola, baina etzen ausartu. Neurri batean koipea ematen ari zela pentsa zezakeelako, baina batez ere etzekielako ongi zer erantzun zergatik gustatzen zitzaion galdetzen bazion, eta obraz hitz egiten jarrita maila ez ematearen beldur zelako. Luze jardun zuten biek bakarrik, elkarri ezagutza egiten ari den bikotearen inguruan intimitatea errespetatzeko jendeak marrasten duen zirkulu faltsuaren babesean. Gainerakoak posik ziruditen alberdiz gaizki ezaka, berarekin alde eginez zuten guztiek gorrotatzen zutela ematen zuen. Haren apaltasun faltsua aipatzen zuten, estijarioko amultsutasun ura, literatura bigun eta erraza, eskakizun gutxiko irakurleak seduzitzen zituena. Martin etzen sartu larrutu behar hartan. Halako batean, ze gustatzen zaizu zuri, galdetu zion, eta idazleei buruzko novelak eta zinemari buruzko filmak maite zituela erantzun zion. Ideia garatzen ere saiatu zen, Ricarduren esaldi sonatua etorri zitzaion burura, eta ezin izan zuen botatzeko gogoa aspiratu, Ricarduz zekien gauza bakarra zen arren.
Le récit n'est plus l'écriture d'une aventure, mais l'aventure d'une écriture. Eta frantsesez esateko ahulezia izan zuen gainera, edo ausarria nola begiratzen den. Eta agerikoa izan zen aipamen horrek bere Flaubert miretziaren hizkuntzan non edo non ukitu zuela idazlea. Baina barnean, ze egia den baieztatu zuen. Eta Unamunoren beste esaldi bat gogoratu ezinaz damutu zen. Juliak orain badaki ordea zein den. Lo verdaderamente novelesco es cómo se hace una novela. Ikasi du zenbateraino gertatzen zaion frustragarria Martini. Ideiaren bat zehazteko ongi etorriko litzaiokeen aipamena. Beti mi puntan daukana ekarri ezin hori. Edozelan ere, memoria ergelen inteligentzia dela esanez, baina egin zituen pare bat aipamen, nolapait memoria txarra idealizatuz, edo memoria onaren distira lausotuz, eta orduan izan zuen Juliak orain horren atsegin duen Becketen Proust saiakeraren berri, edizio elebidun bat dauka beti eskura. Oroimenik ez duenak, baizik ez lezake oroit. Txundituta utzi zuen esaldi horrek. Gerora ezinbestekoa iruditu zitzaion zer ari zen idazten galdetzea. Jakin gabe, gaia noraino zitzaion gogaikagarri. Harrik bazekien aldamenetik adi zegoela, nabarmentzea inporta gabe. Neska, hori ez da galdetzen, esan baitzion. Ongi gogoan dauka, novela bat esan zuela. Eta besterik ezer esateko asmorik etzekala, pentsarazi zion isilune luze baten ondoren. Galdera egin izana damutu zen Julia orduan. Dena dela, novela bat berretsi zuela. Bere lehena izango zen. Konturatzerako parada izan zuen zenbateraino zegoen frustratua. Etzelako oraindik benetako novela bat idazteko gai izan. Ipuinlaria besterik etzelako. Ipuin eta nubel idazle bezala definitu zuen Lourdes Arregi irakasleak, eta horrela ageri da beraren etxigarri, Euskal Idazleak plazara liburuan. Novela bat, non ez den deus gertatuko. Artean Juliak etzekien Flauberten baieztapen horren egiazko zentzua, eta idaztekotan zen nobelaren argumentua zezitzeegitearren botatako butat modura hartu zuen. Ez daukazu zertan kontaturik, erantzun zion ostera indiskrezioz damututa, baina hark lasaitu nahian zer edo zer kontatzen jardun zuen bere novela hipotetikoaz. Juliak kasu handirik egin espazion ere urduri zegoelako, eta ez daki orain harrik hain pozik eta karrandiz ziurtatu duen bezala egia den beren bizitzek aireportuko terminalean tupust egiten duten bikotearen historia aipatu ote zuen. Baietz, dio harrik. Aireportuan gertatzen den ezusteko topadizo batetik abiatzen zen novela burutzeko asmoa azaldu zuela. Alabeharrak sortutako elkartzea azalekoa izan arren, erabakigarria gertatuko omen zitzaion bikoteari. Juliak ez du uste. Gomutan duena da, berriro, zauria erakusteko edozein aitzakia da ona,
esan zuela, jaka irekiz, besoa gurutze teatralki jartzeko, eta barregien ondoren, txantxetan ari zela erakutsi nahian pentsatu zuen, egiteko zegoen janari edariena egin zuela, alberdirenak eta berarekin joan zirenenak barne. Eta jakin nahi izan zuela zein ote zen hain sarkastikoa eta hain erakargarria gertatzen zitzaion gizonaren sekretua. Harri Gabilondok gozamen batean egin du gertalekoaren deskribapena, kontakizunaren harrigarriaz sinetxia. Ezer kontatzen duen aldiro dirudi uste horretakoa, alegia, harrigarria eta miresgarria deritzola esaten duenari. Ez didazue sinetxiko gertatu zaidana, esango du adibidez, eta horren zuareginiko iragarriaren ondotik etorri ohi dena nahi gabetzeko modukoa egin ohi zaio Juliari, eta sobera luzea gehienetan. Luzegiak zaizkio begi gris haietatik begiratua kendu ezinik, kontakizuna administratzeko egiten dituen pausak eta espantuzkoak kontatzaileak bere buruari eragiten dizkion harritu edo miretziaren adierazpenok entzuleari sortzen dion zirrara eskasaren aldean bereziki. Juliak badaki kontakizunaren lehen bertsioa amaitu ostean berriro adierazgarrienetako dauzkan pasarteetara itzuliko dela. Baliotan paratzeko asmoz eta begiak ongi zabalduz. Zer iruditzen? Galdetuko duela. ¿Qué te parece? Atertu gabe tartekatzen duen gaztelanian, hitzean eta hortzean darabilen lelo betegarri bat besterik ez den arren, zer iruditzen hori eta bera bazter utziz Martinentzat esaten duela iruditzen zaio. Zer iruditzen? Harriren desiorik handiena da, bera pertsonaia gisa azalduko litzateken istorio bat inspiratzea Martini. Doakabea ez da haren arreta luzaz mantentzeko gauza ordea, halako batean soak libururen baten horrietara alde egiten baitio ez badu disimbolik gabe telebista pizten. Eta halakoetan Juliak entzun arreta areagotu egiten du. Errimin ez dadin, alegina guztiz alferrikakoa izaten bada ere, Martinek entzutea baita inporta zaiona harriri eta deitasuna austeraino haserretzen da beti, ez didazue kausorik egiten plurala erabiliz. Edozein gizaz, portaera horrek barrua estitzen dio. Oraingoan maite bindua dagoela esan die, un fletxazo, imintzioak areagutuz, eskua paparrean begiak itxita, ez duzu ezin etxiko. Gamelu hileko beroki berria kentzeko lanik ere ez du hartu. Ikaragarri garestia berokia. Juliak zimurtu egingo zaiola, pena dela. Ezin aitortua gainera, lotsagarria delako Londonen zenbat ordaindu zuen. Badaki, azkenerako galdetu gabe esango duela, ederra eta leuna bai, baina oso senyora egiten duena, eta lehenbailen nahi luke, oial onari bakarrik ongi ematen dion erabileraren itxura hori hartzea. Alaba, kontentzionzotik urruntzearren, Zurreiko barnetegi batean lagatzetik zetorrela aireportuan begiztatu zuenetik interesatu zitzaion gizonura. Ez dakiela zergatik dio, itxuraren aldetik Euskal Herritar petoa zenez, bizardun, kuadroko alkandora eta panazko galtzak, bere adinekoa ornon bait, 45 inguruan, intelektual tankerakoa, unibertsitateko irakaslea ziurrenik, humanitate eta gizarte zientzien alorrekoa. Hori adierazten zuten halaber, motxilaz gainera liburuz kargatuta zeramatzan plastikuzko 2 poltsa handiek. Beste askoren antzeko gizona, zerbait berezia zuena nolanahi ere, han bazegoen zer edo zer, berak atzemana, argi pindarzua begian, berotasun bat. Aurrez aurre zeukan jesarria. Gizonak izenburua ezin ikusi izan zion liburu bat irakurtzen zuen.
Aurpegia hobetzen ez diotenez, ez zituelako betaurrekoak jantzi, baina noizbehinka burua altxatu eta begiratu egiten zion, ez irudian bezala lehenik, zuzen, lotsarik gabe gero. Bere alboko jesarleku biak hartuta zeuden zoritzarrez. Ziur baitago bestela ondoan jesarriko zitzaiola. Ziur dagoela berretzi du, gizonaren alboan bai, bazegoen aulki bat libre, eta damu da orain ez zelako jesartzen ausartu. Damu da, ala berean, bidaian zimurtzeko beldurrez hain ondo ematen dion zeta beltzeko blusa eta galtza konjuntua ez jantzia praka bakeroen ordez. Kontakizuna luzatzeko ohitu da horrek bere honetik ateratzen du Julia azkenerako. Ia beti detakoak diren zehetasunak emateko tema horrek. Bere joera arras bestelakoa delako ziberdenik. Martinek zuzenegia izatea aurpegiratu ohi dio, baina presatia esan nahi duela uste du. Eta ez zaio arrazoirik falta, pertsona bat edo bi baino gehiagoren aurrean zerbait kontatzeari ekiten dionean ikara etortzen baitzaio aspertu egingo dituela pentsatuta. Eta horren ondorioz presakazten da, zehetasunak saiesten, piper eta gazi guztia galtzen alegia, baina denak dauka muga bat, eta mugan nahiago kasik beraren bezalakoa izan. Laburtzeko eskatu dio beraz, mamira jotzeko behingoz, lana zain daukala aipatu gabe. Irrikan dagoela bere badoitzu asperda estaltzearren eta behingagoatik. Naiz betik ezu izan astuna eta gogaikarria delako. Martinek aurpegia atera dio berari kontra egitearen plazer gutzagatik. Jainkoak zehetasunak maite ditu, dio beste norbaiten hitzak erabiliz, eta berak deabruari zaizkiola gustako esatekotan egon den arren. Errealitatea zehetasunak baino ez dira, marai, zehetasunak txikien santutasuna, Blake. Nabokoben hain ezagun hura antzi egin zaiona, lotu egin du mihia, bakeagatik eta gehiago berandutu gabe. Harrik lehen lehen berrekin jesaion kontakizunari, beraz duen zena nahikoa ezeta. Martinek hitzok bidea eman diote hitz bakoitzan patxadaz gozatuz, jarraitzeko begi grisak zabal bateri eta besteari begiratuz. Egiten duen galeraren zorrotzak bere burua. Zergatik ote dira progreak eta kultura alorreko gizonazkoa oroar exekutiboak baino osberago? Zilegizkoa omen da galdera. Batzuk jertze lodiz, tabardoz eta bota handiz jantziak ibiltzen direlako. Eta besteei berriz badirudielako aski zaiela alkondara, jaka, gorbata, hauntz larru fineko oinetakoekin. Gakoa gorbatan dago, elementu bereizgarria nagusia denez. Hori guztia gizonar kuadratako alkondara artilezko jertzea eta panazko galtzak berdeak ez ezik, soinean Montgomery urdina zeramala esateko. Eta azkenean Martinek arestian zehekerien santutasunaren inguruan esandakoaz damututa. Zehetasunak bat direla eta bestea digresioia bota baitio harari jotzeko aginduz. Oso urduri jarri zela esanez jarraitu du konsideratzen hasi zelarik, berari egokitzen ote zitzaion zegoen lekutik gizonak ezkerrean libre zeukan ahulkira aldatzea. Eta erabakitzeko zegoela esan duen bezala urduri, bere alboan zeukan exekutiboak izan zela, franelazko trajemea batez jantzitakoa, altzatu zena eta orduan itxarotea deliberatu zuela. Ziur zegoelako gizona izango zela hurbileko zitzaiona libre geratu zen ahulkian jazartzera.
Gertatu zen, gizona zutitu bezain laster, ontziratzeko deia egin zutela. Hurbiltzeko astirik eman gabe mundu guztiak korrikaekin ziola atzerantz, eta berak ere altzatu egin behar izan zuela. Zer iruditzen? Telefonoa jo duenean hartzera oldartu da Martin, egongela eta laneko aretoa banatzen dituen liburua apaletegiaren bestaldera. The Penthouse Girl, dio animatuta. Bi emakumeek isilik diraute inglesez mantentzen duen solasari erne. Martinek haize egiten du, naiz arrunta oskera treketez, ez duelako fonetikaren arauak errespetatzeko aleginik mendrena egiten. Ahoskatze maila duinua lortzea ezinezkoa denez, alferrikakoa iruditzen omen zaio. Eta baita estilo falta ere imitazio barregarri bat egitea. Trebea da oso bere ezintasunak sublimatzen. I was waiting for your call. Haize ondorio estatu dute, atikoa eskaini dion emakumearekin ari dela, kokagunea azaldu baitio bele epokeko kale jauregi bat ibai ondoan trenbidetik gertuago dagoela. Saiestuz, larotegi handi batekin arbola ederrez hornitua, haien artean magnolia grandiflora izugarri bat goraipatuko luke. Isolotua beraz, zertzobait deprimitua egonagatik, hirigunearekin ongi lotuta dagoen auzoa. Ederki komunikatuak daudela lurrez, itsasoz eta irez ia esan du, bere txantzari barre eginez. Juliari amorrua eman dio, solaskidearekin erakusten duen atsegintasun demazak eta harrik norekin ari den galdetu dionean, erantzuna da ez daukala idearik, ez baitu eskutatu nahi haserre dagoela, ez duelako jakin goizean bertan esan dion arte, etxea alokatzeko asmotan zegoela. Berea da etxea eta eskubidea dauka nahi duena egiteko. Baina zalantzaren erregea baita. Min ematen dio edozer uskeriagatik dudamudaka ibiltzen delarik. Hainzedeko eta independiente izateak nolabaiteko garrantzia duten gaietarako. Gainera, susmoa du. Etxe bizitza alokairutik kobratu gabe edo erdidoain ikusteko asmoa daukala aitortzen ausartzen ez den arren. Ez diezaion aurpegira bota, hor zehar eskuzabalarena egiten dabilela, lagun batzuek adarra jotzeko jarri dioten martuteneko markezaren tituluari ohore eginez. Gero, kesaka jarduteko profilatu egiten zaizkiola eta jendea eskertzarrekoa dela. Ez dira bere eskuzabaltasunaz profitatzen. Arrokeria ergelaz baino. Garraio biderik onena, erosoena, trena dela. Azkarra eta tenoreko heltzen dena. Eta nahi duenean etor litekela. Beti dagoelako etxean preso. Etxea alokatu behar dion emakumearekin Martinek darabilen solasari entzungore egin eta harriren alabaz interesatzea erabaki du. Zer modoz, Arritxu? Azkeneko kurtsoan eliteko ikastetxe batean sartu zuen, erbesteratu, dio berak. Giro erradikaletatik aldentzeko. Erabaki zaila, neurri handian Martinek inspiratua. Martxelo senarraren iritziaren eta neskaren gogoaren kontra. Baina, azken hilabeteetan, burua beste ezertarako eduki ez badu ere, gaur ez zaio gaia interesatu.
liburutegi alderantz begiratu du, Martinek entzuna alote duen neurtu zantza, ahotsa apalduz halako estali kutzu batekin hitz egiteko. Juliak ongi dakien arren orain sekretuan esaten diona, xehetasun gehiagorekin errepikatuko duela beste entzutera izango duenean, eta hala diotzo, aireportuan sentitu zuen frenesiaren neurria ardezan, momentu hartan ontziratzeko deia egin zutelarik, Martzeloren ganako gorroto itzela sentitu zuela. Loiun itxaroten izango zuelako babalore aurpegie arekin eta berarekin etxeratu behar zuelako. Londoni buruzko inozokeria kontatzera, ospitaleko lanaren inguruko kontu txarrak entzutera, afaria prestatzera. Bila joatea eragotziko lioken zer edo zer gertatzea desio izan zion. Istripuren bat, edo zer gauza, badezpadan. Gizonez ezagun ura Bilbon inoren zain ez bazegoen, berak eraman zezakela proposatzera hurbilduko litzaiokeen kasuan, arekin alde egin alizateko. Eskegi ondoren, hitz egiten aritu den maizterraren ezaugarriak eman dizkie Martinek. Neska Amerikar gaztea, biziki interesgarria eta uste duenez soziologoa. Ez omen du kaltetuko beren intimotasuna, atikoak eskailera kiribil independientia duenez. Gero, harri lasaitzeko, alokatzera behartuta egoteko diruz gaizki ote dabilen galdetu baitio. Ezetz esan dio, penthouse neska bat edukitzeko apeta izan duela besterik gabe. Eta sasi txantxa bota ondoren, ulertu ez ote duten beldur, argitu egin die penthousek luxusko atikoa esan nahi duela ingelesez. Juliak dakienez, luxuzkoa izateaz gain, etxe multzo garaietan behar dute atikoek, penthouse izena merez izateko. Esaten ahal dio egokiago datorkiola Sambre de Bon izena bere etxekoari, eta jakin nahi lukeela bietako zein dagokion maizter horri, baina isilik dirau, besteak beste jarrik, benetako arranguraz nonbait lelokeriak alde batera utzi eta diru egoera segia esateko eskatu baitio. Ez duela arazorik berretsi du. Besterik gabe, erabiltzen ez duten etxeko parte horri errentagarritasunik ez ateratzeak kontzientzia txarra ematen dio, horregatik alokatu duela. Hori izan ondoren eta gaia saihesteko asmo nabarmenarekin, telefonoz ari zen bitartean ezin entzun izan duena kontatzeko eskatu dio Harryri, eta honek irrikatan egonik ere muzin egin du gure gauzak edo emakumeon gauzak adierazteko gizan. Nabarmena da Harryren posa kontakizuna jarraitu ahal izango duelako, baina muzin egin du gure gauzak edo emakumeon gauzak adierazteko gizan, keinu barregarria benetan, besteak beste Martinekin konfiantza handiagoa duelako, nerabeak zirenetik datorkie harremana, liseo frantsesean elkarrekin ikasi baitzuten. Julia berriz parbenuea da. Harryk gogorarazi ohi dion bezala bien arteko konplizitate lerdutxoaz kesatu izan denetan. Ez dute sekretu handirik bien artean. Alderdi askotan ezinago antzekoak dira. Arimakide Harryk esango lukeen moduan. Elkarre isilikoak kontatzeko ohitura kritikagarria dute. Eta ziur da jakinaren gainean dagoela Martinekin duen harremanaren alderdi intimoenez. Entzutea zinez gogorra egiten den arren, ez datozkio esanari milekeria horiek senarreren gana sentitu zuen gorroto eta mespretsua kontatzeko. Eta lase, benetan ari dela disimulatzeko erabili ohi duen imintziozko doinuan Martinen atxartasun ezaz kesatu ondoren bera. Emakume zintzo eta senarrari fidela. Aitortzen ari zaio ez ezagun batengatik, edo zein sorekeria egiteko prest legokeela eta bera playboy neskez hitz egiten eta etxe bizitzak telefonoz alokatzen hasi zaio. Kontakizunari ekin dio jarraian utzitako puntutik, hotz, ontziratzeko aretoan, aldamenean, eskuinean zehazki,
leku bat libre geratzen den mementoan. Gizona altxatu egin baita motxilarekin eta liburuz betetako plastikozko poltseekin. Bi pauso eman ditu bere ganantz kolkoan behor izutu bat iduri bihotza galopan hasi zaiolarik, baina iztan horretan ontziratzea iragarri dute eta ez du beste erremediorik altxatzea baino. Aulkian pozik geratuko litzakeena hegazkinari airealtzenen utxita. Jesarrita geratzen ausartu izan balitz gizonaren begiradi eusten, ura ere geratu egingo omen zen. Ez du zalantzarik. Damu da orain apustu hori ez egina, gizonezkoak beldurti hutsak direla jakinik. Eta ontziratzeko, aretoan bakarrik geratu behar izan balu hegazkina gizonarekin nola aireatzen zen ikusten, ez omen zitzaion asola izango. Ahalegin du izanaren kontsalemendua edukiko luke. Orain amets egiten du adorea izan zuela eta gizona alboan jesartzen zaiola. Izilik irauten dutela megafonoek Bilborako bidaiariei azken deia eginez, beren izenak errepikatzen dituztelarik eta hegazkina beroriek gabe zeruratzen dela ikusten. Imaginatzen ez zena, Martini zuzenduz, ez alzaitu inspiratzen horrek, esango balio bezala, nahi gabearen aierua. Ez zuen izan orain soberan lukeen adorea. Zentsuna inpusatu zitzaion tamalez, lerroan jarri zen, aspaldian egin gabe bezala otoitz eginez bi onlekuak elkarren ondoan egoki zitezen. Ez du halako suerterik izan ordea. Bera jesarri da lehenik. Gizona sarreran geratu baitzen edo geldiarezi baitzuten. Ez daki ziur zergatik. Bere motxila poltzekin zerikusia zuen zer edo zerengatik ziur asko. Eta korridorean aurrera ikusi duenean, trabezka poltsa bat aurrean bestea atzean dakartzala kabitzen ez direlako. Begiradek topo egin dute, irribarrea luzatu dio gizonak, atsegintasunez. Kokotza arrotuz dio salgiza eta berak bere irribarre egin dio natural azaldu nahian. Baina ausarkeriaz apurtxo bat lotxatuta. Eta kasik bere parera iritsitakoan, bizpairu lerro lehenago, poltsetako bat aldakaren kontra aurrean dakarrena espero zitekenez, lehertu eta 10 edo 12 liburu edo gehiago erori zaizkio zolara. Kokoriko makurtuta jasotzen alegintzen da gizona, izterren eta kolkoaren artean pilatzen ditu bildu einean, baina jauzi egin zaizkio berriro. Joder, esan du, hemengoa dela egiaztatzen diona. Joder, azentua lehen silaban markatuz, ez dirudi beraz izugarri gaitzitua, fina behar du izan. Ez estutua edo urduritua ibilbidean traba eginagatik. Atzean lerroan zain daudenek bai, laguntzeko keinurik eginez, eta beren egonarriaren motza nabarmenki erakusten dutela. Bitan pentsatu gabe altxatu da harri ganorako, kutsatik jarrozeko bi zorro atera, baten edukia bestera ustu eta eskaini egin dio. Gizonak irribarrea berriro, ezkeronekoa orain, eta lagundu egin dio lurrean barreiatu liburuak jasotzen. Eta bera gertaturen baten zain zerbait jaso dadila desiratzen, bihotza eta upaka, zoramen batean gizonak azkeneko liburuaren bila, besoa luzatu eta bien eskuek ukitu dutenean. Hondartza bat ageri du azalean liburuak, hondartza bat etxaulki huts birekin eta itsasfarola bat ondoan. Gizonak liburua ireki eta irakurri egin du. This book was written in good faith, oso poliki, osoroko patxadan, hegazkinean biek bakarrik baleude bezala eta ez dauden antzera, eta eskaini egin dio ingelesez ark. It's a present for you, ere esaten diola, baina berak, inoso alaena ez du hartu,
azaleko irudiari zo geratu da pentsatzeko gauza ez dela, edo hobeto esan da, ezertarako gauza ez dela hondartzak iparraldeko hondartza bat zirudiela pentsatzeko baizik. Belar motots haiekin, hondarretan itxal luzea proiektatzen zuten bi etxaulki utxekin, lur mia ondoan, gerrian zingo lagorri bat zeukan farola zuriarekin. Omen bakarri, odei gainetik egaldatzen zelari konturatu zela bakan egiten zuela barre. Ez zeukan iristeko gogorik gizonaren usaina ostera sumatzeko irrikan zegoen gogora ekarri lezake begian itxututa. Pipa tabakotik baduena eta mendabelar ukitu bat behar bada. Eta artillarena eta berea haren azalarena, oraingoan erabatekoa, izan zela lurreratutakoan garraio ualean haren ondoan kokatzeko asmoa. Besterik ezean horretarako behientzat haren osaina aditzeko berriro. Eta aukera emateko inor zain ote zeukan galde zeiezaion taxi bat hartzeko proposamena egin nahi baldin bazion elkarrekin Bilbora joateko edo munduko beste edozein lekutara. Aukera horrekin fantasian aritu zen. Eta horretan ari zela sekulako erra sentitu zuen Martxeloren gana antxe edukiko zuelako. Zerbait gerta zekiola desiratu omen zuen, bila joatea eragotziko zioken zer nahi. Berdin zitzaion istripuren bat, gizonez ezagunaren ondoan egoteko ausazko urrenekoari aukera eman ziezaiokena izanez gero. Inoiz ez zait antzekori gertatu, ez da zurekin ere, Kokotxaz Martin seinalatuta. Hain erakartasun bortitza sentitzea, hain fisikoa. Ez aldiazu sinesten, Kokotxa berriro goitituz. Zin egiten dut nire senar baboa gorrotatu nuela nire alaba Petrala. Maitasun guztien askatu nintzen. Atxikimendu guztietatik nintzen libre. Gizonaren atzetik joateko keinu bat egingo zidan orduko. Oraingoan ez du esana, ze iruditzen ohikoarekin burutu. Altxatu eginda, alde egiteko asmoa balu bezala. Zutik dirau haitik gelaren erdian, lorategira ematen duen lehiadurari bizkarrez. Eta Juliak ezin dio aurpegia ikusi Martinen gana, liburu tegiaren angelura itzulia duelako. Besoak utzirik, gorputzetik zertxo baita aldenduta, eskuak zabal iraundu une bat. Juliari, mirarien Ama Virginia gomutara ekarri dion jarreran. Eta hausten ausartu ez den eta Martinek errespetatu duen isilunearen ondoren berriro. Keinu bat eginez gero, haren atzetik joango nintzen. Luzea da osteko isilunea, merkantzia tren batean trikitraka hotzak aituan ematen duenaren antzekoa. Eta hitza berriz hartutakoan ezin dut beste zertaz pentsatu dio. Etxipena indartzeko hain berea duen aieruaz, uretatik aterako balitz bezala burua astintzekoa, erakusten dioten sinetzeza aurpegiratzen diela. Ez da egia, sinesten dizugu, dio Juliak jarraitzeko akulatuz, eta bulta batez erregutan eduki ondoren, abiatu eginda atzera zuhar narratiboaren izpiri galdu gabe, esanez, aeroportuko sarrera kontrolean ez zutela hurbiltzerik izan. Emakume urtetxu talde batek gizona erdian hartu eta turistek ohi dituzten galderez josi zutelako. Parean jartzeko konpondu omen zen, bi lerro zeudelako, baina zoritxarrez kontrolean geldiarazi egin zuten eta remediorik gabe pasatu behar izan zuen garraio ualean ikusteko esperantzaz.
baina alferrik itxaron zion bere puskak abandonatuak ziruditen maleten artean. Zenbait itzuli eman ondoren ere, senarraren babalore aurpegia ikusi zuen arte, atzamarra zut, airean zirkuluak egiten, pasatzen uzten ari zela jakinarazteko saioan. Atartean sumatu zuen ostera. Izugarri erakargarria ez, are gehiago, aski itxusia zen emakume ile orail oxigenatu bat zeukan esperoan. Ez da oroitzen nola zijoan jantzita. Eta oxigenatua izateko, azala agitzez nekara zuena, albinoa ia. Adeitasun erakutsi urrikoa izan zen diosala, eta emakumearen ia lehen hitza, nora zijoan hainbeste libururekin galdetzeko izan zen. Martzelok eta berak ere, ez zioten elkarri bere biziko estitasunik eman. Esker handian duela dio bidenabar, bere burua desenkusatzeko aleginean bezala, ona da esaterakoan, baina odola irakiten jarri ziola, erretolikan hasi baitzen arretarik ezaren kontuarekin. 3 aldiz utzi zuelako maleta sudurpetik pasatzen eta lehenbailen alde egin nahi zuelako. Zurra baita, aparkalekua ez ordaintzearren, autoa gaizki utzia zuelako. Bidaide izan zuen gizonak ostera, pena eman zion. Emaztea zirudien emakumea, hain satarra, hain takarra, hain garrastua zeukalako. Kanporan zabiatzen ikusi zituen, eta gauza bera egin zuten Martzelok eta biek. Metro batzuk atzetik, diosal egiten eta bezarkadak ematen ari zen jendetzaren artean. Ingeleseko ikastaroetatik itzultzen ziren neskamutiko asko, eta harrera egitera etorriak zitzaizkien familia osoak. Noiz ere, gizonak eta bikotekideak buelta eman zuten bapatean. Aurrez aurre egin zuten topo, eta agurtzea irten zitzaion Harryri. Adierazi nahi zioke berriro ikustea desio zuela. Bizitzak beti duela ondatu gabeko aukeraren bat eskaintzeko, hainbat gauza. Begirada batekin esateko sobera. Aitortu du Juliari harrigarria egin zaion irribarre zabalean, baina hark eso hartuarena egin omen zuen. Beldurtuta nonbait, kasu eginda, ile hori oxigenatuak ematen altzion tratuaz. Berak bederen, Andreak jakingozeko begirada beldurgarriarekin hiltzatzen zuela sentitu zuen. Ea nor zen bere gizonari agur esateko pentsatzen zuen noski, eta ez zuen beste aleginik egin. Burua ez biratzeko deliberoa hartu zuen, ziur zegoelako, zertatik ezagutzen zuen galdezka hariko zitzaiola gizon koitaduari. Baina azkenean ezin izan zuen irrika gorde eta haren begiratuarekin egin zuen topo. Gizonarenarekin, aurpegia itzuli baitzuen hark ere. Ez dakiela adierazi ziona zehazten dio esku bat altxatu eta airean hatz puntak bilduz. Lotzaren, atsekabearen, eroritasunaren aragitzea izan omen zen. Ura etzen hidroun ikusi zuen gizona lai, lasai eta atsegina, eta pena sentitu zuen argatik, senarragatik sentitzen zuen amorruaren neurrikoa, bizkarretik helduz, xalosa amur jartzen zenean, oizuen bezala txantzetan hasi baizitzaion, ara lagunak egin dituzu Londonen, eta antzeko bokeriak. Mozteko, autoaren bila joatea komeniko litzaiokela, berak maletarekin eta poltzekin itxarongo ziola esan zion arte.
zain omen zegoen, beraz, bikotea berriz azaldu zenean. Emakumea lehen, gizona bizpahiru pauso urren, orgatila, kargatua, bultzaka zekarrela. Gizona gelditu egiten da aurreneko taxiaren parean, emakumeari aparkalekurantz jarraitzen utziz. Konturatzen da ordea bakarrik doala eta gelditu egiten da. Itzuli eta zertan zaude diotso, edo zehatzago oihu egiten dio taxi baten ate irekiaren ondoan dagoen gizonari, bere puskak kargatuta ordurako. Aspertu egin nauzu, erantzun dio, ez ozenki, lasai, eta emakumeak hitz lasgarriak oihukatzen dizkion bitartean, taxian sartu da, eta atea ixteko besoa luzatzerakoan, bien begiradak, harena eta neurea, gurutzatzen dira ordea ostera. Denbora eman izango ziola dio, sartu eta bere aldamenean jesartzeko, baina ez zuen egin jakina. Zaflada bat izterrean damuaren seinale. Orain egin egingo zukeen. Zurekin noa esango ziokeen zalantza izpirik gabe. Orduan ezin izan zuena. Burutik pasatu ere ez zitzaion egin apika. Ez zegoelako Engoitik Londonen, loiun zegoen, eta Martxelo auto garbitu berrian azaldua zen. Bere ohorez txukundu zuela esan zion, eta abioari eman bezain laster, gizon bizarduna Londonen ezagutu zuen, ala lehenagotik ziren ezagunak galdetu zion. Izaera posesiboa eskutatzen etzion adarreko doinuan, amorru batean jartzen zuela esan behar izateraino. Eta hori Londonen faltetxi egin zuela ikaragarri. Hainbesteraino non itzulitakoan aitortzeko asmoa izan zuen, samurragoa eta oroz gain irekiagoa izaten saiatuko zela. Mahai basuaren aurrean makurtuta tabako paketearekin jolastu du. Zigarroa atera eta hatz biren artean hartu. Erretzailea ez den arren pizteko asmoa balu bezala. Sudur azpian jarri eta usaindu. Ez du inoiz atzenduko begiradaz, ahotsaz eta usainaz maitemindua den gizon hori. Ziur omen da haren patua errotik aldatu duela. Horregatik sentitzen da gertakizun horren ondorioz hain lotuta, harenganako arduraz betea. Eta badakiela ukaezineko lekua hartu duela haren bizitzan. Horrela dio, Martini eta Juliari txandaka begiratuz, txundigarria gertatzen den zorionaren eta etsipenaren bitarteko irribarrea ageri zaiola Espainetan. Azkenik, eguzkiak tartea egin du odeietan eta dirdiraka azaldu da. Honen bestez, bizitu egin da lorategi zarpaildua, lehenengo edertasun joriaren astarna berreskuratuz euri gozoaren ostean. Naiz esparrua inbaditzen duten kala setatiak beste lore askorik ez duen. Urdin kolore biziko hortensia lahar pare bat ageri dira sasoian, baina inausi gabe, eta orain, ongarri faltan, arrosa nabarrekoak. Martinek, sarreratik ibaira daraman bidezkaren luzeran erein zituen bioletak eta pentsamenduak ez dira loratzen gorroto dituen txoriengatik, berak dioenez. Txoria erruz dago, larreaz jabetu den katubikote kaletarrari jaramonik egin gabe belar artean mokoka dabiltzan txolarreak eta lau zozo bai gutxieneko, usoak bezain handiak.
Leio zabalek ez daukati gortinarik. Aspaldik endo zituen Juliak oso zikinak zeudelako garbitzeko asmoz, bai garbitu ere, ez ordea lizatu, denborarik ezin hartuta. Klaritatea turrustaka sartzen da, hortaz, zala alaiztuz, bere argia izenagatik eskandinaviar estiloko altzairu, funtzionales baitago, ornitua, gainerako geletan ez bezala, Martinen aitonaren garaikoek baraiturate horietan, eta astunak, ilunak, gogoikarriak iruditzen zaizkio, Juliari balio handiakoak izenagatik. Antza, liburugelakoak batik bat, benetako liburugelakoak, biblioteka noblea esaten dioten salakoak alegia. Biblioteka noble hori areto zabala da. Ganbera itxu bat dauka, alkoba, larruzko sofa batekin, hartan sarratzen da Martin idazteko arazoak argudiatuta. Batez beste atseginak zaio ezea Juliari, erosoa delako. Zainduago nahi luken lorategiak lana egitekok aukera ematen duelakok. Petrov piano bustan luzea daukalako. Hainbesterainokoa non pentsatu ere egin baitu. Martini atxikitzen duen gauza bakarra, dela eraganeko maitasunaren aztarnaz lekora. Eta beren harremanak etorkizunik, ez duelakok ari dela etxearikiko, loturak eteten. Horregatik utzi dio loretegiaz, ardura atxeari. Garai batean hain gogoko zuen egikinzuna, ezinagok ederra eduki batzuen, lanaren barealdiak ureztatzekok eta belak txarrak, kentzeko profitatzen zituenean. Harrik ikustarazi zion, duela zenbait, bera konturatu gabe zegoena, pena ematen zuela hain utxia ikusteak, eta txantxetan ari baliz bezala, maitasunik gabeko etxean loririk ez, bota zion. Eta berak isilik iran zuen, neurri batean lotxatuta. Arritxirainekoan bere egoera sentimentalain nabermena zelako, bestetan bezala, ez daki zer esan. Harrik bere gana itzuli du burua eta kesatu eginda ostera. Ez nuzue seriotan hartzen. Ahots naturales, soberekorik gabe, zer erantzun ez duela. Bere maite mentxun tupustekoa sinesten eta tristera dela. Martxeloren ganakoaz agerira elkartzu duena, eta patetikoa berriz idazle trabatuari istorio bat. Erodiketxeko asmoa, noski, sinesten dizugula, dio Martinez plurala erabiliz, eta ondoren besaulkitik altxatuz. Hasiera prometegarria, nahiko eta gehiago iradoki diola erakosteko agian. Akarraren osteko kalten, Martutene, Ramon Zaizar Vitoria, 33. pasartea. Sukaldea ere nahiko zaharra da, etxearen berezkoa ez izan arren. Handia da antxinakoen gizan, zurezko mahai luzea dauka erdian. Ekonomikoa esaten zitzaien sukalde
haietakoa ere bai, labe handi batekin, eta lehengo arazan egunero erabiltzen duten vitrozeramika modernoa ageri da. Pitxar elektrikoan berotu du ura. Nazka ematen dioten zenbait lekutan tearen pigmentu marroi kengezinak dauzkalako teontziak ahokoan bereziki. Pozik ekarriko luke berri bat, baina Martinek iniozko gauzei miresmina. Iarregia izateaz beste, badu burgez puritanoek daukaten trasteak iraunarazteko joera ekonomoa. Eta gaizik iruditiko litzaioke alakorik egingo balu. Te egiteko arauzuk prozedura jarraitu du. Teontzia urriraketan pasatu bero dadi. Tea ipini koilaraka daktzo bana eta beste bat teontziarentzat. Ura bota eta 5 minutu zehatzitzaren. Martinek arazken pilatuta dauzkan ontziak garbitzeko profitatuak. Txorota. Oraindik ahakarraren osteko kalteen inventarioa egiten ari direnez, ez dakiela dio Juliak zeken. Harriren teoria da, harri beti zientifikoa, logika hutsa. Lehen da bizi, tea bota behar dela. Elementu ezinbestekoa eta nagusia izanik, zein osagarriak gehitzen zaion. Esnea, hala dio. Kontuan hartu gabe, naiz bere garrantzia izan, nahasketa kontrolatzeko eta bereziki esnea gehiegi ez botatzeko modurik errazena dela. Arrazoi estetikorik ere aipatu du. Te beroaren gainean esne hotza izuriz osatzen den hodei txirikor da zoragarria. Martin, estetak lehen da bizi, tea zelako iritzia gailen jartzen erabili zuen ergelkeria bera. Baina oraingoan, zeharo lotzagabe, zergatiaz oroitzen ez bada ere, urrenkera batekoz bestera dela dio, alegia, esnea lehen da bizi eta gero tea. Ez da baietz Juliari begira. Eta zer nahi gizaz, ez dagoela alde handirik batera edo bestera egin. Posible dela bizitzea lehen da bizitea ala esnea ote den zalantzarekin. Martin bakezalea. Bi moduak erabiliz gustukoena erabiltzeko moduaz hitz egin dute. Eta Julia sumindu egin da. Martin amore ematea kostatzen zaionarekin hain malgu eta adostzaile ageri delako. Arrazoia, penthouse neska azaltzea dagoelako denez eta ez duelako nahi muturtuta eta giro txarreko ikus dezan. Gogo egin zaio izan zuten haserrearen xehetasun guztiak harriri kontatzeko. Martinen ume izaera, erretzin eta zitala, baino gorrotagarriagoa baitzaio, 3. pertsonen aurrean bere burua kontrolatzeko gaitasuna antzesten duenean. Martinek, maitasun erakutsi eta hain zimurra izanik ere, esku bat pausatu du Juliarenaren gainean esaterakoan irribarretsu. Edo nola ere bizi litekela zer ote den lehen da bizi, esnea, ala tea zalantzarekin. Eta harrik, bigarren ahotsa eginez, besterik litzatekeela arrautza edo oioaren abalitz, eta barre egin dute biek. Histerialdiak dauzkala adierazteko. Alde egitea erabaki du, inoizko batean ostegunez lo bertan egiten zuen arren. Hotzetara joan dela ama eta ez duela zigor bakarrik utzi nahi. Ez daki zergatik bururatu zaion gezurra ez ezik, sinesgaitza den aitzakia hori ama etxean ez edukitzea, ez baita inoiz arazo izan hemen geratu alizateko, aizpa alboan bizi du, eta arazo izan mutikoak honen etxean ematen duenez, ia egun osoa lehengusuekin. Esango luke joateko erabakiak poztu egin duela Martin. Nahiago du noski bakarrik geratu bere maizterrari behar bezalako harrera egin alizateko. Harrik gogoa irakurri dio. Bakarrik uzten zaitugu zure playboy neskarekin.
Hala berean, altxatuz bere larruzko maleta berdearekin. Berandutu egin zaiola eta masterreko ikasleak intrantsigenteak omen dira arruntean. Ez da aurreneko aldia, Harry eskua ezkerreko besapera eramateko keinu horretan harrapatzen duela. Martinek ohartarazi dio orain, ea zer duen hainbeste ukiturekin. Arrautzadinako ganglio omen du, eta inor jaramonik egiten ez. Esku bat heldu dio Martini hasta 10 zaion, baina ez du nahi ikaratu egiten delako. Eta Juliari usten dio atzamarra luzatuz pare bat zentimetroko koskor gogorra ukitzen. Martxelori erakutsiko ziola noski. Erakutsi dio, ez alferrik, haren uste ez omen da ezer, hipokondriakontzat hartzen du. Orduan, bere gizonak hala baldin badioz dela deus arrazoitu du Martinek. Zendagile da azken finea eta lasai egon behar luke ukitzeari lagata. Pediatra da ordea, eta ez onena. Maletatxo berdea lurrean utziz, koskorra berriro uki diezaion saiatu da. Martinek atzealdean eskutatu dituen eskuak hartuz. Bezarkatu egin ahalean borrokan hasi dira aurrak irudi. Haien ikasmila entzun du Juliak. Te-zerbitzoa garbitzeko aitzakian babestu den sukaldetik. Martin barrezka ez diezaion kilikarik egin eskatuz, besteak kesu takarra dela eta min handia ematen omen diolako. Nazka ematen baitio demaseko kuntutasun horrek, alditxo bat iraindu sukaldean, eta ostera salara utxile denean otzundatu aurkitu ditu. Maestra zorrotza azaldutakoan, konpostura barreskuratu dute. Ez di minbizia aukitu nahi, kesatu da Harry intxirika asteko planak eginez. Horrelakoetan, susmoa datorkio ez ote diren biak oiratu izan noiz edo noiz. Beroriei ere galdetu izan die, txantzetan hartu ahal izateko moduz eta sekula ez banaka zuzenean. Juliak ziur daki gaizki bizi duela inguruko jendearen itxaropen eta eskakizunei erantzun beharra. Arrakastako novela bat idaki ezina utz egitea dela sinetzita. Aitortu izan dio horrelakorik inoiz, eta ez egitera ere konbentzitua dago, uste duela idazteko gai den neurrian estimatzen dutela. Eta aldi berean ez dagoela ziur talenturik aski ote daukan novela izena mereziko lukeen ezer burutzeko. Juliak baietz esango luke, baduela doain hori, behar beste eta gehiago novela duin bat idazteko. Baina pozik legoke denbora akuarelari emango balio horrek zoriontzuago egingo baldin badu. Gure mutilaz aspertua dagoela zandio zehaztasunetan sartu gabe. Benaz, ez dio sekula argibedirik ematen naiz behin baino gehiagotan tentatua egon denaren alderdi ezkuturen bat azaltzeko. Dion debozio larregia neurrira ekartzeko. Gero poztu egiten da horrelakorik saiatu ez izanaz, alferrikako lasaibidea besterik izango ez litzateke. Eta bera gorrotatzea baino lortuko ez lukeelako hartaz gaizki ezaka jardungo balu. Martinen izateko moduaren alderdi ezkorrak, genioaren alderdi ilunari egozten dizkio bestalde. Azken batean, Martiniz buruz dauzkan irudi idealizatuak zutu egiten duen arren. Pena ematen dio lauzotzeak. Uste duela badoala bere novela horretan aurrera pizkanaka erabaki du esatea. Egunero ikusten duela lanean, izilduz bere bata itzuzia jantzita. Ordenagailu piztuaren inguruan pasatzen duela eguna jarri eta jaiki, ikasle zigortu bat bailitzan lanerako ganorarik gabe. Eta lana zozteraz beste ezer egiteko gai ez. Doinik irteten dela, osta irakurtzen duela, ordua galtzen dituela, telebistaren aintzinean zaborra ikusten eta polito daten duela. Alaberean, gorde du irakurri dizkion lerroen arabera novela batekin ari denik esan litekeen ere zalantza daukala. Izilean gorde behar du, besteak beste ezkutuan sartu zaiolako ordenagailuan. Aurrera doala apurka uste dut.
Begiak zirrituta begiratu dio, erantzuna zein neurritan den zaietzekoa jakitearren iruditu zaio, eta egiari zer edo zer leialago izatea erabakiz diotsu posiblea dela azken boladan trabatuta egotea. Beralegin perfekzionistagatik erantzi du ez dezan pentsa haren geniotasuna zalantzan jartzen duenik baizera. Laguntzerik balego, lan horretan bakarrik dago, edo zer gauza egingo nuke. Idazlearen etxeran jiratuta orain, sinetxe eginda berresten du ia barregarria gerta litakeen seriotasunez, edo zer gauza burua bi aldetara egituz, ez dakiela zenbateraino den egia adierazteko gizan. Badaki egiatia dela, eta horregatik behar bada, gainez egin dio zornea sortzen ari zaion sarkasmoak, edo zer gauza egingo zenuke, egunero eramanez beste. Gogoz kontra ordea, ez baitu oso atsegin genioaren lagun doakabea delako ideiari haiz ematea, baina berandu da jadanik atzera egiteko. Hori da harrik pentsatzen duena. Daukan talentu alferrik galdu beharrez lukeen genio handia dutela Martin, eta inguruko guztien zeregina dela bere obra nagusia munduari ematen laguntzea. Bera da idazlearen berme nagusia izateko patu ona eta gaiztoa egokitu zaiona. Denek diote hori, Harrik, Martinen amak, arrebek, lagunek, berarekin hobeto ikusten dutela, orekatuago, lasaiago eta patzitze handia izan behar duela. Hori ere denek dakitelako, alegia ez dela samurra artista batekin bizitzea. Tanke itxura duen makina gaitza dabil maniobratan Harriren auto aurrean, irtera oztopatzen. Itxaron egin behar beraz, egunean, baino egunean urrunago luzatzen ari dira, bailaren ondoan mendimazela hildotzen duen zauria abiadura handiko trenari bidea irekitzearren. Beste eraikiri bat dio Harrik, bekozko. Arrestian hitz egin dute horretaz, etxea garraiobide korapilo baten erdi-erdian geratuko dela. Inguruneari eutsi nahiaren eta Paris edo Madril 3 ordura eduki nahiaren arteko kontrakarrean. Emakume biak batzen ditu hondatu den pasaiaren nostalgiak. Ez zuten ezagutu dauden lekutik ikusmira duten, ingurunea inon diren zoragarrienetakoa zen garaia, baina bai baseriek oraindik zutik zirauten nekoa, ezagatu zituzten sagasti zabalak, tabakaleratik ekarritako tabako hondakinez, ongarritzen ziren baratzen aroak, ahantziz ez zaien usaina edatzen zuten. Lorategi ederrez ornitutako bel epokeko jauregitxo dotoreak. Orain, osta ageri den berde zati benazkorik, Antondegiko mazelaraino. Sagasti zabal ez da existitzen, dio Harrik. Errepidearen bestaldera elektrafabrika dagoen, eremuan sagasti zabal baserria zegoen. Juliaren jaiotetxea, han bizi izan zen 7 urte bete arte. Ibaraino, iristen ziren lur gehienez desabestu zituzteno. Aitak ez baitzuen gainerakoa saldu beste erremediorik izan. Diru gutxi jaso zuen, batetik zailen birkalifikatzea gerori etorri zelako eta prezio finkatuak ez zuelako zerikusirik merkatuakorekin, baina batez ere, oinordekotzari uko eginez eskuratutakoa zenideen artean partitzea segikola erabaki zuelako. Oinordekoaren bete beharra etxea iraun hartzea zenez eta ez berak egin zuen bezala saltzea. Juliak harrotasunez hartu izan zuen beti portaera hori, aita lehen da bizi basurako arrantzale izatera, itsasorako grina eduki zuen beti eta itsasoa izan zen bere asturua. Eta etzipenez,
ontzi baten jabe izateko ametsa burutu zuenean, beste batzuk erretiratu ohi diren sasoian galdategi batean lanean astera eraman zuena amak ezin zituelako jasan senarra itota azaltzen zen amets gaizto errepikariak. Alabeharraren bitzikeriak galdategian ari zela txipiroitarako txiki bat erosi zuen, lanetik irtendakoan eta asteburuetan arrantzara joateko eta goizaldera eguraldi onarekin eta itsasoa bare irten zen igande batean batela utzik azaldu zen ziburu parean. Gizon zintzoa oroitzen du Juliak aita, arro zegoen Sagastizabaleko diruak zenideen artean partitu zituelako eta ama ere hala zegoela uste zuen, baina azken boladan aipamen mingotzen bat entzun dio haren portaerari buruz, funtzean dotoretasunaren prezioa beren lepotik ordaindu zuela adieraziz eta haren frustrazioa atzeman izanak ikaragarri tristatu zuen. Sagastizabal ez da existitzen, ahots sentikorrez esan dio Harrik, bere sentimenduak asmatu izan balitu bezala eta bizkarrean pausatu dio eskua, berari ere unkigarria gertatzen zaion keinua ez dutelako amultzutasuna ohituretan. Esaerak aforismo kutsua hartu du bientzako, gutxi gora bera ezintasun nola edo hala onartua erakusten duena. Zela bi eta se acabó lo que se daba horien artekoa. Gureak egin du. Sagastizabal ez da existitzen. Garai batean, korta, mandio eta biltegi bezala erabiltzen zuten harrizko eraikin txikiak eta baserriari izena ematen zion Sagastiaren zati batek diraute zutik, norenak diren ez dakienak. Zer edo zer geratzen da, dio esate aldera, eta Harrik burualboetara astiro egituz, ez da asko. Jelostu ere egin zitzaion Julia, lasto kolorego ileagatik. Orain, biziki motza darama, geruzatan gastatua. Buruaren eta korputzaren arteko araberakorik eza areagotu egiten diola. Egia baita burua txikia duela, eta etengabe egitzen du gainera, hitzok nabarmentzeko. Kolpe txikiz, txoriek bezala esan ohi du Martinek. Euskal emakume petotzat dauka bere burua ordea, artetak margotu zituen eredukoa. Iarra kerritik gora eta sendoa behera. Juliak ederra ikusten du. Adin batetik aurrera, erosotasunaz landara, hobe dela hile motza deritzo. Seduzitu gura, patetiko baten ezaugarria egiten zaio luzea, baina beti uzten du geroko berea, sendoa eta kiskurra, beltza. Aurreko aldean gehien bat piru zuriz tartekatua, eta hala ere tindatu nahi ez duena, mosteko ordua. Juliak ez daki koskorra aipatu ala ez, berokiaren azpitik bezazpia astatzeko keinu eskutuari ohartzen denean. Pentsatzen du, hobe lukela espezialista bati begiraraztea ukituka ibili beharrean. Baina ez dio bere kezka alferrik erantzi nahi, eta azken finean ez da ume bat. Eskua oratu dio, beroki barrendik atera desan. Abaituari itzordua eskatu behar liokela diotzo, naiz ez den deus izango senarrari hala iruditu zitzaionez. Ez duzu besterik pentsatzeko motiborik, ez dio bere alan erantzun. Nire senarra gisajoa, neketxia gertuz, maizua da ikusi nahi ez duena ez ikusten. Ez lidak ikusiko sudurretik aterako litzaidakeen tomatea ere. Pausa berri baten ondoren aitortu dio azken boladan, zenbat eta naitasun adierazpen gehiago egiten dion gutxiago desiratzen duela berak. Harriren zinezkotasuna, ozeno samarra iruditu ez ezik, deserosoa gertatzen baldin bazaio. Ordaina eskatzen diolako da orauz gain. Ez du nahi senarrarekin duen harremanaz mintza dakion. Berea, Martinekin nola dagoen kontatu erantzun behar liokelako eta ez du zertan.
Baina ez nago triste, dio Harrik, zeharo bestelakoa erakusten duen irribarrez. Ilusio bat dut. Juliak ez du lertu zertaz ari den. Hori sortea, eta zein ilusio da hori, jakin balikete. Irribarrea berriro erantzuterakoan, eta Juliak benetan ez daki txantxetan ari den. Aeroportuko gizonarekin topo egin izana, emakumea. Zuk ere ez didazu ezer sinesten, beste idiota horrek bezala, etxea seinalatuz. Ez di sinesten, ezta? Galderak adieraz lezakeen arren, Juliaren sinezgogortasunak ez duela Martinenak bezala mintzen, ez zaioa sola. Ez dakit, ies egiteko esana. Beldar mekaniko erraldoiak bira egin du, iesodi vertikaletik kebeltz bafada lodiak jaurtiz, eta Harrik mugitzen aldu autoa ingoitik. Orain bai berandu dela, atea irekitzerakoan, baina ez da sartu, azken agurrerako hitza proposa aurkitu nahi balu bezala. Errepidera daramaten eskaileren buruan daude. Juliak ez ditu aspaldi erabili etzerako bide laburrena badira ere. Klarionez marrastutako gorpu baten inguruan, iraun zuen luze bere oinetatik pauso bira. Ez dauka gogoan ahatik zenbat zauritu zituzten atentatu hartan, hildako bat baino gehiago egon zen. Elektrako langireen bat bainoski, trenetik jaitzita fabrikara zijoana. Izugarria izan zen leherketa, etxea dardarazi zuen. Burrunbari lasgarriagoa iruditu zitzaion, isiltasun sakonak jarraitu zion, eta gero garrasiak, geroago poliziaren sirena hotsak, eta ambulantzienak eta suhiltzaileenak. Uste du erne egon zela hurrengo egunetan irratitik zaurituen egoerari buruzko berriak jakin nahirik, eta orain oroimen lausoa baino ez zaio geratzen, amesgaizto baten ondarra. Emakumen arras batek protesta egin die zakarki pasadizo erdian daudelako. Kotxez de mierda da esan duen finena, eta ez diote jaramonik egin. Harrik, autoan zatu aurretik, konfidentzialki esateko eran susurlatuz, jende mingostua eta intrantzigentea, bizitza gaizki doakiolako. Agian, berak ere, Martin duela gogoan bururatu zaio. Dena dela, abiatu aitzin, haren aipua egin du. Zaindu ezazu, zaindu zaitezu. Bakarrik dago ama etxean, iritsi berriak dira auzetatik eta zigor aizparenean geratu da. Ez zintudan espero. Ez zaio iruditu nahi gabeturik esan duenik. Agerikoa izan den arren ikusiak ez duela postu. Juliari ez dionik egiten horren esplizitu azaltzea Martinekin behin betiko bizitzen jartzea nahiko lukeela. Ulertzen du, baina itxusia egiten zaio. Martinen izateko modua aldera utzita, arraroa deritxo gutxieneko, familia honekoa izateari baino begiratzen ez diolako. Inguruan daukan munduko hoberena, jende errespetagarria, diruduna eta nazionalista betidanikoa. Amorratu ere egin du, hobeto esan, decepzionatu. Martinen amari, atxo lepotente, zaharmindua, klase handikoa dela iristea eta hartaz ari denean doina sagrario esatea. Auzoan sortuak diren gehienek bezala bestalde. Oskailua ia hutsik aurkitzearen nahigabea, sentimendu maskulinoa guztiz onartzen du. Tipula tortilla egitea erabaki du, eta arrautza jotzen duen bitartean datorkio burura aspaldi gabe pentsa ezina litzatekeela tranpaduran afari itxurazko bat prestatzeko lainez aurkitzea. Gizon batekin ezkondu gabe bizitzea bezain pentsa ezina. Umetan tranpadura beti zegoen jaki ondarrez betea. Haragi egozia edo bakailaoa tomaterekin, patata tortilla zati bat. Goze da. Arrautza tipurarekin mamitzen ikusitakoan Martinek gibeldurak ikusiz dituela ez etorri zaio gogora eta nostalgia sentitu du. Orain damu da alde egin duelako. Zehatzago, frustratuta sentitzen da ez delako amorruari gogor egiteko gauza izan Martin hainpozik ikusia maister amerikarra noiz azalduko. Hori baita beste zer baino gehiago sentitu duena, amorrua. Zer egin ote duen galdetzen dio bere buruari. Afaritara gonbidatzen ausartu ote den. Ez uste du, eiza taktikak astiroago baliatzekoak direnez.
Etxezar, amaren baserriaren izena. Etzen bertan inoiz bizi izan, baina bere familiakoek belaunaldietan izan ziren Villafuerteseko markesen maizterrak. Eta hauek, haren aitonari, Juliaren birraitonari saldu zioten. Juliaren aitonak ordurako handia zen diru puska jarri zuen erosteko, 7.000 peseta. Umetatik morroi bezala zegoen baserriko nagusiak, gizon zintzoan onbait, lansaritik aurreztutakotik eman zizkionak. Baserria berriz, oinordekoak jaso zuen, aitonaren anaiak, eta gaur beronen biloba da jabea, Juliaren amaren lengusu baten semea, mutil zahar alkoholikoa, lotxagutxiko auzo bati lur zailak aldika gaizki saltzetik lanik egin gabe bizi dena. Amak ezintasunez eta penaz jarraitzen du arbasoen etxearen suntsitze prozesua. Erdiratu egiten zaio bihotza lur galtze berri baten albistea jasotzen duenean. Gaur, hotzetatik heldu denean, aurreko ostiralean ermita azpiko pinudia saldu zuela esan dio ahizpak. Eta larun batean, udaletxeko laguntzaileak lurrean etxanda aurkitu zuela oka artean eta zakurra kortxikatzen zituen biletez inguratua. Horregatik zegoen kopetilun eta atsekabetua. Bere ametsa, arbasoa jaio eta hil ziren oinetxea, aitari auskalo zenbat lan urte kosta izan zitzaiona berreskuratzea da. Eta adierazi izan du, itzerdika badere, senarraren lagunengana jotzeko asmoa erosi ahal izateko. 11 soziedadekoen artean lagun aberatsak omen zituelako. Urliari edo sandiari eskatuko banie, pozik emango lidakete. Esaten du, ez daki zenbateraino benetan. Aitaren lagunekin ez duelako harremanik kalean tarteka gurutzatzen duten diosal laburra besterik. Eta Julia ziur da, aita ahalke batean asaldatuko litzatekeela, itxasazpiko atxeden eternalean. Ataka txarrenean ere bururatuko elitzaiokeena. Alegia, lagunei dirua eskatzea. Bere alargunak egin nahi zuela jakingo balu. Juliak susmoa du iradokizunak direla bera izan dadin Martini dirua eskatuko diona. Eta zer gerta ere behin esan zion pinudi ilunez inguraturiko Etxezar Goibel hori berak dioen bezala salbatzeko adina diru balu nahiago lukeela etxeko lorategidun bat erosi landetan. Azaldu da zigor. Berari luzatu dio begiratua lehen da bizi, arraskan jarraitzen duen amonari gero eta berari ostera. Galdera begietan. Juliak badaki, beren gogo aldarteak aztertzen dituela, jakin nahi du goibeldu egin duen zerbait esan ote dion amonari. Seriostasun batean dago, iruditzen zaio gizondu egin dela tanpez, eta berak baduela horren kontzientzia. Oraindik amaitu gabe omen ditu oporretarako agindu zizkioten lanak, eta erretiratu egin da gelara, giro ilunetik iesi. Amasemeak ez dira lehen bezain sarri bezarkatzen, eta bezarkatzen direnean ez da berdin. Zurrun sentitzen du orain, eta izutu egiten du elkar ukitzeari iguina ardie zaiokeela pentsatzeak. Berari gertatu zaio amarekin, aspaldi utzi baitzion musu emateari. Ez daki noiz, eta aldiz, gau askotako ametsa du, aitak dei egiten diola, harengana doala korrika eta bezarkatu egiten direla. Ama, haintzeratsua umeekin
Ezin urrunagoa da fisikoki noiz kokatu jakingo ez lukeen adin batera heltzen zaizkioneko. Horrelako portaera izan du berarekin eta ahizparekin, baita biloekin ere. Egun, kultura aldaketen poderioz, diosal gizal maizalean pot egitea arrunt zabaldu den honetan. Hotzetako adineko gizonezkoek ere hartara aurreratzeko ohitura hartu baitute. Bitxia gertatzen zaio ama bezarka eta musuka ikustean alaben adineko jendeari. Eta taldean, aurkitzen direnean, lotsa sentitu ohi du sarritan. Begi bistakoa delako beraiek direla elkarri musuriko pa ez dioten bakarrak. Gogor egin dio nagiarin amaren ondoan telebistari begira bulta batez jarrita. Bere baita, barkatu eta pantailan altzaltzen denarekin azer ikusirik ez duten kontuek egin du gogoeta. Harriren fantasiak, senarrari buruzko iritzi gordinak. Ez du uste amak ere arreta handirik ematen dionik pantailari. Martinen esanetan, egiazki bere isla den Faustino Iturberenak dira itxok. Haintza beheko zuari bezala egiten omen diote sozaharrek, beren pentsakizunetatik irten gabe. Zer da solipsismo, gelatik zigorrek? Badakien arren, galderari erantzuteko gogoa behingoz menderatu beti bezala, hiztegian bilatzeko ohikatu dio. Aspaldiak girarazi zion, Martinek dionez, haren iritzia idazlea den horrekin, mutilak asko errespetatzen baitu, jakituria jasotzeko modurik hoberena ezagutzen ez diren hitzak enziklopedian bilatzea dela. Iritzi berekoa izateaz beste, egia da askotxotan errazak ziruditen galderei erantzun ezinean pasatutako estutasunek ere eragina izan zutela ohitura onuragarri hori ezartzeko, lotsatu egiten zen eta. Bere ezagupenaren hutsune handiegiak agerian uzten, edozein aitzakiarekin geroratu izan zuen erantzuna. Zartagina zutan edo garbigailuak ura galtzen zuela, askotan galtzen baitu, hiztegia eskutuan kontsultatu ahal izateko. Batzuetan arazoa ez zen jakituariaren hutsuneak, maiztxo sortzen duen berotasun pedagogikoa baizik. Gaia konplexutasun osoan alderazteko behar amozkoa, zehetasunak ematekoa, konzeptu uztartuak zehaztekoa, kausen kasuetan gora egitekoa, mutilak bilatzen zuena irtenbide ahalik eta errezena eta laburrena zela ahaztuz, bere arrazoibideek nahaztu eta urduritu egiten zutela gehien bat. Lagundu ordez. Utzi ezazu ama, konponduko naiz bakarrik, zuen esaten azkenik. Galde egina damututa. Zera da orain, batengatik edo bestegatik mutila bere kasa konpondu ohi dela, informatika tresnek lagundu egiten dute, eta horregatik harritu du solipsismo zer den galdetuak. Ez ote den izan harengana hurbiltzeko modua ematearren dio bereko olkorako. Ohe ertzean ez jesarri zaio lotaratutakoan, alditzo bat egin dute berbetan. Juliaren momenturik zoriontsuenetakoa izan ohi da, gizon heldu bat balitz bezala eguneko gertakariak kontu kontari biek ematen duten hori, eta ez luke ohitura galdu nahi, beti berdin izatea desio du. Reianik kantatzen duen gizan, gerora ere ekartzen jarraitzea, zetua ubian zemoa uzurguntagaz. Mutilaren 20 urteak konpartitzeko, baina pentsatzen hasia da ez dela erraza izango. Bera da bihotza erakusteko zailtasun daukana engoitik.
mingostasuna dan diola eta mutilak atzematen diola esango luke. Beste neurri batean noski, bere amarengandik urrundu duen natura bereko iluneko zer edo zerk aldaltzen diola semea. Iruditzen zaio, belaunaldi guztietako gurasoen ustea dela, seme-alabekiko harreman irekia eta konfiantzakoa izango dela. Berek beraienekin izan zutena baino hobea. Julia ziur da berari dagokionez horrela izango dela, baina hala berean daki hobekuntza nola halakoa besterik ez dela izango. Mutila aurra zelarik espero zuena, baino txikiagoa dena den. Ez luke nahi bere aldeko debozio handigia izaterik ere. Zenbait gizonek amare dioten maitasun demasekoa. Albert Cohenek bere liburuan erakusten duena adibidez. Gainerako emakumeenganako gorrotarekin bat egiten duena bere iritzira. Izaki zintzurdun hori dagoeneko bibote ziriborro oraia duena. Sabelean eramanduela etorri zaio burura azustez, eta pentsamendu horrek aztaltzera bultzatu du berehalako batean. Semearen idazmaiaren aurrean jesarri da, txikiegia mutil batentzat. Berria erosi beharko dutela esan dio, eta ez duela merezi. Arta handiko mutila da eskarietan eta eskertua zaio. Aizu ama, ohean dagonduz, erne jarri da Julia, instintiboki ziur baita helburua inor frogatzan jartzea duten galdera horietako bat egingo diola, hiztegikoa baino. Zergatik galarazten zaigu independenteak izan nahi dugun erabakitzea, neki handi bat datorkio, itzeleko gogogaitza, eta ez daki nola erantzun, hotzetatik beti dator frontoian eskuak antituta eta bihotza sentipen abertzalez puztuta. Zer nahi duzu esatea? Ezagundu horretaz aritu direla Torrekoako Baskalondo luzean eta buruz buru jarri nahi duela han esandakoarekin. Nabarmena da mutilaren urduritasuna. Ez dut esaten independiente izateko eskubidea. Independiente izan nahi dugun erabakitzeko eskubidea diot. Ernegatu eginda Julia. Aizpagatik, koinatuagatik, Torrekoako guztiengatik, ideologizatu egiten dutelako. Eta bere buruagatik ere bai, gehiegi utzi duelako haien kargu. Haize alde. Mutila erantzunaren zai dago, Espainiak ez du, besoak antzumatuta eta Julia ziur da irakurtzen aldiola berak buruan darabilena. Torrekoakoak, zalantza oroz, libro dauden euskaldunak dira eta argi daukate. Zer dio berak? Uste baino korapilatsuagoak izaten dira gauzak, atera zaio. Eta esan duen orduko damutu zaio. Zergatik behar izaten ditu hainbeste hitz argibide eta xehetasun ikuspuntuak azaltzeko? Zuretzat dena da korapilatsua eta, aldiz, gauzak oso sinpleak dira. Zigorrek esan ziona. Zigor honen aitak, oraindik amnistia muztu berria zela klandestinitatera itzultzeko erabakia jakinarazi zionean eta berak halakorik ez egiteko konbentzitu nahi izan zuenean. Dirudiena baino korapilatsuagoak dira gauzak. Politikaz hitz egiten saltzatu ziren. Hark zioen Franco ohean zendu zela. Estatuaren aparatuak ez zirela purgatu eta denak berdin jarraituko zuela. Horren simple. Berarentzako ere horrelakoak ziren gauzak, simpleak. Beste ezer eta inor baino gehiago maite zuen. Bizitza konpartitu nahi zuen. Elkarrekin afaldu eta ohe berean egiten zutela lo amesten zuen. Eta jasanezina zitzaion albistegietan, bazter batean tiroka hila azaldua zela noiz entzungo zain bizitzea. Horren simplea. Ez ziren ordea, aberriaren alde bizia emateko prest zegoen batek mespretsurik sentitu gabe entzun zitzakeen argudioak.
Orain ere, zalantzan da sentimenduak azaldu ala ez. Beldur baita, semeak ez ote duen pentsatuko ez dela leiala beretarrekin. Eta uste horrek ez ote dion bere gana iristea eragotziko. Jakin, ziurtasunez, ez daki independentzia euskarari eta bere kulturari eusteko bideri egokiena ote den. Baina hala izatera ez du legean kabidarik, eta herritar gehiagik ere ez du nahi horrelakorik, bozketek diote. Zertarako nahaztu orduan? Kontra daudenak erakartzeko irabazitako autonomiaren erabilera zuhurra egitea litzateke bidea. Eta dena dela, indarkeria ez da bidea. Ulertzen alduzu hori? Aitaren tasu berbera du, begiak begietan jartzen zitzaionekoa. Izilik geratu zaio begira, eta baiezko keinu aspertu bat erakutsita bertan bera egin du, ohea normaldera itzultzeko. Juliak musu bat eskatu behar zion amak sukaldeti lo egiten usteko esan dionean. Berandu dela eta nekatuta egon behar duela zeharo. Bainugela aurretik pasatzerakoan, ipurdiraino eskaz iristen zaion nadatza, eskuiatzen ikusi du. Grisa du ilea. Juliarenaren antzera piru zuri beltz parekatu osatua eta berdin kizkurtua baina lepotik behera bakarrik. Egunez mototz estuan lotua erabiltzen duelako. Kezkagarria gertatzen zaio Juliari orain bezala ilea zabal ikusten duenean. Sorginei buruzko ikonografia tarteko agian, emetasunaren ezaugarri nabarmen hori horren zaharra den amagan. Zin egin du, hainbeste laudatzen dioten arren, berandu gabe moztuko duela berea. Egoera berrian, bananduta eta bakarrik bizitzen, ez zuen izaten lagunekin irteteko animorik. Eta azkar aspertu zen bizimodo hark inposatzen zizkion gabeziez. Liburuz betetako maleta bat eta barruko zuri gutxi batzuk besterik ez zituen eraman. Kontsultako trastelekuan egokitutako sukaldean mikrouinak besterik ez zuen funtzionatzen. Alegia, errefusiatu bat bezala bizitzeaz. Eta konturatu gabe, ia Pilarrekin topo egin zezaken inguruetan ibiltzeari eman zion. Jakiteke, harengana itzultzeko dezioa zein neurritaraino baldintzatzen zuten intendentziako goraberek. Bakarrik moldatu ezinak, maila psikologikoko mendekotasunen batek edo natura bereko dezio posesiboak, ala, aitzitik, benaz eta zinez maite zuen. Kezkatzekoa zitzaion zalantza hori ez du oraindik konpondu. Alde batetik, onartu behar zuen banandu ziren aldietan ihes egiten ziela lagunei. Emakumeekiko interesa galtzen zuela. Hurbilean laguntza eskaintzen ziotenak ere, amakeriaz bere iritsiko saihestu behar izaten zituen, eta ikaragarrizkoa zitzaiola Pilarren ustasuna. Batzuetan aldiz, mesfidati zen sentimendu hoietaz, oinarrian menpekotasun patologiko baten adierazpena zirela iruditzen zitzaion, eta ikusteko grinari gogor egitea zegokiola. Libre izaten ikastea, eta barregarria zela negargarria ez bazen, nerabe bat bailitzan bestela bezala denbora galtzen ibiltzea topo egiteko asmoan. Hain justu, hoietako egun bat izan zen, Kontxan elkar ikusi zutenean. Erdiko pasealekutik zetorren, lurra harri txintxarrezkoa zen tokitik. Gero terrazozkoa aldatu zutena, praktikoagoa noski, itxusi adina. Tamarindo artean eskutatu nahian bezala. Haren ibilera bereziarekin
Erdi arroa, tentea delako, erdi nagia, besoak zintzilik eraman oiz dituelako, orduan gupidagarria egin zitzaiona. Hilabete baino gehiago zeramaten bananduta eta kaixo esatea besterik ez zuten behar izan. Eskutik heldu eta biak batera itzuli ziren etxera. Banantzea bada batzeko desira sentitu nahia zen, enkontrurako indarra hartzea. Pilarrentzat ere hala zelakoan zegoen, baina azken boladan susmoa du urruntzea urruntzeko dela, ez abiada hartzeko, eta elkartzeko ezer ez egitea erabaki du, gauzei beren kabuz antolatzen ustea, amaiera nolakoa izango ote den jakin minez legokeen lekuko utza balitz moduan, eta ez alderdi inplikatua. Pilarrek zapi hori batean bildua du burua, zut nola geratzen zaion ezin jakin duena. Nefertiti itxura hartzen dio, lepoa luzea baitu, kokotxa arroa, begibeltzak arrailduak. Eta kolore bereko beste bat darama gerrian lotua. Azal leuna ur perlez estalia ageri du, eta bainuontzi ertzean bermatutako oina lehortzeari ekin dio, onjorik atera ez dakion, larru azal interdaktilarrean, arreta preventibo handia jarriz. Inoiz baino gelan batera gertatzen zirelarik, zorbalda lehortzeko eskatu goizion, eta krema emateko. Atsegina zitzaion azal leuna eta freskoa ferekatzea. Emakume gutxik dute Pilarrek bezain azal suabea, eta ongi esan lezake berak, konsultan emakume bat aztertzerakoan begiz jotzen duen aurrena izaten baita azala. Mardul dago oraindik. Bizkarrak gihartsua du, ongi markatu agerria. Adinaren egitura aldaketak gora behera. Aski zela esaten zion arte, igurtzen zuen zurbaldaura. Aski dut laztana edo maitea esaten zion. Maitxia da umetan entzundako euskaratik erabiltzen duen egungo hitz bakanetakoa, eta abaituari bereziki eztia iruditu izan zaio haren ahoan. Gaur, noski, ez dio bizkarra lehortzeko edo krema emateko eskatu. Besterik gabe, ispilutik esan dio, bere euskara traketxa erabiliz, honeko dagoen seinale argia. Goizean ez dela klinikara joango. Ongi letorkiokela ordea, abenidan utziko balu, aitak notarioa arenean biltzeko deia egin dielako. Zaharra gauzak lotzen ari da, klinikak klinika izaten jarrai dezan, hots, etxeak egiteko sal ez dezaten eta familiak ez dezan gal jabegoaren gehiengoa. Badakizu, erentziaren istiluak. Familiako kontu ez ari dela istilu hitza erabili izana, borondate onaren erakutsitzat hartzen alduke. Konplizitate seinale bezala. Ez baldin badu erabili behintzat hizkuntza zailtasunak medio, paperetan aritzearen anabasa burokratikoak aipatzeko. Familiarekin izan dezaken gatazkarik latzenan ere, ez baitu hartaz aiputxarrik egiten. Berari gaizki esaka jarduteko biderik ez ematearen antza. Gorrotu dituela uste du eta konbentzituta dago, nahiago lukeela erentziari uko egin, anai-arrebekin eta koinatuekin diruaz eztabaidatzea eta harmonia falta erakustea baino. Abaituak berak esango luke nahikoa begirunezko portatzen dela ezkon familiakoei dagokien orotan. Ez da ezertan sartzen eta gutxitan kritikatzen ditu. Aurregun gauean, aita hil ondoren erremediorik gabe klinika hitz egin beharko zutela esan zionean, berak animatu egin zuen esanez ez zuela zergatik halakorik gertatu behar. Egiaz pentsatzen zuena bere kolkorako gordeta. Ez egola arriskurik, ongi baino beto arduratzen zirela familiakoak eta kidegoak gaixoak sare publikotik klinikara desbideratzen. Abaituak berak sekulan egin ez duena. Beti saiatu da bere burua Pilarren familiaren osasun negozietatik bereiz edukitzen, sobera bereiz apikan. Betidanik izan delako medikuntza publikoaren
defendatzaile sutsu eta hondratua, eta ez duelako irudi hori arriskoan jarri nahi izan. Baina oroz gain, ezkondu zirenez geroztik hainbeste urte joanagatik, Pilarren estatu sozialak, aita klinika baten jabe izateak, ez duela beren harremanetan zerikusirik erakusteko gogorgelaren eraginez. Kontziente da horretaz. Aitagin arrebak klinikaren etorkizunaz jartuteko bilera baterako egin omen zuen deia aipatu egunean, eta laguntzeko eskatu zion. Ez zen espresuki eskatzera iritsi. Konplimenduz bezala, etorriko altzara, galdetu zion. Hots, proposamena luzatu zuen, ez joateko aukera onartu zaldi berean. Lekuz kanpo gongo zela erantzun zion, ez dute zer pintatzen, izan ziren erabili zituen hitzak zehazki, eskara zuzenago baten desioz. Zatoz mesedez, esan ziezaiola, etorriko altzara ambiguaren ordez. Argi gera zedila nahi zuen ez eukala familiaren negozioetan muturra sartzeko batere desiorik eta dena esateko bide batez erakutsi gai ikusten zuela bera bakarrik konpontzeko. Begi bistakoa zen ahatik laguntzea zegokiola. Hori zela normalena, profesiokoa, izateaz gain inongo zelantzarik gabe ahizpa beti bezala senarrarekin joango zelako, eta ez hori bakarrik. Ura izango zen bestalde inor baino gorago egingo zuena kukurruku. Hala baina, laguntzen ez baldin bazion bere abstentzia zuritu beharra izango zuen aitak, gaizki harrez esan. Zergatik ez dio laguntzen orduan? Eta zergatik ez dio berak argi eta garbi eskatzen? Lehenda biziko galderaren erantzuna baino argiagoa dauka bigarrenarena. Bileran izango lukeen portaeraz ez delako fida. Beldur delako gogoz kontra joango balitz ez ote litzateken isilik eta kopetilun egongo, eta azkenerako presente guztiak haserretuko lituzkeen bide gabekeriaren bat botatzen amaituko. Gertatu izan da. Beraz, etorriko Sararekin galdetu nahi ziona zen ongi portatuko zen. Hau da, bilerara laguntzeko eskatzen zion, bai, begiratua eta atsegina izatekotan, bestela nahiago zuen ez joatea. Pilar, beste alor askotan bezala, sobera fidagaitza da horretan. Ezkon familia ez zaio berak uste bezain jasan ezina egiten abaituari. Okerrean da aitagina arrebarekikoan, zaharra atsegina egiten baitzaio. Eta haiekin izan duen portaera, harremanetarako dituen muga naturalen kontu eginda, eta Gabon Afariko istiluren bat salbu, nahikoa egokia izan dela esango luke. Batzuetan iruditzen zaio, karakter kontutatik harago. Benetan dena baino zintzoago eta zorrotzagotzat daukala. Eta horregaitik pentsatzen duela, medikuntza negozio bihurtzea arbuiagarria zaionez, jasain ezina gertatzen zaiola bere etxekoekin tratua izatea. Baina zintzoa eta intransigentea, zintzoa batez ere, ez da hark iristen dion beste. Egiazki, abaitua bera saiatu da ospea jokamolde nabarmenekin hanpatzen. Aitaginarrebak inoiz eskaini zizkion egokierei uko eginez esaterako. Osasun publikoaren garapena eskatzen zuten mugimenduetan parte hartuz. Edo hainongi zioakion kontsultapi pribatua utziz, ospitalean esklusibotasunaren aukera eskaini zuten orduko. Nonala idela, eraman gaitza egiten zaio benetan dena baino prestuagotzat eduki dezan. Eta bestalde, ez du lertzen nolaz ez dion meritu gehiago ikusten berak uste bezain prestu, ondratu eta desinteresatua izateari. Berezko kondizioa duela iruditzen zaio nonbait. Ez baldin bada nabarmenkeriagaitik
edo badaukan mania edo jarrera estetikoa, zeinetik libre dauden klinikako harakin aberastuak. Eta Pilarre berak, gehienez jota, errespetuz toleratzen duena. Gajoak ez daki, ondradutzat azaldu nahiaren salneurria, zenbaterainoko garestia den, norainokoa den bere kolkoak metatzen duen erresumina. Eta ez jakite horrek, impostore bezala sentiarazten du. Irudi lukeelako, berak eraginda noski, ginekologia edo obstetriziako departamentuko buru ez bada, eta are gehiago, ospitaleko buru, nahi ez duelako izan dela, zintzoegia delako, handinahirik gabea, ez dela politikoa, eta ororen gainetik, bere ofizioan lan egitea maite duelako. Mediku ona dela pentsatzen du Pilarrek, ginekologorik hoberena kilometro askoren inguruan. Hori entzun izan dio harrotasunez esaten eta bera ez da lotsatu, neurriren batean egia dela uste duelako. Hortzetako aria pasatzerakoan bururatu zaio agian lagundu behar aldidazu, galdetu diola. Orain ikusita eta galdera zehatza zein izan zen gorabera, argi deritzo kosta egingo zitzaiola egitea, eta laguntzea nahi izan ez bazuen eziola deus esango. Besterik da, nahi zuena laguntzaile hartatxu eta atsegin bat baldin bazen, alegia, marrazo sardaaren erdian hotzan egongo zena, entzun beharko zituen soberakeria eta ergelkeriengatik aserratu gabe, eta denek ikus ezaten, aitak partikularski, elkarrengana ongi zetorren bikotea izaten jarraitzen zutela. Lekuzkanpo egongo zela erantzutea, beste edonork adina eskubide zuela eta lagun ziezaiola mesedez entzuteko desiraren eraginez adina, zen konprobatua familiako bakearen izenean erabaki guztiak hartzen dituen koinatu doilorrak maneiatzen usten dela jakiteak sortzen dion irakiduraren fruitu. Lekuzkanpo egongo zela erantzun zion, gaztelaniaz, distantzia gehiago markatzeko. No pinto nada. Eta hark, lo mismo que otros, esan zuen. Hark ere koinatua gogoan ziurrenik, eta hitzok borondate ona erakusten bazuten, beste edonork bezain eskubide zeukala, baino erantzun txarragorik ematen ahal ziokenez, osteko keinuak lausotu zuen. Halakoa esan ondoren, bizkarra erakutsi baitzion, gaia amaitutzak emango balu bezala. Bainu jantzian ikusi zuen lehenaldian, oso ongi oroitzen da, hondarretan gertatu zela, eta erromo berde beltzak zeuzkala, eskotearen gainetik begiratuz ikusi baitzuen bularrek ez zituztela katiluak betetzen. Keinu hura egin zuen hatz batekin, ertz elastikoa zertxobait zabaltzekoa, eta iruzur egin zuela aurpegiratu zion txantxetan. Pilarrek gertaldi hori gogora ekartzen duen bakoitzean aurpegiratzen dio, eta ez osoki txantxetan, lehen da biziko egunitik izan zela iguina eta antojagarria. Oroimen txarra du berriz, titimotz zela, titimotz konplexua zuenez zeharo lotxatu omen zelako orduan, berak inolaz ezin pentsa zezakeena, aitzitik, lehenago hartuko zukeen arrotzat, oso ederra baitzen Pilar, eta hala jarraitzen du izaten. Ideien uztarketa, abaituak berak jakin gabe ez bada, eta ez du halakorik uste, 2 urte luze daramatza mamografiarik egin gabe. Beldur da, hain zuzen familian gaixotasun aurrekariak dituelako, baina noski ez zaio gogorarazteko momenturik aproposena iruditzen. Jakin minez begiratu dio ispilutik,
bera darabilela gogoetan asmatu balu bezala, eta begirasun horrek artegatu egin du orain ere. Kirofanoak kendu diotela eta notaritzara lagun diezaiokeela esango balio, nolako aurpegia jarriko lukeen galdetu dio bere buruari. Beste batzuek edozein aitzakiarekin egiten duten arren, berak ezingo luke horrelakorik. Ez du lana utziko lehenagotik gaztigu eman gabe. Zapia burutik kendu eta eskuilatu egin du ilea. Horretan du arrastea, ilea askatze utzean, eta ez du ia sekula lehorgailurik erabiltzen. Begiak zabalen zabal begiratu dio orain, harritua bezala. Irratiak sortziak direla esan duelako. Berandu dabiltza. Bere gelan sartu da eta Pilar atzetik datorkio. Igurean begiratu du azkigora mokoiutua ageri duen, gelabarrena ikuskatuz ta ondoren. Muguyendo bizkorrez, ohi gainean boteak zituen azpiko erabila eta pijama jaso, eta atera eginda ostera biluzik. Oil hori abien barruko zuriekin eta pijamaekin fardela egin baitu, garbigailuren gelan usteko. Ez daki interpretatzen zer adierazten duen bere pertsona sarduratzen jarraitze horrek. Bere arropa jasotzeak, eta zehazki, azpiko jantziak agidanez igunik gabe eskuetan hartzeak. Pentsatzen dut, ohituraren eragina izan litekela mekaniko den zerbait. Emakume izareari loturiko menpekotasun etxia eta orkabea. Bera jasoko zituela esan, hala ez egon da. Egia da saiatzen dela bere gauzaz arduratzen, eta isilik irandu azkenean. Bilak daude, bainu gela nagusian berriro. Abaitua osori jantzita, jaka ezin ezik. Eskuetan lehendabizi eta lepoalden gero kolonia tantu batzuk ematen espilu aurrean. Eta lurrubizian oraindik emaztean euskarrian jarrien duen zapi garbia, behar bezala liso egon dadin tenkatzen. Amorratu egiten du perfekzionismo horrek, eta oso berandu nabil dio, ezin eramana eskutatu gabe. Banoa Pilarrek, titarea adinako poto batetik hatz txikearen punta sartuko krema betazaletan ematen jarritxuz, banoa, eta itxarongo diola autoan. Gehienetan itxaroten dio autoan, elkarrekin ateran behar dutelarik. Bebarruan, eskailerak beti bezala oinez jaitsi ondoren, atalburuan geratu da eta begiratuan hartu du kalea, eskerretik eskuin, poliki, xehetasun ezoikoren bat atzeman nahian. Aspaldian utzita zuen errutina, baina ibaiko gertakizunen epaiketaren gertutasunak eta semea estatu batuetatik itzuli izanak kezka zaharrak berpiztu diotenez, gogora datozkio Jaime Zabaletari hartzen ikusi izan dizkion segurtasun neurriak. Zabaleta medikuntzaren desertorea da, beste askok bezala politika profesionalarengatik utzi zuen lanbidea. Noizbait, kargu goi samarra zeukan, gobernu zentralaren ordezkaritzan eta abaituak mesede handia zor dio. Badaki, eragina izan zuela poliziak ez ziezaion eragozpenik jarri semeak eta biak gertakizunei buruz egin zuten azalpenari, hots mutilak ez zuela lagunen delituzko jardueraren berri eta lehergailuak aitonaren belaontzi mastagabetuan gordetzen zituztela jakin bezain laster ez zuela aitari esateko zalantzarik izan. Ezta aita semeak ontziralekuan azaldu zirenean ertzainari deitzeko ere. Naiz funtsean zinezko bertsioa izan arren zalantza egin zitekeen punturen bat bazuena. Zabaletaren bidez jakin zuen alaberean ez zutela mehatxupean egon zitezkeen astarnarik. Neurri batean bederen lasaigarria gertatu zitzaiona. Eta beroriek zuzenean semeak isilean gorde ez badu behintzat ez dute halakorik jaso. Beldurra etortzen zaio alabaina tarteka, aldartearen arabera mendekuaren biktima izan ote den salatzeagatik.
Aurreko espaloian, berari buruz doian, gizon gazte bat dago bizkarra autoan emanda. Noiz edo noiz auzoko neska batekin ikusi izan duela uste du, ez dago ziur, eta bere horretan jarraitzea erabaki du. Zain lukeen norbait izan litekeelako, irteten delarik eraso egiteko prez legokeen gaiztakide eskuturen bat ohartaraztearren. Pauso bat barruratzea bururatu zaio, instintiboki, baina atal buruaren parean jarri ditu bi oinak atzera, eta ikarak hain erraz mendera desan usten duelako lotxatuta, tente dirau, bere presentziaz ohartuta begiratu laburra itzultzen dion gizon gazteari erne. Egoaizeak eraginetek hartua, bururatzen zaio ez ote litzaiokeen errazagoa gertatuko kale jendetsu eta burrunbatsu batera irtetea. San Martin kalea soroitu da ahatik, semea han bizi delako, konsulta izandakoan, eta Donostiako jendetsuenetakoa eta zaratatsuenetakoa izatea ez zela eragozgarri gertatu, Fernando Mujika garondoan bi tiro emanda akabaz esaten bertan zuen lanlekutik irteterakoan. Bere alakoa da sistema vegetatiboak oroimen horri ematen dion erantzuna, eta ein batean liluragarria gertatzen zaio, argitasun estanda bat, tentsioaren jaitsiera eta ondorengo zorabio sentsazio laburra. Segundo bat edo bi irauten duen iluntasun absolutua gero. Autoaren kontra bermatua dagoen gizon gaztea atera da lausotik berriro eta beste 2-3 segundotan haren ikusgarria zehatza bihurtu da. Duintasun kontua zen, eta auzokidiren batek goizeroko erritualaren asmoak igarri eta paranoikotzat hartuko zuen beldurra. Bazter utzi gabe hala moduzko segurtasun neurriekin jakinaren gainean jar zezakeela baten bat, eta bere burua errudun salatu. Ez zaio inori mintzo ikara horietaz, alde batetik funtzigabeak zirela sinetsi nahi zuelako, eta polizia barne inork ez diolako biderik eman. Alegia ez irudielako gainerakoek kezkatzeko motiborik ikusten zutenik, eta bera ezen gaia ateratzen ausartu izan, auskalo zer pentsa zezaketelako, baitzegoen larritzeko motibo gehiago zuenik, eta ez zituen etxekoak alferrik arranguratu nahi. Pilarrek igarriko ziola pentsatu zuen semea estatu batuetara bidaltzeko asmoa aurkeztutakoan, baina susmo txarrik azaldu gabe oso ongi iritzi zion lehen da biziko momentutikan. Baita itxura guztien kontra semeari ere, eta ez zuen honen segurtasun pertsonala argudio bezala erabili beharrik izan. Noski, bazitekeen bere kezka izatea, pentsatu bertsuak pasatzea burutik eta berak bezala isili gordetzea. Ez dira Pilarren pauso hotzak bebarruan entzun direnak, auzokoen neskamearenak eta ikastetxera daramara bai dabilera berandu. Amorratu egiten du Pilarrek bere berandutuekin, zehatzago esateko. Amorrarazten duena da, itxoiten ari zaiola jakinagatik, ezin izan dela irten titare baten tamainako pototxotik krema eman gabe. Hori pentsatzeak izerditan jarri du atzera. Autoan sartu eta aire girotua jartzea erabaki du. Aurreko bebarruan gizon gaztea zain daukan neska esaldu bat denean. Jezarlekoa jasangoen luzeran kokatu eta egokitu egin du motorra pizterakoan, arriskugarrien dirudiena. Ziur asko hainbat
filmetan azaltzen delako sekuentzia hori. Auto airean jauzi egitea, biktimei kontatuari da egitearekin batera. Askotan galdetu egin izan dio bere buruari, leherketa baten biktimek eztanda entzungo ote duten. Baita lankideren batekin komentatu. Ez omen zuen entzun, edo ez zeukan gogoan behintzat. Okerrenean, hipovolemia gozoa eta min estimulu bizi baten aurrean argailuak ertzi egiten direla pentsatzea, kontsolagarria gertaliteke. Pentsamendu morbosoak buruanan hemenka non pausatu dabiltzan tximeletaz bailiran. Ez die utziko. Kosta egiten zaio, alabaina, autoa abian jartzeko momentuari zegokion erritual obsesioa saiestea. Harako lehendabizi eskuak igusteko ura eta belauzagarrak ondoren giltza kontaktuak sartu aurretik eta geldirik irautekoa, gero eskua giltzan hiru kontaktu bitartean eta giltza biratzeko begiak biltzea. Pilar bera ere konturatua zen. Lasterketa dator noizbait. Jaka, poltza eta maleta bitxikia zintziri dakartzala. Hobeto egokitu du borroko ispilua. Antsietatearen sintomak desagertu egin zaizkio, baina arnasa sakon hartu beharrean da, eta belaunetan lehortu ditu eskuak. Gero, motxilez kargatutako, ikastetxerako bidean doan beste ume talde bat pasadadin itxaron ondoren, martxan jarri du motorra. Pilarrek atzeko atea ireki eta poltsa eta maletatxo txikia botatzen dituenean justuki. Albokoan jesarri da blusaren botoiak lotzen dituela. Ohikoa du autobarnean amaitzea jazten. Aparailuren bat itzaltzera edo leihoren bat ixtera igo behar izan duela ostera, hainbeste berandutu izana justifikatzeko. Kale irteeran jarri berria duten motelgarrira hurbiltzerakoan, ia gelditzeraino apaldu du abiada, eta lehengo martxan gainditu du, poliki oso. Pilarren begiratua soinean nabari duela harrituta pentsatzen du, hainbesteko presa izan da horren zuhur dabilelako. Zergatik eta burura etorri zaiolako lapa bidez jarritako lehergailuek ez dutela zertan filmetan bezala abioa pizteko momentuan lehertu. Noizbait irakurri zuenez, kilometro batzuen ondoren eztanda egitea omen da ohikoa, balaztatze baten ondoren, bihurgune batean edo, hain zuzen. Motelgarriren bat gelditzerakoan gertatutako astindura edo mugimendu zakarraren medioz, normalean merkurio anpulu batek eduki ohi duen etengailuari eragin eta zirkuitoa osatu egiten delako. Badaki, Eduardo Madinak 10 kilometro egin zituela, autoaren behetan jarri ziotien lehergailuak zapart egin aurretik. Eta leherketak zangoak soilik hartu bazizkion, luzeak zituelako eta ondorioz, jesarlekoa berak daraman bezala, atzeratuta zegoelako, izan zela. Zirkulazioa astiro doa, eta ez ugaria delako egia esan. Pilar, kesatu egin ohi da, hiri txikietako gidariak
zurrunak eta traketsa direlako, horietako du senarra. Turuta jo diote eta jasanezina erakusten duen keinuak nabari dizkio Pilarri. Blusaren lepoa irekitzekoa, belarritakoa kendu eta ukabilertzian gordetzekoa, burrukarako prest bezala. Berriz galdu zara. Murmuratzen duenean, ordea, ahotsak nekea iradoki du haserrea baino. Berandu da, Arrasate kaleko norabidea aldatu egin dutela konturatzerako. Paraleloa hartu eta itzuli ingurua bigarrenez egin beharrean da. Pilarri gainez eragin dion beste hutsegite bat izan du. Eta norantza gertu dagoela esan da. Edozein lekutan usteko eskatzen dion arren, jaramonik egin gabe azeleratu eta okerreko bidetik jo du ausar tematuta, Euskadiko plazan biratuz, zuloa berriz gurutzatu eta helbururaino bertaraino eramateko. Baina ez da erabakirik egokiena izan. Gros segada hutsa da. Lehen da biziko kalerako sarbidea debekatuta dago halaber. Eta trafikoak eragotzi egiten dio, bigarren gora beratziko lerroan sartzea. Poliki doa orain, eta trafikoak hala behartuta eskerrera biratu du, Gran Biaren muturraldera, lasai dago, halako ongitasun bat nabari duela. Gainizkaldiaren ondoren adrenalina maila onera etortzeak dakarkion patxada. Ez daki burua kontrolatzen, eta zerbait okertzen saiolarik, bere hartan ondamendiraino amiltzen usteko desioa nagusitzen zaio. Eta joera horrek arazo larriak izateko arriskuan jarri ohi du kirofanoan ere. Ezin ahaztu besteak beste, nola aldi hartan histerektomia bat egiten ari zela, garaian teknika berritzailea zen laparoskopia bidez, piezak ateratzeko zailtasun handiak izan arren tematu egin zela bere okerrean, eta mortzeladorea harrika botatzeko zorian egon zela. Erizainburuaren begiek galarazi zioten hitzek ahal izango ez zuketen adierazgarritasunez, portaera hura ume petraldu batena zela jakinarazita. Ordudanik begirasunura gogora ekartzea eta arnasa sakonki hartuta 10 arte zenbatzea lagungarria gertatu zaio baretzeko. Ez beti, tamalesaren jurisdikzioan ez dagoenean, zera ospitaletik kanpo. Ez dezazula zubia berriro gurutzatu, ahotsa lasai baino irmo. Jaka eta poltza altzoan ditu eta maleta txikia eskerreko eskuan hartua eskuinekoarekin krisketari heldu dio. Zurbil samarra ageri du aurpegia eta eskerreko bekainean pototxotik atxikiaz igurtzi duen krema zuriaren zati bat nabari dio. Ez du ohartarazi. Zubirantz itzuli dira Granbiatik duela ordu laurden zeuden puntura eta iztuetaren omenezko monumentu aurrean geratu dira Pilarren esanetara. Gero arte soil bat baino ez, eta baituak aitzina ekin dio bideari Frantziako hiribiderantz. Pilarrek zubia gurutzatu eta abenida osoa ibilkatu beharko du ia. 10 minutu bai gutxienez lehengo atzerapenari gehitzeko. Abaituak binaka igo ditu orain ospitalera daramaten eskailerak, bakarkan aestaldean zigorroak ahitzen bituen jendea atarian, batzuk bata zuriz. Gazte bat aulki kurpildunean, kamisoia soinean, zangomeak agirian dituela, tantakako bati lotuta, erretzen, aire melankoniatxu batega zau ere. Zain berdeak dituen marmol beltzez jantzia dute atartea, mausolio baten airea dakarten apaingarriak eta inskripzioak bazterretan, gustu ofizialaren afruskeria, premiazko alorretan beharko liratekeen baliabideak axalekoetan gaztatuz herri aberatzaren irudia emate alde. Pausoa arindu du barruko eskailerarantz, korrika azterainoia erregali dendaren ondoan samara jauzi egiteko abagunearen esperoan dauden sendagai erakusleak saiesteko. Kapila, kapera, zurezko bi ate handiren atalburuan,
ospitale publikoaren departamentu batzuena baino nabarmenagoko izkiz. Emakume bata zuriduna irteten, aitaren eginez, kardiologoa dela uste du. Kasu zailen interkontsulta jainkoarekin egitetik biztan denez. Kontsulten aretora iritsi denerako jantzia dauka bata, konturatu gabek tentetu zaio gorputza arroa irudilezakeen itxura hartuz, baina babestu beharra baizik ez da. Paziente ugari dauka zain eta berandutua gaitzetsi liezaieketen begiratu ez beldur da, ateari buruz tinkatu du berea. Ez da falta burua erlojura biratzen duenik eta gure zergak ordaintzen ditugu, sumatzen ahal du giroan. Garai batean, pentsa ezina izango litzateke, agitza aldatua da medikuen ganako jarrera. Pasartea. Abaituari, gaixoen eta medikuen arteko harremanen demokratizatzearen alde egonagatik. Min ematen dio bere rolaren proiektatzeari lotu zaion balio galerak. Elkarrekin kontsulta pasatu behar duen mediku egoiliarrari zaharkitu itxura hartzen dio. Arrun gaztea izan behar duen arren. Gainpisuan dagoelako izan liteke irudimen hori, eta alopezia aurreratuagatik eta baita menturaz daramatzan betaurrekoek iazkutuak diruditelako. Erlojua ere da gazteentzat egiten dena. Urrezko edo urre koloreko kale lodi bat dauka eta begiratzeko keinua ikusi dio, besoa luzatu eta sudur azpian jarriz. Ez du gogoko eta ez da desenkusatu zain eduki duelako. Eta euskara erabili du galdetzeko profilatu duen eguneko historiak ikusteko. Eta erantzun bezala jaso duen keinu nabarmenaren ondoren ea interesgarrizko ezer atzeman duen. Ez du deus arkitu, no especialmente. Ulertzen du zerbait, baina ez du tutik erabiltzen, ez hitz solterik, ez agur soil bat. Abaituak normalean ez bezala erradikaltasunez jokatzen du berarekin, eta ahal duen guztietan mintzo zaio euskeraz. Diskutitu izan dute eta ez gehiegitan bere mende dagoelako. Noski, haren ustean, medikuntzarako lan eskaintza publikoetan euskarari balio handiegia ematen zaiolako. Abaituak ez daki nolako balioa eman behar zaion. Ez ematen zaiona ongi dauen. Nola nahi dela, ez du euskara txukun egiten duen mediku asko ikusten. Eta oroz gain honik egiten ez diona da, badirudiela frogak gainditze dituzten euskaldunak direlako gainditzen dituztela, naiz gainerakoan prestakuntza apurrekoak izan. Eta porrot egiten duten erdaldunek, medikuntzaz asko dakiten arren, euskeraz dakitelako dutela egiten. Azkenean, jendeak espaitu nahiko mediku euskaldun batek zaindu dezan. Eta zamaingarriago egiten zaio oraindik, euskara izatea hautatze sistema osotik egunkarietara eta kalera atera oiden eta zorrotze eztabaidatzen den gai bakarra. Ezer gutxi azaltzen baita, eman nahi zaizkien perfilen neurrira tasutzen ote diren lanpostuak, edo nola ematen zaizkien azterketak lagunei, alderdikidei eta sindikatukidei. Hori horrela izanagatik, aitortu behar du batzuetan euskara zigor modura erabiltzen duela zaharkitu itxura duen gazte gizenkote honekin. Eta gizenkotea delako, hain zuzen. Ez da arro fizikoki gozakaitzak zaizkion pertsonek eragin ohi dioten sentimendu ez nardatu egiten da, adibidez, pertsona lodi bat jaten ikusita. Badaki, arrazakeriaren ernamuin beretik sortuak direla, baina ez ditu menderatzen nahi bezain bat. No te gusta la medicina, entonces, gaztelaniaz esan dio oraingoan. Besteak kontsulta baino atseginago zaiola ebakuntza gela aitortzen dionean. Kitzikagarriagoa dela esan du,
más excitante. Ez da harritzen, ziur asko, berak ere gaztetan nahiago zuelako kirofanoa. Damu da egina. Hala berean onartzen du, azken boladan zernaik iradokitzen diola harira letorkeela uste duen historio edo aipamenen bat. Aitari bezala pentsatzen du, hori dela eta esaten duen bakoitzean, harrikada batetik babesteko bezala eramaten baitzituzten eskuak burura. Damu da egiazki, orain maizago eta arreta handiagorekin entzunetziolako. Berandu aitortu du penaz, orain historio askoren enuntziatua baino ez ditu ezagutzen filmak iragartzeko karteldegietan azaltzen diren sinopsiak bezain laburrak, Tio Jose, aitonaren anaia, fragata batean ondoratu zela Buenos Aireseko bokalean, Anaia Imanol El Tigre abaituaren abenturak Kairo, Shanghai eta Kuba eta Chicagoko frontoietan. Ez zaio inporta erizainak eguneko istorioekin batera plantan zehar galduta dauzkaren betaurreko ugarietatik pare bat ematerakoan egunen batean burua galduko duzu esatea, baina bai aulkiak ipurdia hartzen estion potoloak estragos de la edad erantzi izana. Tamalez bera da errespetu galtze horri bidea eman diona, behar baino sarriago egiten duelako trufa bere buruaz. Egun, berari barregarria iruditzen zaion jakinduria iruzurtiaren irudia ez emateak, seriotzat hartua ez izateko arriskua dakarrela suposatzen du. Orain lehen baino areago, gazte keinuak eta hitzak literalki interpretatzen dituztela iruditzen zaio eta. Joera ziurrenik konplexatu baten poderioz, hartaz libratu ezin, apalgura ezi batek aginduta ezintasun propioak disimulatu ordez areagotzen dituenean, edo doainak erlatibizatzean, ez direla gauza humiltasun faltsua atzemateko. Mediku gazteak besaulkian erdietzen airekita duen historiaren aurrean, ez da lo tiene crudo. Bere garaia, egungoarekin alderatuz ikusten duen beste desberdintasun kultural bat, dudamudatan den pertsona ikusteko tankeran dago. Duda hobeto kontsideratua zegoen lehen. Neska gaztei beti kolokan zeuden mutilak gustatzen zitzaizkien, fede zalantzaz mintzatzen zirenak. Beren arazo existentzialez, angustiaz eta segurtasunik ezaz. Hori aldatu egin da. Zalantza, ahuleziaren sinonimo, balio gabetu egin da. Ez dugu ongi kombinatzen gimnasioaren aroarekin. Emakumeak maiteago dituzte orain gizon sendoak, gihartsuak, seguruak, ausartak eta asmo eginak. Eskuak dardararik egiten ez dien kirurgialariak. Eta neskatoko itadu asko nahasi egiten dituzte psikopatia eta perbertsioa, segurtasunarekin eta ausardiarekin. Fantasias de la época. Oroimen horren harira etorri zaioak ordura mediku gazteak ezekiela Baroja medikua zela, eta beti egiteko daukala medikuntza utzi eta mundu hobeago baten bila letretara jo izan duten sendagileen zerrenda. Lehendabiziko pazienteari deitu dio erizainak.
Behin baino gehiagotan ohartarazi dio ez zaiola ongi iruditzen izenak ozenki oiukatze hori. Ez dauka egunero errepikatzen ibiltzeko animorik. Harentzat gauza naturala da ikusten denez, eta ezin ulertu du zergatik iruditzen zaion gaizki. Estreinako bizita du. Urduritasun apur bat sortzen dio oraindik kasu berri bati ekiteak. Nolako ote den entzun berri duen izen abizenei dagokien pertsona, eta zein ote den bere eskakizuna. Arro da, emakumeen adina hilabete gutxiren aldearekin asmatu ahal izateaz. Mahaiaren bestaldean duen emakume gizenari, hipertiroidismoa ari erasiko luketen begi irten horiekin 42 bota dizkio, eta 37 dituela esan du. Hori bai, hain trebea ez litzatekeen batek 50 baino gehiago erantziko lizkioke. Kexu da, hilerokoaren aurreko asteetak zabelaldeko distentzioa. Antura generalizatua. Ugatz tentetasun handia. Aldizka, hiperestesia eta mina. Emoziozko tentzio egoera eta urduritasuna. Ondorioz, insomnio eta suminkortasuna. Ondorioz, arazoak senarra eta seme-alabekiko harremanetan, baita lanean ere. Ez daki noiztik, de toda la vida dio. Miaketa normala. Umetokia handitua, baina forma eta sendotasun normala. Kuleroaren elastikoak marka sakona egin diola ikusi du. Gorria, morea ia. Janzteko esan dio. Hilekoaren ondoren pisu hartzen alduen galdetuta, baietz erantzun dio pozik, 2 erdikilo. Datu horrek diagnostiko zentzu bat izan dezakelakoan edo. Inork ez dio silesten, gehiegian gabe gizentzen denik. Jaten ez duena, ez dela gizentzen esaten omen dio senarrak. Tristura ageri du, ez diotelako sinesten gaixo dagoela. Ez senarrak, haren iritziz dena bere buruan omen dago, ez da kontsultatu dituen sendagileek ere. Berriro maiostean jesartzen delarik, akronimoek zehaztasun zientifikoaren lilura eragiten dutela jakinik, berak daukanari PMS esaten zaiola diotzoa baituak, menstruazio aurreko presio sindromea, eta emakumeak lasaitu bat hartu du, pozik bere gaitzak izena daukalako, menstruazio aurreko presio sindromea hilerokoaren fase luteinikoan aldiro gertatzen diren aldaketa psikiko, fisiologiko edo konduktakoaren kombinaketa bat da. Orain arte, emakumezkoaren kondizioak hartaratuta, sindromearen adierazpen larrienak ere filosofikoki onartzen ziren, eta gaur egun, adin ugalkorrean dauden emakume gehienak ez badazko, gaizo bezala medikatzeko joera ari da nagusitzen. Albo ondorioei begiratu gabe eta laborategien mesedetan noski. Emakume honek ordea, klinikoki adierazgarria den sintomatologia ageri du, analitika orokor bat agindu dio, eta hurrengo bat bizitan ahal badu senarrarekin etortzeko gomendatzen. Argala da hurrengoa, 78ko maiatzean jaioa. Oraingoan abaituak erdi-zerdi igarri dio adina. Adatz gaztainkara, leuna, azaltzuria, agitzigatua. Orkatiletaraino erortzen zaion soineko loredun luzea du jantzia laso. Jertxebeltz lodia eta lasaia, sandalia koinetan, amaren garaiko jipia bailitzan. Ama ordea, nekez izan ziteken jipia, konbentzional itxurako emakumea da, beren burua betiko donostiartzat daukaten horietakoa, diskretua, lepotentea eta ahoan mingostasun ondar bat duena. Arras urduri ageri da alaba, etengabe bihurretzen ditu atzak, eta begibistakoa da, askazalak aginkatzen dituela. Zer gertatzen zaion galdetutakoan, jertsea askatu eta bi alboetara zabaldu du deblauki, ertzak helduta besoak gurutzean jarri arte. Aspaldian ezin zuena bat batez egiteko delibero hartu izan balu bezala.
Soinekoan ezetasun arrastoak, 2 euroko moneta banaren neurrikoak titiburuen parean. Esnea etortzen zait, esan du. Pare bat hilebetetik ona gertatzen omen zaio. Isilean gorde du, harreman sexual ez osoak eduki izanarekin zerikusia izan zezakeen beldurrez. Ama, 40 urteko alaba bati armairuak ikertzen dizkioten horietakoa konturatu zen arte. Kezkatuta daudez, mediku baten arabera, psikiatra ospetsua, familiako laguna dio amak harrotasun nabarmenez, galaktorrea izan litekeelako, garunetako tumore baten ondorio. Ahots tristez mintzo da atsoa, aurpegi mukerrean bizi-bizi mugitzen diren begiek ez dute penarik erakusten ahatik. Gero eta nabarmenago egiten zaio abaituari, gaixoek konsultara ekartzen dituzten sintomen atzean psikearen eremuko alterazioak egon ohi direla, eta kosta egiten zaio begiak itsutzea bere eremura mugatzeko. Orain, historia irekitzeko ordenagailurantz itzuli denean, bera baino askoz zaharragoa ez izan arren oso zaharra deritzon emakume horri esatekotan egonda, tumore hipofisarioak ez duela berez zergatik izan behar, galaktorrea bat eskutatzen zaion ama baino okerragoa. Agian, irteteko eta alabarekin bakarrean uzteko agindu behar liokeela pentsatu du. Ez daki, gero eta galduago sentitzen da zenbait pazienterekin harremanetan jartzeko orduan. Ez daki informazioa nola bideratu, ez nola interpretatu berari ematen diotena. Denboraren poderioz egiaztatu du intuizioa gainbaloratua dagoela, eta esperientziak ezagupena jasotzeko prozedura nekesegia izateaz gain, ez duela beti balio. Esperientziak esaten dio hain zuzen. Jesarlekua mugitu du, ama saiestu eta alaba begiz begi izateko. Jakinarazten dio, egia dela gutxi gora bera galaktorrea kasuen laurdenak tumori hipofisiario baten ondorioa direla, baina gehienetan onberak izaten direla. Ez luke kezkatu behar beraz. Galaktorrearen beste kausa posibleak aipatzen ditu gaixoaren txat, baino gehiago egoilarraren txat. Oso aintzakontzat hartzeko itxurarik ez duen arren, ez baitu notarik hartzen. Beste batzuek hartu izan dituzte, neskek nagusiki, eta baituari gustatu egiten zaion arren dioenak interesa pizten duela ikusteak, berdin zaio potolonek jaramonik egiten dion edo ez. Irakurtzeko bat eman behar diola hartu du buruan. Hiperprolaktinemiarik gabeko galaktorrea amarekiko harreman patologiko kasu batean. PSI guztiekin kritiko izanik ere ez dio honik egiten gaztearen organizismo itxuak. Bere posizio ustez zientifikotik mespretsatu egiten baitu biokimika ez den oro, esoterismo hutsa bailitzan. Aspaldidanik betetzen ditu historiak zuzenean ordenagailuan, naiz ez dagoen ziur prozedurarik egokiena den. Tekla jotze hotza, soa pantailara desbideratua, pazientea eroso eta ongi hartua senti dadin. Azkar idazten du alabaina, amnesiaren datak eskantzen dizkie ez dute interes handirik, baina atzoak duela 6 edo 7 hilabete alabari depresioi bat tratatu ziotela. Esan duenean ezin izan du eragin dion azaldura eskutatu. Ez du uste, azken urtetan psikofarmakoek ezagutu duten garapena kontuan. Lehen, generazioko antidepresibo trizikliko bat eman ala ez, kasu horretan triptilina izan baitekeen, galaktorrearen eragile. Ikusi izan du bitxiakorik. Botikaren izenaz gogoratzen diren galdetu die, triptizol, anafranil edo dogmatil adibidez. Hauze izan dalila desiratuz. Triptizol da. Familiaren lagun mina omen den psikiatrak errezetatu zion. Tumore hipofisikoarekin izuto dituen berberak. Ezagutzen du izenez.
eta benetan zen entzute handikoak errezetatua zegoela uste zuen. Hor dago gakoa, kontziente da, prolaktineren gehitzea da eta galaktorrea triptizolarekin lotzea ez dela merituko handiko kontua, eta hala ere, kausa ondorio hipotesia ezarri ondoren, mirespen adierazpenen baten bila begiratu dio egoiliari, eta ez du horrelakorik ikusi. Dena dela, botikak eraginiko mekanismo biokimikoa esplikatu dio, eta labur eta handikoak izan nahian itzulpena egin du bi emakumentzat. Pentsatzen du antidepresiborik behar baldin badu inhibitzaile selektiboak dituztenetakoak erabiltzera pasatu beharko lukeela, baina psikiatra batek esan behar du hori. Deituko diola telefonoz bereari eta analitika bat agindu dio, badaezpadan eta partikularrazki berriro ikusteko aukera bat izatearren. Behar balitz familiatik hain gertu ez lekoken psikiatra baten gana jotzeko, komenigarritasunaz konbentzitzeko. Maria Amor, oraingoan erizainak ez du deitura kantatu beharrik. Maria Amor, Maria Amor, ezin propioagoko izena prostituta batentzat. Mulatoa da eta dominikarra. Atean azaltzen delarik, buru gainean erretilu bat daramala iruditzen zaio. Ananas, laranjas, limoiez eta bananas betea. Ezin hobeto egokitzen zaio emakume tropikalaren ereduari. Abaitua konbentzitua dagoen arren, ahaleginak egiten dituela oparotasuna disimulatzen, diskrezioz janzten baitu, eta ez da makillatzen. Ospitalera egiten dituen bizitetan behintzat, kalean ez du inoiz ikusi. Diosal egiteko sobera hatz luzeak dituen eskua lutsatu dio. Gaina erakutsiz eta buru paperaino altxatuta, ia muin ematea nahi bailuen. Eta baituak bereetan hartu du, sobera txeratzua saldu nahi ez badu ere. IESaren analizia ezezkoa atera dela ezagutarazi ondoren egin duen aretasun. Oihua hain da zorrotza eta luzea zor. Solairo osoan entzun behar izan baitute. Zabairantz jaso ditu besoak. Eskuat bat eginda. Gracias Virgencita de las Mercedes. Mesedetako Ama Virginia Errepublika Dominikarreko zaindaria dela argitu dio. Eskuak mailan bermatuta ia sudurra uskitzeraino. Gerturatzen zaio mai gainetik. Nola esker diezaioken galdetzeko. Tentagarria da medikuarentzat naturaren erabakiak lorpen profesionala bezala beretzea. Egin ohi dute eta hain batean normala da. Azken finean aitzikoa ere gertatzen baita. Hotz medikuari leporatzen zaizkiola naturaren galerak, baina ez zaio zintzoa iruditzen. Beraz, analitika eskatzea besterik ez duela egin esan dio. Bera dela osasuntsu eta sasoiko eta mardul dagoena. Sanai fuerte? Eskuak aldaketan jarriz, begiak zabal irekita, zuriturik ia, eta azentua karikaturaraino azpimarratuz. ¿Qué me quiere decir el doctor con sanai fuerte? Eta baituak buruko zapiorintxu koloratua ikusi dio orain, korapiloaren bi hegal luzeak kopetan tente. Que estoy gorda? Eta gorputz galanta astintzen dion algaraz egin du barre. Gerrako istorioak. Emakume horren proseneta, joan zen hilean sepsi generalizatu batek hartuta hilda,
Droga trafikatzaile txiki bat zen, ospitalean ezaguna iesa zuelako. Tipoak berak kontatu zion, totaleko naturaltasunez eta bere maltzurkeria zarro, etari maila txikiko gameluak eizatzeari eman zion garaian, susmo txarra hartu zion dei bat jaso zuela, negozio baterako hitzordua emanez. Arrainak anaia bat zuen, bikia, aski antzekoa, ezker abertzalearen giroan ibiltzen zena, eta bururatu zitzaion edozein aitzakiarekin leku berean eta ordu berean itxaroteko eskatzea. Ordua iritzi zelarik, hitzorduaren leku inguruan ibili omen zen zelatatzen. Arkupeak zituen plazaren batean, Irunen esango luke. Eta zutabe baten atzean, eskutatuta anaia ikusi ahal izan zuen itxaroten ari zitzaiola. Eta handik laster, atzetik etorrita tiroz hil zuen bikotea. Barre egiten zuen kontatzerakoan. Onartu behar luke, hantxe ez ikusteak, pen emango liokela, eta dibertitu egiten dela erizainak kitzikatzen duenean, tankera hartu baitio, badakitela premiarik gabe mantentzen duela kontsultan. Errukia emateko irribarre egin dio orain, Maria Amorrek. Emakume gutxi egoten da eroso ginekologoaren mailan. Egoiliarrari utziko dio aztertzen eta bitartean psikiatra zaharra topatu eta galaktorrearen kasua mintzatuko zaio. Erizain berritxoaren aitzinean, emakume hori ukitzeko bat ere interesik ez duela argi utzi beharra, ziur asko. Esplorazio aretoa babesten duen errezela isteko bueltatutakoan espekuloa eusten duen egoilarraren eskuaz ohartu da. Ez du inoiz hain potoloa eta iletxoa ikusi. Eskularruak irten zaio. Potoloa harritu egin duen zakarrez eta espekuloa zorura erori zaio, izuarekin. Egoera barregarria. Zabalerdian dago traumatologiako 417ko atea. Amasemeak ikusi ditut artetik. Gaztea erdi etzanda laguntzailearen besaulkia liburu baten irakurketari emana. Atxoa, ohean jesarria, aurreko horman punturen baten kontemplazioan galduta. Abaituak atseginez egiaztatzen du traumatologiako buruak kasu egin diola, bere eskakizunari eta bakarri daudela. Gela bi oheko izan arren. Besaulkitik agurtzen du Kepak. Kaixo ilustre. Aurpegira erortzen zaizkion kizkur beltzak aldenduz. Bizarra luzatzen utzi du, beltza eta kirrua ere. Emakumeari hurbildu zaio. A su hijo un día no le vamos a conocer con tanto pelo. Atxoak harretaz begiratu dio, inongo inhibiziori gabe aurpegia aztertzen. Norden asmatu nahian. Aditasuna galdutako pertsona desorientatuaren begiratua du. Esku hartu dio, iharra eta sumeldua, eta zer moduz dagoen galdetu dionean, abaituaren gana itzulia zuen burua zuzendu, eta hotz nekatu ez, ¿para qué te has molestado en venir, Juan? Esan dio Andaluziarren hizkera sarratuan. Kepak ez omen daki zein Juanekin nahazten duen. Ingresatu aurretik, orientatzeko arazoak baldin bazituen, erabat galdua eta nahazia dago orain. Neurri handi batean, eguneroko espaziotik ateratzaren ondorioa da noski bere irudiko, baina baita zaharrei, sobera orduri jarrez daitezen antza, ia, sistematikoki eta gehienetan kalterako, aloperidol bezalako psikofarmakoak ematen dizkietelako. Onartzen du semeak baduela kesatzeko motiborik. Amak buruan kolpe handia hartu duenez, jauzita eta konortea galduta ere egon baitzen, ingresatu egin zuten. Neurokirurgian aztertu ondoren, hematoma subdural handi bat antzeman zioten, interbenitu gabe eta giza birzurgatu zena. Emakumeak ez zuen ibili nahi ordea, semearen esanetan sufritzeko gaitasun itzela izan arren kezu zen, eta garrasi bizian hasten zitzaion erizainek transituan bueltaka ibiltzera behartzen zutenean. Medikuei jakinarazi zien ibiltze saioak tortura zirela eta emakumeak egia sufritzen zuela, baina ez zioten jaramonik egin.
pertsona bitzi eta problematikotzat jotzen zuten, irakurtzen ikusten zutelako, hala uste du. Beren lana zela gaixoari zer komeni zitzaion jakitea erantzun zioten, eta hoetik ateratzen zuten goiz eta arratsaldez alferra eta kesatia esaten ziotela, naiz oin gainean ezin eta oinazek keinu handiak egiten zituen. Semeak berak ibilarazten zuen bestela ezindua geratuko zela segurtatzen ziotelako, eta trantsituan gora eta bera eramaten zuen andrakila, minbera bat bezala arrastaka. Abaituak ez zuen jakin Italian igarotako oporren ondoren itzuli zen arte, eta emakumea jesarrita ikusi bezainarin igarri zion mokor bat hautsia zuela gutxienez. Hartzen zuen posturagatik ageri zen besterik gabe, eta zaharretatik 185 hausten zaiolako aldaka, hautsi ondoren ez badira jauzi. Erradiografia simple batek baieztatu zuen diagnostikoa. Horregaitik dago traumatologian ingresatua, portzelanazko mokorrarekin. Burutik egin zaio eta Joan izeneko norbaitekin nahazten du abaitua orain. Neurokirurgiako zerbitzu burua salatzeko asmoa azaldu zionean, egin zezala esan zion abaituak. Animatu egin zuen. Hotza atera bai, iraindu eta mehatxatu zituen goikoak eta behekoak, baina ez du besterik egin. Salaketa zertan den galdetu dio eta erantzuna berandu dela engoitik. Egiaz, gertatzen zaiona da beldur dela ez ote luketen bera salatuko sortu zuen eskandaluarengatik. Zerbitzuburua paparretik heldu eta bultzaka ere ibili baitzuen. Damu du orain eta kontsolatu egiten da esanez, nahiago duela aurpegira mundu guztiaren aurrean bota ziena bota, diru publikotik indemnizazio bezala dirutsu bat jaso baino. Besterik nahiko zuken abaituak, gertaturikoak behar bezalako salaketa merezi zuelako eta zerbitzuburua ezin ikusian dudalako. Bere koinatua da hain zuzen, Pilarren aizparen senarra, eta haren zerbitzuburua halaber aitaren klinikan. Atean jo dute eta baimena jasotzeko denborarik hartu gabe ireki da. Pijama arrosa koloreko bi laguntzaile sartu dira asmotsu. Emakumea agurtu dute goeburuko arbel garbigarria idatzita dagoen izena erabiliz. ¿Qué tal estamos hoy, Eugenia? Eta bietako batek erdi jaitsita zegoen persiana igo du begietan min egiten duen argi turrusta bat sartzen uzteko. Agerikoa da presa daukatela, halako denboran hainbeste gela egin beharra izango dute noski. Baina maiteko tratatzen dute emakumea familiartasunez, tuteoa erabiliz, barnean dagoen girorako ozenegi hitz eginezala ere, inpostatua dirudien alaitasunean. Kanpora irteteko eskatu diete gizonei, astirik ez, kepak, Montgomery urtina jantzi, eta kafe bana hartzeko proposamena egin dio. Garrantzia handiko bat omen dauka kontatzeko burumakur, bi eskuak Montgomeryaren patriketan gordeak eta ahotsaren sendotasuna arren esateko erak zurekin hitz egin beharra daukat ume batek egina dirudi. Abaitua, diru konturen baten zantzu hartuta erne jarri da. Kafea kanpoko tabernaren batean hartuko dutela, ospitaleko kafetegia gainezka egoten dela dio kepak. Baina badaki erre ahal izateko irten nahi duela. Berari ez zaio kafetegia gustatzen, geltoki bateko bufeta ematen du. Islatzen duen irudia
etxeak eskaintzen duen medikuntza mailako azpitik dagoela uste du, anakronikoagoa dela. Fabrikako pildegia, patata tortillak eta txipiroi frikituko ipetxoak barran, eta aurrean bat azuridun ardo kopa eskuan asko hori du gogoan, ez baita aspaldi azaldu bertan. Oinez jaiztera behartu du Kepa. Atartean, sendagai erakusleak biribilean. Behar bada, ez dira sartzerakoan ikusi dituenak, baina berberak dirudite. Ondotik pasatzerakoan, bat baino gehiago dira burua disimulurik gabeko mespretsuz biratzen dutenak. Eta Kepak, putrepanda, batekin erantzuten, ahapeka, baina bere ahotsaren indarra kontuan hartuta, abaitua ez da ziur ez ote duten entzuna ahal izan, eta besortik hartu du itxu bati heltzen zaion bezala, kalera zuzen eramateko gelditu gabe. Taberna aukeratzea ez da erraz. Kepak aldapa behera eskuineko lehena proposatu dio, arrautza nahiko desente batzuk patata prigituekin eta txorizoarekin jateko, baina abaituak ez dio bere buruari halakorik permititzen ordu horretan, ez da beste edozein ordutan ere egia esan. Kepak gehiago zaindu behar lukeela pentsatzen du, baina ez dio esan. Aspaldi erabaki zuen marmarrean gehiago ez aritzea, kontzientzia hartu baitzuen ama gaikarri baten antzandia ari zela hartzen. Gonbito larria ematen dio dena den txorizo prigituaren usaina gogoratu gutzak. Kafe hartuko genuela esan dugu. Korrika egin behar izan dute autorik gabeko tarte labur batean galtzada gurutzatzeko. Esaioa sola lekua, kafetxarra ematen dute bazter guztietan. Aste batzuk daramatza mendira joan gabe eta motel sentitzen da. Bestalde, gidariek arinagotu egiten dutelako sentipena dauka, oinezkoak debekatuko lekuren batetik pasatzen ikusten dituztelarik. Ziur asko irudipen faltzua da, arrisku zerrastadari loturikoa, bi norantzkoa baita galtzada, trafikoa, ugari eta bizia. Galdetu dio Kepari berak ote duen gidarien joburu bihurtzen direlako susmo hori, baina bi pauso horren aurrera godoa eta ez du entzun. Arrabotzizugarria dago eta esan ohi du erdigorra dagoela, leherketa baten ondoren, egia izango da. Berak bai, entzun dio putreak direla esaten. Haren parean jarri da sendagai erakuslez ari dela erantzun dio zeintzuez ari den galdetutakoan. Eta badakiela zertaz ari den, bera ere sendagai erakuslea izan zenez. Abaituak lortu zion esringekoa lanak urtebete eskaz iraun zion aurren. Denek esaten zuten bademekun bat zeukala buruan. Entzegu kliniko nagusien emaitzaz informaz zezakeela. Farmakopeako produktu guztien interakzio eta kontraindikazioaz eta sekulakoa saltzen zuela. Kepak berak egiten ditu txisteak horretaz. Orduan, komentatutako botikinak ere, gainezka omen zeuden berak saltzen zuen esring etxeko triaginon antizorgailu hormonal trifasikoaz. Laster azaldu ziren arazoak. Lanean hasi eta 6 edo 7 hilabetera hor nonbait abaitua beste mediku bat zuen esamezak entzuten hasi zen. Gaitzi zitzaien botika berriez informatzeko, baino gehiago bizitatzen zituelako laborategiei salduta zeudela aurpegiratzearren. Bazekien arazoak zituela, baina laborategiak finantzatzen zuen
kongresu baten klausurako ekitaldian jo zuen goia. Aretoa mukuru zegoen eta jendea koktelarekin eta ondorengo afariaren esperoan animatuta. Kongresuaren presidenteak eta laborategiaren Espainiarako zuzendariak tribuna batetik era ez formalean ematen zituzten azken agurrak entzuten. Eta ekitaldia amaitzeko zegoela, Kepa saldu zen. Bayer, Sinfa, Merck, Pharma, Lieberman, Ibis laborategien iragarkiz estalia zeukan bata zuria soinean. Formula bateko pilotua irudi eta isiltasuna eskatu zuen tarimatik. Txalo artean hartu zuen jendeak loratzeko bidean zeuden denak. Eta bromaren bat izango zela uste izan zuten. Urte haietan izan ere, modan jartzen hasia zen, kongresuetako klausuretan, emanaldien parodia egiten zuten pailazoak azaltzea. El medicamento ha sustituido al médico en el sitial del hechicero, ekin zion Kepak barre artean oraindik, baina ez zuen luze jardun. Isiltasun izostu bat zabaldu zen laster. Sendagaietan egiten zen xaupen publiko ikaragarria eta iraunezina aipatu zuen, eta ondoren, botika berriak sortzen halako bi gastatzea marketingean leporatu zien laborategiei. Gaitziduraren murmurioa gehituz joan zen uin baten gizan, egun haietan Italian gertaturikoa aipatu zuenean. Herri akusazioak eroskeria egotzi ziela milaka sendakai erakusleri eta ehunka bidaia agentziari. Eta langile baten urteko irabaziak baino doble pasa balioko erregaliak jaso izana milaka medikuri. Halako batean, Alzola otorrinuak, hor esaten diote ustez munduak eman duen otorrinolaringolo hori gonena delako, nahikoa zuela esan zion, bere karraskari irribarreaz ondora hurbilduta. Eta ez baitzion jaramon ere egin, maukatik oratu nahi izan zuen. Okerrago izan zen ura, Kepak artean eoki eta lasai hitz egin bazuen, oiuka jarri baitzitzaion. Joan zedila nahi bazuen, urtero egiten zuen bezala, Norvegiako fiordoetara edo Karibeko putetara laborategien lepotik. Eta orduan bai, segurtasunekoek kalera atera zuten. Lanetik bota zuten noski. Abaituak ezaindu egin zion alferrikako ateraldi suizida hura, eta burumakur entzun zion gaiztakeriaren batengatik haserre egiten zaion mutikoa bailitzan. Pilarri berriz, keinu ausarta eta divertigarria iruditu zitzaion, eta gertatuak ez zion eragotzi atseginez tratatzen jarraitzea naiz hor bere koinatua eta jefe Jago Alsolaren anaia den. Zer duda egin, berari sekula barkatuko ez liokeena onartzen dio Kepari. Herrieta egin zuten horregatik ere. Zumintzen zuena zen, Pilarrentzat ekintza heroikoa zen, zuhurgabekeria haren ordainak berak ordaindu beharko zituela. Lanari berari esker lortu zuenez gero. Leku txarrean uzten zuelako eta, are okerrago, irabazi iturririk gabe geratuta laguntza eske etorriko zitzaiolako berandu baino lehen. Horrela gertatu gainera, bi amets zituen Kepak. Lehena, mai gutxi batzuk izango zituen jatetxe txikia zabaltzea, non menu labur bat eskainiko zuen eguneko azokaren araberakoa. Onartu behar du oso sukaldari ona dela. Bigarren ametsa liburu denda bat zen, kafea edo tea hartuz lasaitasunean irakurri ahal izateko gune bat izango zena. Nobedadeen merkatutikat nolabait esateko. Kalitate handiko eta prezio txikiko obrak, bere irizpideen arabera aukeratuak. Laguntzeko esaten zion Pilarrek, bi egitasmoen artean liburu dendarena iruditzen zitzaion zentzuzkoena, edo beki esan da, arrisku gutxienekoa.
Ez baitzuen uste Kepak nolako eskuzabala den jakinda, eta jazz eta blues musika beroaz sortu nahi zuen lagun giroan, bezero finkoei kontsumizioa kobratzeko adorerik edukiko zuenik. Ezta inguruko guztia gonbidatzeko joera menderatzeko ere. Tabernan sartzen den aldiro egin ohi duen bezala. Horrek ez zuen esan nahi liburudendaren negozioari arriskurik ikusten ez zionik. Ikusten zizkion, eta lehen aukeraren antzekoak, baina kulturaren alde makurtu ziren ibaietako kampus ondoan lokal txiki bat aurkitu zutelako. Eta bereziki Edurnek, Keparen emazteak, abaituaren susmo berak zituelako, eta tabernako ordutegiari ez ziolako iristen bizimodu ordenatu bat eraman ahal izateko egokiena. Dezepzioa izan zen Pilarrentzat. Ez dute inoiz jakingo jatetxe txikiarena nola aterako zen. Liburudenda behintzat ez da ondo joan. Kampusaren ondoan egoteak ez zuen lekua berek uste bezain estrategikoa egiten. Agidanez, unibertsitatera hurbiltzen diren ikasleak, klaseak hartzeko edo tabernan jokoan aritzeko joaten dira soilik. Ez dute bestelako bizitzarik egiten, han. Eta liburu erosketak gainerakoak bezala ziurrenik zentroan egiten dituzte, han ez behintzat. Gainera, salmentarako liburuak bere gustu eta kalitate irizpideen arabera aukeratzeaz beste, uko egin dio testu liburuak eskaintzeari. Ez omen duelako laborategien mundua utzi lotsarik ez duten katedradun lapurren negozio zikinaren parte hartzeko. Handik eta hemendik kopiatuz eta pegatuz osatutako testu ezin txarragoak urrearen prezioan ikaslei erostaraziz. Nobleagoa omen litzateke kokaina trafikatzea. Zainetakoak heltzen du abaitua horrelakoak entzuten dizkion bakoitzean. Amorrazioa ematen dio horren zintzoa izatea. Azken finean, berari dagokiolako gero duintasunaren ordainari aurre ematea. Dirutza gastatua da liburudenda ditxosozkoarekin. Eta bide batez, errudunaren arra dauka. Azken finean, behar ez duen diru baten galtzeak hainbeste min ematen diolako. Ziur baitago Kepak berak elukeela dudarik izango, behar izan ez gero daukan guztia berari ematen. Ez dauka ezen ordea. Funtzean, haserre eta kontzientzia txar sentimendu kontrakarrekoan nahastea da Kepak eta haren negozioak eragiten diotena. Orain, medikuen ustelkeriari buruzko betilako berbajarioaren helburua diru eskaeraren momentua geroratzea izango delakoan, tabernara iritzi arte itxoitea erabaki du zertaz hitz egin nahi dion galdetzeko. Taru geho, hiztegietan ez dator benitza. Medikurik ondratuenari ere zaila zaio farmazeutikoetatik 100% libre izatea. Dena finantzatzen dutelako. Ados egon arren, eta naiz abaituak badakien, praktikan azkagarri horietaz mintzo baldin bazaio, konplizitatez dela bera salbuespenetan daukanez, mindu egiten du maila batetik goiti. Irudi bailuke, zerbait egitea legokiokeela, eta ezintasun handia sumatzen du. Azkenerako, profesioaren defentsa egiten bukatu du ezinbestean. Eroskeria ez dute mediko guztiek onartzen, eta okerrenean, askok generikoak errezetatzeko zailtasunak edukiagatik demagun. Amoxicillinaren ordez, klamoxil agintzeko gasolina txekeak jasotzen dituzelako, ez du uste ugariak izango direnik pazientearen osasunaren kontra errezetatze eta inoko salduak.
Zaloa omen da, hatzarekin seinalatuz. Tabernan daude jadanik. Zurezko mai bernizatuak, hartuak edo bazkariak zerbitzatzeko prestatuak dagoeneko. Barraren kale alderako erretxean kokatu dira, aholki altu banatan. Uste ote duen mediku asko dagoela bera bezala erregaliei uko egiteko prest. Areago naskatu du erostezinen aldarean paratze horrek. Ez dio honik egiten hain uste zintxoan edukitzeak. 1970ko Vega Sicilia uniko kutxa bati esateko prest legokeen beste inor ezagutzen alduen. Behin eta birritan gogora ekartzen duen kontua, abaitua damudak otatu izana. Harira etorri ala ez jakinaren gainean jartzen baititu denak. Urteak dira, erregaliei uko egiteko erabakia hartu zuela. Pilarrekin hitz egin zuen eta ados egon zen, zentsurik gabeko gehiegikeria zela pentsatuko zuen arren. Beti esaten dio Demasekoa dela gauza guztietan, baina tankera eman zion atezainari, Valladolideko herriska bateko sozialista sutsua, ulertzen zuela erabakiaren zentsua. Eguberri haietan inoren oparirik ez hartzeko agindu zionean. Semearen aurrean esan zion, naita, aita ustelgaitzaren zintxotasunaz jabezedin. Zergaitik eta egun batean, goizean goiz, gizonak atea jo zuela larri, banatzaile bat zegoela bebarruan 1970ko Vega Sicilia uniko kutxa bat entregatzeko mandatuarekin, eta ziurtatu nahi zuela jaso behar zuen edo ez. Ezeskoak, edozein eta edonondikako erregalientzako balio zuela berretzi zion, eta erabaki horrekin gizonaren mirespen betirakoa lortu zuen. Jakinaren gainean baitzegoen bere jatorriko ardoaren balioaz, eta lehiatu zen Alafede auzoan abaitua doktorearen prestutasuna lau haizetan zabaltzen. Ongi begiratuta, erabaki errentagarria izan zitzaion nartzisismoa gizentzeko, baina inpostorea sentitzen da Kepak miresmenez gogorarazten dionean. Doludu Vega Sicilia kutxa, errefusatu ordez, duela gitzi zendu den atezainari ez emana. Ziur asko hori da Kepak egingo zukeena. Edan ezina da kafea. Zertan ote dagoen kafe bertsua erabiliz, kolombiarrak generalean eta makina berak italiarrak gure tabernetan ematen duten kafeak ez duen zer ikusirik Italian zerbitzatzen denarekin, galdetzen do bere buruari. Giza faktorea pentsatzen du. Hemengo tabernetan kafea makinan kargatu, urari eman eta bertan lagatzen dute zaindu gabe. Kikara oraindi betea barraren barneko ertzera bultzatu du beraz, eta Kepak seinale horren zain egona balitz bezala etzetik aldegin duela esan dio. Erronda ordaindu nahi duela adierazteko, ohi duen bezala, eskuaz kolpatu du barra. Atzarinaren eta luzearen artean bilete tolostua zut eskainiz, abaituari. Harriduraz eta gaitzespenez ere, nolaz, baina alde egin duen etzetik irten zaiola aski ozen. Ez zatekeen gehiago harrituko etzetik bidali dutela entzunda. Ezin ulertzeko neurrian maitemindua iruditu izan baitzaio beti emazteaz, bere burua psikopedagogotzat azaldu ohi duen kurtzi bat, hile horiz gaizki tindatua, ahalduen guztietan frantsesez eta Frantziako telebistaz mintzo, senarra gutxiespenez tratatzen duen oilo gangarra. Bi bikoteak elkarrekin afaritara atera direnetan, kezu azaldu izan da zeramaten bizimoduagaitik. Ez motiborik gabe ziur asko, baina abaituak krudela deritzo Kepak hartzen duen tratuari, mozteko modu takar hori bestea maitekor jartzen zaionean. Ez etorri niri andaluzkeria horiekin, nornahirekin daudela akatzak aurpegira botatzeko modua.
Kepa aldiz beti azaltzen da ezin hartatzuago, maite du, miresten ditu familia, onusteko neskaren manera finak eta frantzez perfektua. Arro dago hartaz eta senar martemendu anitzen kasua izan oiden antzera, haren ingurune guztiaz. Arro azaltzen da eskon familiarek baserriaz, Goierriko antzinakoena omen, baita aita ama ginarrebez, gizona etxegintza dirututako tratante listoa, baita aita listoa eta Andrea zorginutza. Bertute nagusia, munduko zurrukuturik hoberenak egitaia duena. Abaituari beti iruditu izan zaio, alabarekin eskontzeari etekina atera nahi zion, Andaluziar altropa bat zela, haizeak handikonantz ekarria. Sarritan, ikusi uste izan du Keparen zakur zafratu begietan, jakitun deia Andresaren mesprezuaz, baina ari ere ezaio noski erraza gertatuko ondoan edukitzea, eta egia da emakumeak ordena jartzen diola bizitzan. Mundu guztiak dituela arazoak esan behartu da, abaitua. Interpretatu nahian, alde egitea kalapita bat baino ez dela izan eta konponduko direla. Noski, burura datorkio, Mirakurzen barrena orduko 100 kilometrora egin duen ibilbidea, pilaratea ireki eta martxan jauzi egiteko zorian. Denok ditugu arazoak, berretsi du gai horretan utziko duela pentsatuz. Arazo pertsonalak entzun beharrak abaildu egiten du, baina ezin uka lezake lasaitu bat hartu duela kafearen gomita, dirua eskatzeko ez dela izan ikusirik. Ezin nuen gehiago, amaitu da. Itxuraz, lasai jaurki zaizkio hitzok, biziki atsegina ez den gertakizunen bat egiaztatu balu bezala, baina ahotsaren doinuan bestelako emoziorik erakutsi gabe. Bigarrenez eta hirugarrenez amaitu da, erantzi ondoren, alabaina, ukalondoak barra gainean finkatu eta eskuartean eutsi du burua, eroritasun edo etsimendu sakona adieraziz. Abaituak inguruan begiratu du bitartean, hain espantuzkoa deritzon keinu hori inork erreparatu dezakeen beldur. Ospitaletik gertu daudenez pentsatzekoa bailitzateke gaitz hilgarri baten diagnostikoa eman berri diotela. Zalantzan da eskua beza gainean jarri ala ez. Altxatu egin da apur bat, baina larregikeria da noski berea ere eta pauso bat aldentzea erabaki du. Hala diraute biek, isilik tartetxo batean, orain jendez bete den barraren ertzean. Zerbitzariak, kikarak jatzotzerakoan, naturala iruditzen zaio bat betea egotea. Usaintzeko eskatu duela pentsatzen du noski. Besterik hartuko duten galtetzen dien arte. Lekua libre utz dezatela agintzeko modua. Abaituak, beste pauso bat eman du batzerantz, barratik aldentzearren. Eduk behar luke zerbait esateko emaztea utzi duen lagun bati. Bururatzen zaiona, ongi egin duzu, zatarra eta kurtsia da, baina ez daki ongi irudituko ote litzaiokeen eta besterik ezean lehengoari eutsi dio. Bikote guztiok dauzkagu arazoak, bere barrena erakutsi behar izatera arriskatuz, beroriek duten arazoa zein den birritan galdetuko balio.
ez dio galdetu. Ez dirudizan dionaz konturatu denik. Bukatu da, errepikatu baino ez du egiten auskalo zenbatgarren aldiz. Buruaz, ukatuz eta oraingoan. Abaituak beldur baita ez, ote den negarrez hasiko. Kanpora ateratzea proposatu dio. Goxoa da eguzkia aurpegian. Atertu gabeko euria izan duten 15 egunen ondoren. Eta susmoa du, jezarri diren terrazan trafiko hotza itzelekoa izanagatik. Begiak bilduz, gero lo hartuko lukela. Eta aurpegia igurtzen du, eskuekin, nagiak, kentzeko, nahi gabearen, adierazpentzat, hartzerik balegokeen keinua eginez, ongi pentsatu behar zenuke. Noiz edo noiz iruditu izan, zaio, ez dela inoiz gauza, izan sentimendu noblerik izateko. Noble besteren oinazeak eraginiko oinazea izan daitekeen neurrian, edo inoren alaitasunean inspiratutako alaitasuna. Azken, finean, ez daukala maitatzeko gaitasunik. Denbora pixka bat hartu, eta gauzek onera egingo dutela esan dio berriro. Barruan daukana jaurtitzeko gogoa lotuz. Ondo egin duela emakume itxuzi eta mingotz hori behingotz utzita. Haren eskuak datozkio akordura. Zuriak, potoloak, azkozkorretako zulotxoekin. Moja batenak irudi, bere burua sedutzaitzaletzat edukitzeko. Pretentzio patetikoa adieratzen duten. Azkazal, luze eta guingarrenengatik ez balitz. Hemendik puska batera ekaitzaren ondoko argia ikusiko duela eta harrigarria egingo zaiola. Hainbeste urtez alda menean nositu itzana. Ezetz dio Kepak, ez daukala iraganera jotzerik. Bizardun beltzaran sendo horrek, bekokira jausten zaizkion kiskurren azpian, ezeak ageri zaizkion begien so noblea, galdu egiten da, non edo non, aurreko espondatik gora, asko maite izan duela esaterakoan. Maite duela oraindik, baina ezin zutela elkarrekin bizi, eta ez duela beste erremediorik izan alde egitea baino. Norbaiten hitzez, batzuetan, indartzuenak ezin badu, ahulenari omen dagokio alde egiteko erabakia hartzea. Hasiak omen dituzte banatzeko zuzemenak. Uko egin dio etxearen jabegoari. Ez duelako berarentzat deus gorde nahi. Eta beste bat aurkitu du Morlansen. Amarekin biziko da egoitzaren batean lekua egiten dioten arte. Horretarako ere ordua iritzi zaiola uste baitu. Ama zaharrerekin bizi izan beharrak baldintzatuko omen zituen harremanak, baina ez du uste hausturaren arrazoia izan denik. Zuk zer uste duzu? Erabakiak ez azkarregi hartzeko, abaituak atzera. Hasteko eta bat, mesfidantza dio gizon batzuek, emazteari alde egindakoan, etxea oparituz azaltzen duten jarrera dotore eta eskuzabalari. Erruduntasunaren ondorioa deritzolako. Arinago iez egin alizateko modua. Damutu litezke gerora. Sinetzia dago oraindaino arazoak izan baldin baditu, eginbideak betetzeko, hemendik aurrera ez dituela gutxiago edukiko, etxea sarduratu, ama zaindu, eta bizitza nola edo hala ordenatu bat
egiteko. Oraingoz behintzat, Iñaki Abaitua lasaitu eginda, etxetik lekutua den gizona suntsitu ez delako. Baina ematen ari zaion laguntzarekin, sobera pozik ez eta Miramongo arbelaitzenean bazkaltzeko gonbitea luzatzea pentsatu du kontzientzia txarra arintzeko, naiz lehenbailen etxeratu nahi luken Pilarrekin elkartu ahal izateko. Haserre daudenean, areagotu egiten zaio arekin egon beharra. Elkarren ondoan, zenbat eta gehiago iraun, gauzagarriago egiten delakoan bizi diren egoera gainditzeko behar luketen miraria. Bietako batek, hitz edo keinu salbatzailea sortzea. Bururatu zaio, naiz lagunaren zoritxarraz baliatzeak onik egiten ez dion, Keparen banatzearen berri emanik. Badakizu Kepak etxetik alde egin duela? Bidea zabalduko liokela berenaz hitz egin ahal izateari. Era desberdinetan ari da berria emateko probasaioa buruz egiten, penaz, azentu berezirik gabe, jostalari agian. Badakizu, Kepak pikutara bidali du atsoa. Pilarrek berak ez baitu oso gogoko emaztea, baina ez da erantzuna irudikatzeko gai edo hobeto esan da, bururatzen zaizkion aukerak ez dira animoa ematekoak. Abai, begiak sudokotik altxatuz edo altxatu gabe. Batzuen ordua, edo okerrago. Zergatik auzoa zeu ere, besteak beste. Eta bazkaltzeko proposamena luzatzea erabaki du. Pozik onartu dio, Ollagorraren denboraldia aurreratu egin omen da eta ikaragarri ongi prestatzen dituela arbelaitzek. Autoan animatuago dirudi orain, emaztea hitz egiten jarraitzen du hatik. Arrun gozakaitz omen zegoen, mingostuta. Arazoak zeuzkaten diruarekin, amarekin, alabarekin beste horren beste nota txarrak ekartzen dituelako. Ea nork ez daukan arazorik. Arazoak ez omen ziren arazoa. Azken boladan hartua zuen jeloskortasuna izugarria omen zen ezin eramana. Beti zuen zelatan, galdekatzen, salatzen, patrika miatzen eta burura etortzen zitzaion guztia modu txarrean esaten. Aspertu zuen arte. Momenturik ezustekoenean eta lekurik desegokienean, gauza horiek gertatu ohi diren bezala dio, lehertu eta pikutara bidali zuen. Beharrik alaba etzegoen aurrean. Orain, lasaikiro ari da austuraz, sobera urruneko asuntoa edo beste norbaiti gertatutakoa balitz bezala. Eta bitartean, Iñaki Abaituak gidatzeari eman dio arreta osoa. Taloan utz egin da poliklinikan edo EITB-en ateratzen delako beti. Iritsi direnean, bi itzuli eman behar izan dizkio bide zuzena hartuko duela segurtatzeko. Keparekin galtzea, etzaio axola ordea, edo ez hainbeste behintzat. Ez duelako menosten, aitzitik, lasai eta umorez hartzen duelako. Ze ondo, abenturan sartu gara berriro, esan ohi du. Eta batez ere, berak seinale gutxi dagoela edo gehienak gaizki jarriak esaten duen aldiro, arrazoia ematen diolako. Ez Pilarrek bezala, ez da posible, galdu egin zara orain ere, eta abar. Ez du Ollagorrik eskatuko. Buruarekin zerbitzatu ohi dute. Bezeroak benetan hegazti mokoluze garesti hori zerbitzatzen diotelako segurtasuna izan dezan menturaz. Eta azalpen horrek areagotu egiten dio haitzeko arriskuan dagoen espezie bat jatearen sentsazioa. Nahiago mendietan libre utziko balituzte geratzen diren alebakarrak. Gainera, zapore ustez basoetakoa oso berezia duela aitorturik ere, paregabea noski, gozoegia iruditzen zaio. Morbidoa esan alba daiteke, gizakiaren haragiak omen daukanetik urre.
Kepak dio, esteekin prestatzen dutelako dela. Ardoa aukeratu eta eskaera egin ondoren, Kepak Jerse Lodiaren mauka jaso, beso beltzaran eta gihartzuak mai gainean antzumatu eta burua aurreratuz ia jakin nahi duen nola gertatu zen. Ez da usteko litzatekeen bezain istorio intimoa kontatzen diona. Londonera joana zen atxularren geroren lehen edizioko ale baten atzetik. Kontaktu batek Museo Britainiarrean inguruko liburu zaharren denda batean ote zegoen esan ziolako. Merezi zuen egiaztatzeak. Azkena saldu zen alea, Nafarroako gobernuak 30 milioi pesetatan erosi baitzuen. Negozio handia izan zitekeen Euskal Herrian, besteak beste erakundeen arteko lehia medio lor zezakeena baino salneurri askoz merkeagoan erosterik izango zuela pentsatzen baitzuen. Liburu dendara joan eta lehen behaketa bat egin zuen diskrezio handiz, zuzeneko galderarik gabe ez zuelako nahi, jabea kontura zedin informazioa egin baldin bazen, eskuetan zuenaren ahalesko balioaz. Bi edo hiru egunetan jarraian azaldu zen eta zenbait liburu interesgarri erosi zuen geroren bila denda mehatzea arren. Besteak beste, Eskofierren sukaldaritza liburu ilustratu bat eta Kristina Rosetairen poema liburu bat nakarrez azalestatua eta horrien ertzak urrekarak zituena. Garesti zamarra onartu behar zuen, baina arras ederra zena. Liburuaren arrastorik gabe jarraitzen zuen, hala ere, eta egun batean jabearekin garagardo bana hartzen ari zela adizkide egin baitziren. Ireki egin zitzaion eta euskalduna zela aitortuz azaldu zion. Artean, greziartzak azaldu zuen bere burua ilekirru eta azal beltzarana baliatuz. Gero, aurkitzen bazuen interes handiegia erakutsi gabe modu honean erosi ahal izateko. Bere hizkuntza zaharrean ordura arte idatzitako liburuen bila zebilela ondare pobre hura bildu beste inongo asmorik gabe. Baina pinta ugari ordaindu zizkion arren, eta libururen bat gehiago erosi, egiaztatu zuen gizonak etzekiela deusez geroz. Ez euskal liburu ez da euskaldunez ere, eta naiz liburudendaren azken zokoa miatzen atseginez utzi, ez zuen Axularren obraren aztanarik aurkitu. Itzulera, etzita egin zuela beraz, ez guztiz ordea, gerorik ez zuen liburu saltzailea. Zeinaren lagun mina egin zen, kontaktu garrantzitsua izan zitekelako, libururen zaharren import-esporterako. Hitz egingo dutela horretaz entzun dio esaten abaituak beldur apur batekin. Eta material dezenterekin beste bi egun foilez miatzen eman ondoren, aurkitu zuelako liburu interesgarririk dendarako. Astiro miazkatzen ditu oiagorraren ezurtxoak inongo inhibiziorik gabe, eta lizunak iruditu zaizkio koipez distiratzu espain harragitsuak. Iñaki abaituak irudika lezake ez entzun nahiago lukeen istorioa. Emazteari Londonera negozio handi bat egitera zijoala esan zion diru piloa alferrik bota esku utzik itzuli eta haserretu egin zitzaion.
Alde-aldera kontatzen diona da, Edurneren jelosia patologikoa azaltzeko zetasun gehigarriren batekin. Itzuleran, loiun, lama ematen hasi zitzaion galderaz josi beharrean, itxerdika esan ezetzela bakarrik joan eta gezurretan ari zela. Berak, berresten zionean, ez zuela deus egin Tate biak eta National Gallery ikusi besterik. Eta gau batean, Thatcherrek garbitu zuenetik Gipuzkoako enparantza, baina honestago dagoen Sohon begiratu bat emateaz gain, eta ez zuela hitzik egin kutsazaina edo zerbitzaria ez zen inolako emakumerekin. Erasoan hasita beldurtzekoa dela Edurne. Sinisten dio, bere ile tindatuarekin, ahotso zimelduarekin, hatz koskorretan zulotxoak dituen esku potzoloekin eta azazkal luzeko hatzekin. Harrotzen erositakoa ikusi nahi zuela sartu zion buruan, saltegi horietako poltsa zeramalako emakume batek eman ziona, hegazkinean sartu eta berehala liburuz beteta zekarrena, foileseko bat pentsatzen du, lehertu eta liburu guztiak lurrera jausi zitzaizkionean. Alferrik. Poltsa hura froga zen ezin ziola dela kontatu Londoneko bidaiaz. Behar bada, Harrodseko poltsa ikusita, frustratuta sentitu zen kaxmirrezko jertxe bat zekarkiola pentsatu zuelako. Baina kontua da oso erregalia berezi bat zekarkiola esanez, Kristina Rossettiren liburua erakutsi zionean, histeria atake bat eman ziola kasik. Alabarentzat soineko txukun bat erosi ezin, eta berak liburutan dirutzak xautzen dituela botatzen dio aurpegira. Kontuan hartu gabe, hain zuzen, dirua irabazteko joana zela Londonera liburuak erostera, bere ofizioa delako. Kontaketa eten du esku zabalduak besagainean parera altxatuta. Apaizek ofertorioan izaten duten jarrera horretan. Trabesean ebaki buru moko luzeari so, miazkatu gabe legokeen zerbaiten bila. Ezur guztiak baitaude garbi eta soil, besoak atzera gurutzatu zaitortzen dio, bera ere urduri zegoela. Bateko hau eta besteko ura, 3 ordu baino gehiago zeramatzalako erregabe. Estankora gerturatu zen zuri gabe zegoelako, eta Edurnek atzetik marmarka jarraitzen zuen bizimodu miserablea zeramalako dirurik gabe. Amaren karga sufritzera behartuta eta gainerakoak. Arrosario luze bat, eta ez beharreko kasualitatez, ohartu ez arren, Edurnek ukondo kolpe bat emanda agurtu egin zutela esan zion arte, sartzerakoan hegazkinean Harrodseko poltsa eman zion emakumearekin gurutzatu ziren, baina burua biratu zuenerako, bizkarrez zegoen eta ondoan zeraman gizonaren begi irtenekin egin zuen topo. Berokiarengatik ezagutu zuen emakumea, eta gizonak, maletaz eta Harrodseko poltsaz kargatuta, sudurra eta antiojoak bezala postizua zuela zirudien morsa biboteko bat, arreta handiz begiratu zion. Dioenez, emakume hura itzulerako hegaldian ezagutu zuela konbentzitzeko modurik ez zuen izan. Egia esatera ez zuela ezagutu. Poltsa hautsi zitzaionean beste bat eman ziola. Ez zekiela haren izenik, ezta non bizi zen ere, eta apenas etzu zuela haren ahotzik. Ez omen da ausartzen esan zizkion gauzak errepikatzen. Frakasatu bat izateaz gain alproja zela, emakume zalea. Ezin imagina dezakeela zer atera zen haren ahotik aeroportu osoa begira zutela. Duintasun hutsagatik eta hainbeste humilazio jasanezina zitzaiolako hartaratu omen zen. Ez zuela berarekin itzultzeko asmorik, eta taxi batean joango zela bakarrik. Eta hark berriz hain astoratua zirudiena Londonen beste emakume batekin ibilia zela uste zuelako.
Arras ongi zeritzola esan zion pena handirik gabe, eta 2 egun zituela hain zuzen bere trasteak eta amarenak jasotzeko. Osterantzean bebarrura aterako zizkiolako. Beraz, neurri batean egin zuen alde. Bazirudien emaztea zela atean jartzeko desiratzen zegoena. Agian amagin arreba ospitalaratzeak kargari gabeko bizimodua begitantzeko aukera eman zion. Nahigabetua ageri du aurpegia berriro Kepak, eta animoa emateko suertea izan duela esateko gogoa sortu zaio abaituari. Kontentagaitz zatar hori gainetik kendu duelako posik, gogoratuko duela kontatu dion guztia, baina kezkatu eginda Keparen bizitzak oraingo egoeran ama ezindua gainean eta ordena pixka bat jarriko dion inor gabe, bide zaila hartuko duela pentsatuz. Biak daude isilik, edanari polito eman diote, 2001ko hartadi botila eta erdi, Euskadin Euskadiko ardoa. Alaitasun borbor bat nabaritu du tupustean. Abaituak oso barnean, urdailazetik goiti ardoak nasaituriko burura. Pilarrek Keparen emaztearekin zerikusirik ez duelako sentimenduak eraginikoa da. Ez zukeen Edurne bezalako emakume triste eta mingotz bat hainbeste urte ondoan kontrolatzen pairatu ahal izango. Noski, bera ez da Kepa. Sarritan pentsatu ohi du Pilarrek bera baino gizon bohemioago bat beharko zukeela. Irekiagoa, alaiagoa ez hain langilea, superregoak gutxiago menderatua. Halakorekin, maizago irtean izango zuen eta gehiago bidaiatu. Ez dutasunik pasaraziko ez liokeen kasuan noski datorkio jarraian, baina ez da ziur horretaz ere. Batzuetan Pilar sobera ezagutzen duela iruditzen zaio, eta beste batzuetan ez duela inondik inora ezagutzen. Abaituak ez du postrerik hartuko. Maia askotzoko bezeroek euskaraz hitz egiten diete zerbitzariei, baina gero gaztelania erabiltzen dute mahaiko solasean. Garaibaiteko jauntxoek bezala, euskaraz baserritar jatorriko neskameekin eta zakurrekin bakarrik euskaraz. Ohitura horri zerbitzariek zer izisten ote dioten jakin nahi luke abaituak. Garaibateko neskameek ez bezala, ongi baino hobeto menderatzen baitute gaztelania, euskera bera baino aizeago maiz. Jatetxe askotan beren artean erabiltzen duten hizkuntza izanik, bezeroen mailetatik urruntzen diren bezain laster. Ondorio atera du, neurri batean behintzat, erdararenganako joera izan litekeela beti dauelako euskara ez dakien norbait, nahita ez gaztelania inposatzen duen amaian, eta bestetik zerbitzariekin eta zakurrekin komunikatzeak lexiko elemental eskatzen duelako. Beraz, neurri batean, euskarak badu herritu izaera zenbait jatetxetan. Antzina, latinak elizan zuenaren antzekoa. Kepak bai, hartuko du postrea. Hasieratik gorde behar izaten den urropil beroa, abaituak ainatz egin duena. Goizean zaila izan zaio gerrikoa barruko lehendabiziko zuloan iztea eta ezingo luke jasan urrengoan lotu beharra. Bere arauak dira gerrikoa lehen zuloan eta zati libreak gutxienez galtzen bi zerrendetatik pasatzeko beste luze. Histerikoa dela esaten dio Pilarrek, gizendu delako kexu denean. Zer moduz, Pilar? Bertatiko baten, buruan zeukala jakin izan balu bezala. Lagunari esan behar lioke, ez dutela elkarrekin lo egiten, miarritxatik bueltan, autoan ura gidari zetozela, amorruak hartuta, volante kolpe bat eman eta errepidetik ateratzeko zorian egon ziren hartatik. Egun hartan, noski,
Zainak azaldatzen dizkiolako kontzientzia izan zuela, eta bitxiena, ez dela motiboaz oroitzen. Ziur asko, zeharo aspertu zirelako miarritzen. Oheratzeko zeudela, irratiarekin lo egiteko duen maniagatik protesta egin zuela. Gokoan ez daukan uskeriagatik azerre, eta berako bezuela banakan lo egitea. Ondo dagoela esan dio. Etxita ere bai, klinikan bidea izten diolako ikusita. Alzolak ez diola ia operatzen usten, eta bazkide guztiak dituela aurka, aitak begiko duelako. Nolako suertea duzun. Ez dio eskatu argi dezaion zergaitik esaten duen. Agerikoa da. Pilar duelako. Hain berea duen keinu hori egiten dakusa. Jertzearen maukak edozertarako jasotzekoa. Eskuineko eskua altxatu du, zerbitzariari deika. Solterotza berria armainak on batekin eta abano eder batekin ospatu behar omen du. Inbidia eman dio abaituari. Ez du erretzen, baina gustoko ditu erretzaile honen errituak eta tabako onaren eta zedro egurraren usaina. Kontua eskatzeko profitatu du. Irteteko desioa nagusitu baitzaio tanpez. Gertatu oizaio. Kepak aditu baten modura dastatzen du armainaka, eta abaituari iruditzen zaio Espainiak dizdiratsu orain ere elastikoak dituela. Metreak kontua dakarrenean nahita erabili du aginduzko doinua. Berak egin duela gonbitea eta berak ordainduko duela esateko. Orain ez daki zergatik. Ez zuen uste engaina zezakenik eta. Horregatik ziurrenik pentsatzen zuen agitz eramangarriagoa gertatuko litzaiokelak keparekin oheratu izan balitz. Ez zukelako garrantzi handiago izango berak zehazten zuen bezala Chablis Grand Cru batez bustitako itxaski janaren ondorengo prostreak baino. Okerrena, Olgeta ura berak ordaindu izena zen. Pilarrek gutxitan erabiltzen dituen oinetako takoi luzedunak hanka puntarekin kendu eta sofa gainean etzan zen luze begire da jostakin ardo onak emoten duen doatuzunean. Ez zitzaion otu banketearen ondoren irauraldi bat nahi zezakenik. Eta nola nahi ere, ez zegoen bere erretuninetan maitasuna afaldu baino lehen egitea. Ezekien orduan zenbateraino sentitzen zen bakarrik. Eta zenbateraino behar zuen erregina bat bezala trataz ezaten. Liluratu egiten nau adurrak nolako eragina duen bizitzetan. Itxuleran daude jadanik, autoan, ospitaletik, Hernanira daraman errepidekin gurutzean abaituak esaldi anpatu hori seriotan bota duen jakiteko kepari begiratu dionean. Ezerk ez du adierazten hala izan ez denik, eta serioten ari dela jakitera eman nahi balu bezala errepikatu du. Adurren eraginak faszinatu egiten nau, bai. Eta baituak, baieztapena zertala datorren galdetu behar gabe, Edurnerekin izandako austuraz ari dela esan du. Menturaz, ez ziren bananduko emakumea ark jarrotzeko poltza bat eskaini ez balio hain zuzen.
Bere ustez, hori izan zelako gertakizunak abian jarri zituena. Beste saltegiren bateko poltsa izan balitz edo liburu denda batekoa, hobe. Edo besterik gabe poltsa bat, etzen deus gertatu izango. Ezta foileseko poltsa lertu izan espalitzaio ere. Edo espalu zupisteko hori gerozi. Leihoa irekita eramaten behartzen du abanoa itzalia edukiagatik. Kosta egiten zaio autobarnean erretzeko debekuari eustea, baino irmo mantendu da. Badaki keparekin gogorra izatea dagokiola, zakorrekin bezala, eremua irabazi ez diezaion. Edo erreko espazenu, esan dio, eta kepak buruarekin baietz. Edo erreko espanu, erantzun dio, APK. Azken momentuan, nekatuta delako eta Pilarrekin egon nahi duelako, ospitaletik pasatu gabe zuzenean etxera joatea erabaki du. Ospitale parean geratu da eta motorra itzali gabe, kepa jaizti dadin itxaron du. Alabaina ez dirudi egiteko asmorik daukanik, atea zabaldu duen arren. Irekia eduki du atea besoa luzatuta, nola ez dakien zeo zer esan nahi balio bezala. Eta noizbait, diruaren gaia aterako ote duen beldur, erne jarri da. Baina, kezkak ez du funtsik. Uste osoa duela hegazkinaren jarrozeko poltsa emanez patua baldintzatu zion emakumeak, berea ere erabaki zuela agitz ekintza sinplearekin, esan dio isilune luze baten ondoren, eta lasaitua hartu du abaituak. Baina, gaizki pentsatu izanaren errudun sentimentua datorkio atzera. Zertatik ateratzen duen oste hori galdetuta, bihozkada bat dela erantzun du. Atzenekoz begiztatu zuenean, larri zegoela iruditu omen zitzaion. Alase dio, eta bera haringailua zanpaka, tontakeriak esateari utzita joan dadin. Iaitsi da noizbait. Ahal eginduko dela ama oraindik astebete eduki dezaten ospitalean. Horrela, etxean hartzeko beharko duen azpiegitura prestatzeko. Txango bat egin beharko omen lukete aspaldiko partez. Zobi bat dator laster eta hitz egitekotan geratu dira. Pilar sofan jesarria dago, burua mahai apalean zabaldurik daukan egunkari gainera makurtuta. Bere betiko postura bat ere ez ergonomikoan besoak antxumatuta eta bularra ia izter gainean bermatua. Sudokoa egiten diardu. Era bateko arreta eskatzen dion ariketa, oso trebea den horretan. Sudokoak egitea inteligentzia motaren baten adierazpena baldin bada, Pilarrek oso garaia du. Abaituak berriz ez ditu laket kalkuluko jolasak. Ahalegin handia eskatzen diote eta ez zaizkio gratifikanteak gertatzen. Burua ez duelako oso bizkorra. Esango luke. Kaixo, abaituak egindako diosalari formula berarekin erantzun dio une labur batez begiratu ondoren. Ozta altxatu duen burua sudokutik. Zo bat besterik ez, distraitua edo aspertua lirudikeena apika. Begirada bat abaituaren aurpegitik hasi, eta beherako ibilbideari ekiteko abaila doirik hartuz, jauzirik egin gabe oinetaraino azkar doana,
eta ostera gora egiteko astia besterik behar ez duela arinago itzuli dena bidean inor gelditzeke, eta aurpegian atzera, bai, gelditzen da neurtzerik ez legokeen istant izugarri labur batez. Eta aztertzaile baino gogogabetua dirudien arren, kanpotik eta barrutik ikusi duela iruditu zaio. Geldirik iraun ohi du horrelakoetan, eskaner bat egiten dion sensazio horrekin, begirazuna egunkariaren horria itzultzen den arte, berengandik aldenduz. Orduan, honez gero begiritzanez diola, hau ertzean garbitu gabe utzi duen eta ispiluan atzemanez duen hortzetako pasta ondarraz oharazten du. Ari bat duela galtzetan, edo alkandoraren lepoa jaka gainetik ateratzen zaiola. Era horretako gauzez gaztigatu ohi du. Baina konbentzitua dago harrapatzen dizkiola, esaten ez dituen beste batzuk ere. Beraz, sudokuan hiltzatua du berriro zoa, kaixo, erantzun deonean, kaixo, ez alaia, ez tristea, neutroa, lehor samarra behar bada. Eguna nola joan zaion galdetzen animatu da, apartekorik ez. Notaritzakoaren ondoren, aitarekin egonda paperak ordenatzen. Apenas ebakuntzarik eduen. Garai batean, klinikat maternitateari esker eusten zion, baina 60ko hamarraldian hasi zen jaiotze kopuruaren jaitzearekin, gizarte gero eta informatuago batek exigitzen zuen, arreta molde berrien, koste egunean baino egunean handiagoak, eta medikuntza publikoaren hobekuntza eta garapenak amaiera eman zioten erditzearen negozioari. Eta zaharrak, iraunal izateko. Bide berriak iraki beste remediorik ez zuen izan. Horretarako, beste zuarengan, Jago Altzola, neurokirurgialariarengan eta honen anaia otorrinoarengan oinarritu zen. Estatu Batuetara bidali zituen eta itzulitakoan ikasitako teknikak aski ongen saldu zituzten ia monopolio modura. Lana egiteko bidea eman baitzieten. Ezin zaiola bizkarra eman esaten da bere koinatuaz, ireki egiten dizulako. Disko hernia guztiak operatu ditu, operatu zitezkenak eta ezin zitezkeenak, ezitzen ezirenak barne. Eta anaiak, Gipuzko erdia laringotomizatu du, teknika garai hartan berritzailea ongi amortizatuz. Baina ez zuten tekniken transmisiorik egin, ez dituzte berritu eta amaitu zaie zikloa. Pilarrek gauza gero eta okerrago doazela esan duenean, ez dio gogorarazi nahi izan hori aspaldi asko hartarazi zuela berak. Egiazki, esateko aukera handirik ez dio eman, gaia saiestearren edo. Eta zuk zer egin duzu, galdetu baitio begiak sudokuan itxatzita beti. Nahiago du horrela. Keparekin bazkaldu duela esan dio, non eta zer janduten, horretan bai, arreta handiagoa jarri duela iruditu zaio, eta datorren zubian mendira joateko asmoa dutela, jakinaren gainean jartzeko modu bat, espaldin bada baimena eskatzekoa, baina ez dio bananduarena aipatu. Berandu deritzolako orain, notiziaren garrantziak bertatik hastea eskatzen zuelako, salan azaldu orduko
Bakizu, Kepak etxetik alde egin du esatea, baita zergatik etzoa zu ere erantzun ote diezaiokeen ideia absurdua. Ez duenez uste halakorik esango liokeenik sartu zaiolako buruan. Noski, izan zitekeen bera esan zezakeena. Kepak alde egin du etxetik, eta gauza bera egiteko asmoa daukat neuk ere. Esango luke gauzak elkarrekin egitea gustatzen zitzaiola Pilarri. Bestetik ezean hitz gurutzatuak, sudokuek ez dute lagundu ahal izateko modurik ematen. Jarduera autistagoa da, nolabait adieraztearren. Estudiatzera erretiratzen dela esan dio beraz. Ospitalen arteko ikerketa baten testuinguruan egin behar duten inkesta perinatal bat koordinatzearen ardura hartu du. Doktorego tesiko egin zuen estudioaren antzeko zerbait, beste maila batean baina. Lanaren azalpena egin dio gaingiroki, eta Pilarrek adi dirudien arren ez dio galderarik egin. Zein ospitali, hemengoak, atzerrikoak, horretatik atera du gaia esaiola askorik interesatzen. Estudioa beirazko ateak dauzkan Gereziondo liburutegi inguruturiko gela txikiari esaten diote. Mai simple bat, ikaslea zenetik erabilituen ohola altzairuzko bi astoren gainean. Mai gainean doktorego tesiaren bi aleak, larruz kodernatuak izenburu aurrezko letrez grabatuta. Estudio descriptivo del espacio perinatal. Milana folio eta gehiagoko haietan haurdunaldiaren, erditzearen eta jaioberriaren lehen asteko zaintzaren egoera islatzen ahalegindu zen. Heriotza tasek adierazten zuten bezala egoera penagarria. Europan zeuzkatenak baino 2 edo 3 aldiz handiagoa baitzen bertakoa. Buru belarri sartu zen lan horretan gau eta egun gogor eginez, 1935 eta 36 urteetan, zuhurtasuna salo batez, sinetze eginda ikerketa hura kontzientziak iratzarriko zituen mailu ukaldia izango zela, eta haren eraginez, ezinbestekoak ziren aldaketak etorriko zirela heriotza absurdoak eta aur jaio berrientzat hain ondorio dramatikoak zituzten ezbeharrak eragozteko. Pariseko Port Royaleko ospitalean States bat egina zen urte batzuk lehenago. Eta han Alexandre Minkowski neonatologo ospetsua ezagutu zuen. Minkowski profesorea judua zen, psikiatra juduen semea. Ez oso katoliko zintzoa bere memoria liburuak adierazten duenez. Enjui patre katolik jarri zionez izenburu. Kultura handiko gizona zen eta balandrista itxurusoa. Ie zuriduna, beltzaran beti. Agnelitar bat bezain dotore eta planta honekoa. Oso argia zen. Baita sutsua eta zehatza ere jaiotzaren inguruko zainketaren gabeziak salatzerakoan. Ez da inoiz antziko ezagutu zuen egunaz. Zerbitzua erakusteko bildu zuen atzerriko egoiar talde bateko partaidea zen abaitua. Albo botoidurako lepo luzea eta mauka motzak zituen jakazuria soinean azaldu zen profesorea. Hitzik atera gabe. Zainketa intentsiboko gunera eraman zituen jolzabal eta argian barrena. Dozenaka garaia aurreko zeuden, fetal tankerakoak batzuk. Txano zuriak buruan, kable eta odiei lotuak. Adjuntu batek, aparailuen ezaugarrien berri ematen zien, haien inguruan arduratzen zen pertsonalaren eginkizunari buruzkoa. Dena den, akatzik eza eta zuritasun gardena, ikuskizun ark, zurgagailuen durundia, kontroleko tresnen bipak, isolamendu jantziekin estalitako zantzaile isilak, zientzia fikziozko filme batetik sortua zirudien garai hartarako,
Zerbitzu handia zen, zalantzarik ez. Europako jaio berrien ziurik hoberenetakoa, hoberena ez baldin bazan. Minkowskik, ordura arte hitzik egin gabeak, taldeari buruz jarri eta bi hatz lodiekin bizkarraldera inkubagailuen sala seinalatuz honakoa esan zien. Hauetako ume batzuk hiltzear daude. Beste asko bizirik aterako dira bizitza osorako elbarrituko dituzten lesio zerebral sendaezinekin. Alabaina, erdiak baino ez luke zertan egon hemen, makina bikain eta garesti hauei lotuta. Gainerakoek arriskurik gabe etorri behar zuketen mundura. Errebelazio bat bezala izan ziren hitzok abaituarentzat. Inoiz ez ditu antziko. Bazekien noski, haurdunen zaintzako ezjakintasunak, mundu guztiarenak, orokorrean jendearenak eta partikularski medikuenak, utzikeriak, mundu guztiarenak hauek ere, eta praktika txarrek ondorioak sekartzatela erditzageletan, baina inoiz ez zuen horren eragarbian horren ukitzeko gizan ikusi. Esan ohi denez, argia egin zitzaion. Ikusi nahi zuenarentzat, emakume haurdun baten tentzioaz ez arduratzea adibidez, utzikeria arrunta izateaz gain sekulako krimena zen. 10 solairuko etxe baten gaindegian jolasean ariko litzatekeen ume bati deus egin gabe begira geratzea bezain ikaragarria. Hori ikusten ikasi zuen Minkowskiren gandik. Handik atzerako egonaldia irakaslearen lanak irakurtzen eman zuen, eta sarritan bildu izan zen berarekin. Tratu eta hitz errazeko gizona zan. Esaten zuen, zenaren eta berdintasunaren aurka ari zela garatzen medikuntza, eta auzoetan milioika biztanlek behar zituzten eguneroko garraiobideen kaltez lehentasuna konkorden errekorrei, superhegazkinaren egun zoriontsuak ziren. Ematen zieten bergizan saritzen zituztela puntako medikuntzaren esploratzaile abenturazaleak, populazioaren osasunerako garrantzi handiagoa zeukaten sektoreak baztertuz. Hauze zen mezua. Gaitzak mirakuluz sendatuko dituzten formula zientifiko-teknikoetan konfiantza jarri ordez, saihestuak dauden neurri xume baina eraginkorrak aplikatu behar dira. Minkowskik ongi ezagutzen zuen ardunaldiaren eta erditzearen zainketaren errealitatea munduan zehar, eta askotan jarduten zuen txinaz, han atsedena sendagai baten seriotasunarekin eta zorroztasunarekin agintzen zen. Haurdun guztiei zortzian behin hartzen zitzaien tensioa, eta erabateko atsedena hartzera zeuden derrigortuak 12-zortzitik gorako zifrak ematen baldin bazituzten. Neurri horren bidez, besterik gabe, eklampsia suntsituz. 18. mende aurretik Europak zeukanaren pareko heriotza tasan zeuden haiek munduan apalena zen Suediekoaren mailara jaistea lortu zuten. Inoiz ez da kausa baten hain fanatiko izan. Buru bihotzez konprometitu zen esfortzu pertsonal eta ekonomiko handia eginez horiek islatzen duen errealitate penagarriaren ikerketa deskriptiboa egiteko. Inongo sistemarik ez arrikuspeko haurdunaldiak bereizteko. Europako erresumetan egiten ziren kontrolen erdiak baino gutxiago, zesarea herenak, erditze orduari eta lekuari zantzu gaizotan lotutako heriotza susmagarriak. Oinazez erdituko zara agindu biblikoaren ezarpen ertzia eremu publikoan eta oinazea arintzea aldeko trafikoa eremu pribatuan.
ikerketari bikain kun laude eman bazioten be, ez zuen ezer aldatzen lagundu. Ez zuen medikuek etzekitenik azaldu. Noski bazekitela haurdunen kontrolak 5 bizitetara mugatzeak, hori baitzen egin zitzaienen batazbesteko kopurua, heriotza tasa bitan handitzea zekarrela. Eta ez, bazekiten, sumatzen zuten, arrisku gutxiko haurdunaldi batek, eskatzen dituen zaintza simple eta errazak, emaginen eta erizainen kargu usteak, jarduera pribatuetan diru iturri eroso bat galtzea suposatzen ebela. Alaberean zekiten lorategi zinguratutako amategi txiki eta politenetan pentotalez mozkortutako amaren gandik eta gutxieneko segurtasun neurri neonatologikorik gabe, induktoren medioz beraiei erosoena zetorkien orduan munduratzen ziren aurretatik batzuk, zilarrezko paperean bilduta igorri beharko zituztela berpiste zerbitzuren baten bila. Eta beti helduko zirela berandu. Bazekiten eta batzuek aukera hori ere ukatu egiten zieten. Laguntza pediatrikorik gabe, gordetzen zituzten zehazkatxotan beren aberiak eskutatzearren. Begiztaz ongi apainduta. Urdinak, elbarritu zerebral mutikoak izango zirenentzat, eta arrosak, neskak izango zirenentzat. Berak, sarrazkia numerotan ipini baizik ez zuen egin. Erditze guztiak, beste mundukoa ez izanagaitik, ongien ornitua zegoen zerbitzuan. Garaiko, Arantzazu erresidentzian gertatzera, horrekin bakarrik, saihesten alziren heriotzen 5-tik 1, eta herikortasunen 10-tik 6. Horren susmoa bazuten, kun laudeagaitik zoriontzen zuten kideek, baina inbertzioak amortizatu behar zituzten. Ulertzen zituen, baina barruraino asaldatzen zuena zen egoera hura onartzeak ez ziela askotan abortuaren aurkari sutsuak izatea eragozten. Ez da kontraobsesioarena ere, eta inbeste ume heriotzara edo bizitza vegetatibora kondenatzea ez zela ez istripua ez deliberoa, baina bai ezinbestekoa, damurik errudunak uroz eta alaikia berazteko. Gauzak aldatu egin dira. Halabeharrez, garapen kultural eta ekonomikoaren haizeetara eboluzio demografikoaren eraginez. Txinan, hain segur aldatuko ziren bezala, Minkowskik miresten zituen eklamzia eta sufrimendu fetala eragozteko neurri xumeak, antzinako kontuak baiteritzete, garapenerazi dagozkionak. Beti izan da horrela. Ez gara aitona amonen dietaren bikaintasunaz konturatu, azukre eta koipe saturatu ez gainezka jarri garen arte. Nahi izango zukeen horretaz Minkowskirekin hitz egin, baina ez zuen gehiago ikusi. Gauon, Pilarrek burua atearen tartetik erakutziz, doinu berezirik gabe tratu gutxiko auzotarra agertu ohi den antzera. Arrasto urdin eta gris zabalak dituen zetazko bat du soinean, pijama zuriaren gainetik. Salbuespen arraro samarren bat salbu, pijama erabiltzen du beti. Baina hoe gainean zutik kamisoi baten ertza altzatzen dauka gogoan, modelo bat komikoki imitatzen. Ez da kamisoia soroitzen, irudi isolatua da, ez daki zein estenaren zati duen. Port Royal ez dago Luxemburgeko lorategietatik urrun, ez behintzat Pariseko distantzien arabera. Liburua eta sandwich bat hartuta joaten zen eguerdi aldera, eta han ezagutu zuen Barbara, ospitaletik kanpo beraz, laborategian lan egiten zuen arren. Botikaria zen. Bankuberean jesartzeko ausardia izan zuen egun batean. Gaztelaniaz egiten zuen senaroiarekin Txilen bizi izan zelako. Ura, kobre mehatzetan ziharduen ingeniaria zelako Allenderen gobernurako. Allenderen erru handienetakoa izan omen zen ingeniari eskuindarrak baztertzeko, Frantziatik ingeniari progre eta inkompetenteak, han nahi zuten bezala bizi izan zirenak eramatea. Indian eta Australian bizi izandakoa zen.
Luxemburgeko banku batean ogitartekoak konpartitu zituzten egun gutxiren buruan. Barbarak etxean hartu zuen, lorategietatik gertu ura ere, Picasso plazan, Montparnasse eta Raspaillen gurutzean. Hile horia zuen, adats joritsua, eta begi urdin biziak oso, distirantak. Zeukan beraritasuna, ongien gogoratzen duena, ahoa zen. Espainiak meheak izan gabe, ez ziren arroak, eta goikoaren arkua lisoa zen. Erdiko tuberkulurik gabea, ez zuen ube hori osatzen, hizkuntza askotan Kupidoren arkua esaten saiona. Zuriak eta sanoak zituzten hortzak, baina goiko letaginak ebakortzak baino zatiaz luzeagoak ziren, eta hauen beko ertza berdina zen zuzen, limatu izan balizkiote bezala. Txantxetan esan oizion frantsesez jarduteko aho perfektua zuela. Ez daki zergatik iristen zion horrela. Zoriontsuak izan zirela uste du elkarrekin bizi izan zituzten hilabeteak, baina hostan du oroimenik. Behin, lagun batzuk gonbidatuta, ohetik atera gabe pasatu zutela asteburua Labulen, bezperan, enoteka batean oparirako ardoa aukeratzen egonda, eta ez zuela, ongi hartu afaritarako jaitsi ziren iluntxe batean lagunak, ordurako, afaritanari, Espainiarren soartasunez, susurlaka astea. Elikagai guztiak, entzaladak jartzen zituela, oso txukun eta zehaztasunez, egiten zuela laborategian hariko baliz bezala eta oharkabetzen zen, aldiro, berak lotxa, ematen ziolako eskutuan, pilatzen zituen barruko zutik garbitzen zizkiola debekatuta zion arren. Ezer gutxi gehiago. Agian, aurpegira ere, ez luke gogoan izango, ez balitz liburu baten horri artean, haren argazki bat gordea duelako. Nekez aurki lezake inor hor. Liburua, Barbarak, oparitu zion eta amon-amur baz. Du idatziak, lehendabiziko orrialdean, datari gabe, argazkiaren atxaldean bai. Ok, 72 irakur liteke. Besterik ez, gutunen bat idatzi zion berak, erantzun eta egorde ezuena. Zinez da ederra, edori iruditzen zaio behintzat. Eziketarba amaitu zenean, besterik gabe despeditu zen. Etxera, itzultzeko ordua iritsi zitzaion. Pilarrek hortza garbitu ditu eta orain ziur asko krema jartzen ari da ispilu aitzinean. Ark gelako atea itxi arte itxarote erabaki du, bainuro gelara joateko. Noktamid bat hartuko du badezpadan, ikerketaren horri pasarteak iraganera eragin dion bideiak ondorio aztorragarririk lukeen kasurako. Ez da bizi atsegina, azken finean bere gaztaroaz daukan juzkua. Berriro apalean utzi dituen ikerketaren larruzko bi ale lodikotei buruz esan ohi zuen, bere buruaren errukia sentirazten ziotela, pena, alferrikakoa gertatu zen idazteko lanari hain suarki, hainbeste nekerekin eta sakrifiziorekin egin zion gaztearen errukia. Gau eta egun lanean ari izan bazen ere, ez zegoen goresgarria izan ziteken sentimendu aztanarik gaztearengan. Eta bai arrokiriarik sobera. Haren ametsa ez zen hainbeste egume jaio berrien bizitza ez zedila alferrik ondatu, baina bai bere obra izan zedila halakorik lortu zuena. Ziur asko, Urrutiko etxea ez da esertaz enteratu, eta enteratua balitz ere zerraxola. Istripu bat izan zen, ospitaletan egunero gertatzen diren hainbateko bat, eta Urrutiri dagokionez ez du uste gaiataratzeko gustutxarra edukiko duenik. Ez bada, berak esan dionaren antzeko zer edo zer adierazteko hain zuzen. Berretsi dio,
gogoa daukala ez mesedea egitearren, baizik aspalditik zegoelako Bilbon buelta bat eman nahian. Guggenheim bisitatu eta zalantzarik gabe urrutik eramango dituena bezalako jatetxe on batean bazkaltzeko. Pilarren begiak animatu egin direla nabaritu du. Eta bera, aski pozik sentitu da, emaztearekin izaten ari den portaera begiruneko eta egonarrikoaz. Pilar da gidatzen duena. Konfiadantzaz egiten du. Eskuineko eskua aldagailuaren palankan bermaturik eta oinak abiaduraren mugaren agindura. Haserre arau hautsirik aurreratzen duen gidariarekin. Lasaia da trafikoa. Gogoeta soziologikoak. Abaituak egiaztatzen du goigamako autoan bikote heldu bat doalarik gehienetan ez behar bada, baina bai askotan, emakumea izan ohi dela gidaria. Bere iritzian, ia mundu guztiak autoa daukan neurrian, gidatzea prestigiozko zerbait izatetik, eginkizun arrunt eta gogaikarria bihurtu den neurrian, gizonezkoek Euskal Herrian behintzat, rally eta horrelako ez beste, bolante hartzeko interesa galdu dute, eta emakumeak dira gidaritzara egokitu direnak. Tabakoarekin gertatzen den antzeko zerbait, gizonezkoak utzi eta emakumezkoak hasi. Bide batez egiaztatu du kalean bikote bat aur karrozarekin doanean, gizonezkoa dela beti bultzatzen duena, eta hori, bikotearen adina zein den ere, gurasoekin bezala gertatzen baita, aiton amonekin. Seme-alaben karrozak eramateko alke ziren aitonak, harro ageri dira biobenak paseatzeko. Konbentzitua dago, urte gutxiren buruan, emakumezkoak izango direla, oro bat, politika giratuko dutenak. Agidanean, hasi da gertatzen herrialde eskandinaviarretan. Eta gizonezkoek gero eta denbora gehiago emango dute eskulanari edo lore zaintzari. Ez daki ziur gogoeta horiek erdizkatu ote dituen inoiz Pilarrekin. Azken boladan izan duten komunikaziorik eza kontuan hartuta ez du uste, baina ez luke errepikakorra izan nahi. Zer edo zer adieraztea erabaki du, hala ere isiltasuna betetze alde, baina arreta zentzun dion arren agerikoa da, ez dizkiola begiak argitu. Badaki, tradizionalki gizonezkoenak ziren paperak hartzen ari dela emakumea, prestigio gutxienekoak batez ere, edo emakumeak onartu neurrian desprestigiatzen direnak. Baina alderantzizkoa gutxitan eta ere anekdotikoan gertatzea salatu du. Gizonezkoek gurditsua bultzatzen dute, umeak zaintzen dituzte parkean amak lan egin bitartean, eta besterik ezer gutxi. Arrunt serioz jarri da gai horrekin, eta abaitua damu da atera izana. Iruditzen baitzaio, garatu neurrian, beragatik ari dela Pilar. Kontzientzia txarra dauka etxeko lanetan esku hartzen ez duelako. Naiz, neurri handi batean, Pilarrek, hain neurotikoki perfekzionista izanik, uzten ez diolako den, ez zaiolako gustatzen nola egiten dituen gauzak. Horregaitik ez dute asistentarik ere. Gozariko ontziak eskuz garbitzen baditu, berak utzik egin gabe garbigailuan sartuko ditu gero. Gainerakoek egiten duten guztiari gaizki egina iristen dio, baina egia da, abaitua bera ez dela asko saiatzen. Onartzen du hori, Pilarren neurosiak ez duela aitzakiatzat balio, ez erabat behintzat. Emakume suediar batek senarrari, nahiago nuke alderdi feministaren bileretara inbeste joan ordez, etxean gehiago lagunduko bazenit. Lini, kontatutakoan, grazia handia egin zion. Hori bai, ziur dago ez diola Pilarri sekula aipatu. Kontatu eta irribarrea atera dio. Bilbok ibaiari bizkar bizitzeari utzi diola da hirian sarturik dagokiona esatea. Eta Guggenheim titaniozko azalera bihurriaren tonalitatea, hodeiek zeruan egiten duten mugimendu mendrenaren arabera nola aldatzen den gorestea. Urrutiko etxearen kontsultak Bilboko atea dorrera ditu bizitak. Izozakiren lanak 6.000 euro metro karratuko ez da dirua.
Sarrerako hitzak Hotzeta Ibarreko euskara itxuraz jatorrean esan baditu ere, pozik pasatu da gaztelaniara sozioak ulertzen ez duela estakuru. Sozioa gizon lodikotea da. Linez, maitemindutako egoiliarraren antza hartu dio nolabait, batez ere begi irtenen gaitik, baina ez da hain haragi belazkakoa. Biak daude harro, azken urtetan hiriak izan duen aldakuntzaz. Zer izanik ez, Donostiarekin alderatuta. Denek dakitena, dioena bota du sozioak. Donostia bere baitan bilduta dagoela, errentatik bizi dela, izan zuen eta neurri batean mantentzen badu ere, igantzen ari zaion edertasunetik. Urruti, ados, eta are gehiago, San Sebastián es un poco pueblo. Abaituari min eman dio urrutik bezalako batek esan dezan. Hotzetako bilbotarra azken finean, baina isilik entzun dio. Ein batean ados dagoelako bere baitan, baina atsegina izateko duen asmo sendoagaitik batez ere. Pilarrek, bai, protesta egin du, beti oso bilbozalea izan den arren, Bilbo gris eta itxusiarena, eraikin moderno zoragarri horiek dauden zabaldegia, portuko aduana zein garaikoa, aitak, euskaldunak nagusi ziren hispano-zaharreko kontseilari zenean, sarritan ekartzen zuelako bertara. Abaituak badaki bere gaitik egin duela Donostiarren defentsa, bere alde jartzearren eta hunkigarria egin zaiori. Argudioak ahulak dira ordea, naiz beste biak amore emaile azaltzen diren. La señora Concha, desde luego, es incomparable y el centro sigue siendo coqueto. Era horretako gauzak. Abaitua bat dator Urrutirekin, oro har, Donostiarren eta Bilbotarren arteko ezinikusia Bilbon baino nabarmenagoa dela Donostian. Ez du gutxiagotasun konplexua deblauki aipatu, baina sumatu egin da. Erraza zaio Urrutirekin egotea, isiltzen ez denez, isiltasun erosoan gordetzen ahal delako. Bere kezka bakarra ospitaleko auzia eta bereziki Pilarren istripuaren gaia aterako ote den, jakinaren gainean egon behar baitu dudarik gabe, baina oraingoz ez dira ez bata eta ez bestea azaldu. Eztabaida txiki bat sortu da aipatu ezin ikusia gehitu egin ote den azken urteotan. Sozioak antzekoa izan dela beti uste du, eta Urrutik berriz okerrera egin duela eta guztia polarizatzen duen futbolari leporatu dio. Donostiarrak kaltetuak sentitzen omen dira hor ere. Futbolaz mintzo dira luze beraz, talde biez, bakoitzeko zalegoaren desberdintasunaz. Pilarrik ez du deus esan. Abaituaren ustea da txokokeria handitu egin dela. Frankismoaren garaiko Euskal Herritarren arteko anaitasunaren ideia abertzaleak behera egin duela autonomiarekin. Besteak beste, ogasuna anai-arreben artean partitzeko ordua iristen denean. Ondoren, esan ohi den bezala, egoeraz hitz egin dute. Urrutik nazionalistatzat azaldu du inongo konplexurik gabe bere burua, sozioak berea liberaltzat aitortzen duen bitartean, adiera klasikoan zehaztu du. Eskuinekoa da, arras eskuinekoa. Eta behin baino gehiagotan erabili du aldeano hitza Urrutiren segiziokoak izendatzeko, bisitariek pentsa dezaketena arduratu gabe aitanez. Abaituari ez diote onik egiten, euskal nazionalista ez direlako beren buruak,
Bestelako meritu barik kosmopolita eta ilustratutzat dituztenak, eta hauxe ez zaio gogoko. Nardagarria egin zaio fisikoki. Odol bizi horietakoa dirudi. Aurpegi biribila du, ezpain mamitsuak, lizunak, burlaize eta mespretxu keinua dutenak beti. Ezagun du urruti menderatu egiten duela. Deigarrena egin zaio, berari ere gauza bera gertatzen zaiola pentsatu du, zenbat zahartu den azkeneko ikusi zuenetik. Ilea eta adar eroriko bibotea osoro zurituak dauzka, baina keinuetan nabari zaio batez ere zahardadea, ibiltzeko eran. Uzkornoa ateratze hori beti izan duena, baina areagotu egin zaiona. Iharra dago, baina sabel lodia du, alkandora tiratu egiten diona. Galtzen gainetik ateratzen zaionez, menturaz gazteagoa zeneko neurri berekoak erabiliko ditu eta horregatik ageri da hain pozik. Biek daramatzate Donostian baino gehiago Bilbon ikusten diren puntuzko jaka hoiek, lotzeko eskuturrak dituztenak. Urrutik urdina eta sozioak berde kolorekoa. Habrá que hablar del tema, sozioak esana. Momentu hori iritsitakoan, bera buelta bat ematera doala esatekotan geratu da Pilarrekin, eta bazkaltzeko batuko zaiela, beste bien emazteak bezala. Berrespen modu bat zela bientzat iruditu zaio. Argi ustea, Pilar bera gai dela negozioez hitz egiteko eta berak berriz ez duela medikuntza pribatuarekin zerikusirik izan nahi. Despeditzerakoan ordea, emaztea abandonatu izanaren susmoa hartu du. Benetan, Bilbo, portu hiri industrial eta itxusiaren nostalgia dauka, baina onartzen du ederra dela oraingo hau. Ibaitik gora egin du hausaz, ez baitu zehazki inora joateko asmorik. Deustuko zubia, engoitik irekitzen ez dena ontzi handiek pasatu ahal izateko. Euskaldunako ontzi lehorreratua. Beste bazterrean betidanik miretsi duen eraikina, tigre batek burutzen duena, bilbotar askok lehoia izatea nahiko luketena. Eraberritua ura ere, zeinaren ikuskizunak 50 Detroitera eraman ohi zuen. Atzera itzuli da egindako bidetik, uri bitarteko pasealekua, futin egiten duten gazteak urumeako ertzean bezala. Zubizuri, gurutzatu egin du beiraren gainetik emandako soluzio labainezgarrien gainetik oinak arrastaka, irristagarria izaten jarraitzen ote duen. Kanpo volantin, taberna bat zegoen pasealekuaren bukaeran, hantxe azkentzen zituzten gaztetako gauak, alkola xurgatzeko izugarri ona omen zen tortilla janez. Aurrez aurre udaletxea, areatzako pasealekua, Paseo del Arenal. Banku batean jezarri da herria eta herritarrak ikusteko, paisaje y paisanaje, Bilboko estampak. Bere adinekoa izango den gizon garai bat tente eta dotore, buruan txapel marraduna daramala, ikusi gabea zegoen udako txapel hori. Mutiko bat, amari izozki bat eskatzen Bizkaiko euskaraz. Beste gizon urtetsu bat, txikia eta txapel urdinduna, baritono ahotsez, Bizkaia, Bizkaia es un bello jardín kantari. Herribera kalean ibaira urreratu da berriz, eta ez izugarri garbia baina duela urte batzuk baino askoz gardenagoko ura ikusteko. Entzuna daukanez, hor nonbait, Resurrección Maria de Azkuek jausteko zoritzarra izan zuen. Azoka berrituan, Donostiako udalak bretzakoarekin egin zuen zentzugabekeria datorkio gogora. San Anton Zubia eta beste bazterrean izen bereko eliza, biak Bilboko armarriaren elementu garrantzitsuenak. Pausoa arinduz gurutzatu du, berandutu egin zaio eta Bilbo zaharrean lotu diren jatetzea aurkitu behar du oraindik.
Mahaian itxaroten dauzka, baina zorionez Urrutiren sozioaren emaztea iritzi berria omen da. Urrutirena duela 30 urte bezala dago, baina zimelago aurpegiz. Potolotxoa txikia eta zatartxoa zen, eta hala jarraitzen du izaten, potolotxoa eta txikia, baina orain ez dirudi itxusia. Hori da gazterik zirena, baina zaharragoak ziruditen, eta batez ere itxusiak ziren askoren ordaina eta mendekuan, zahartutakoan ez dutela itxusiak ematen, ez da hain zaharrak ere. Aperitibotzat, zanpaina eskatu dutenez, ezinbestekoa da Bilboko uraren aipamena egitea. Pilarrek Pako Buenoren anekdota kontatu du, mitu urbanoa esango luke dela. Bilbotar batzuei zanpainik kobratu ez zirenarena. Hemen doainik daura. Hala ikusten du, aspaldi ez bezala, berritzu ere bai esango luke. Sozioaren emaztea senarra baino askoz gazteagoa da eta nahiko erakargarria. Ileak lainenago oratzen dio, honena ziurazko tindatua den arren. Aurkezpenen ondoren Pilarrek Modigleanik margotutako emakume eder horietako baten antza daukala komentatu du. Eta hark, gauza bitxia, ez du eragozpenik atortzeko ez dela esaten dioten aurreneko aldia. Ohe estalki gorri eta kusin berde urdinkara baten gainean biluzik etxana dagoen batekin parekatua izan dute. Sleeping Nude with Arms Open Urrutiren sozioaren emazteak dioenez. Badaki bilduma pribatua batekoa dela eta Milanon dagoela. Pilarain desinibitua sentitzen da antza, aitortzen bai du behin edo behin Milanora bidaia bat antelatzekotan egon direla, nondakoen jakin eta ikusteko modua egiteko. Abaituari ez dio lutsarik eman esan desan, aitzitik, baina Milanora joateko aitzakia zela argitu die. Adrianak horrela du izena Urrutiren sozioaren emazteak jakinarazi die Jani Matioli jaunaren bildumaren harribitzia dela. Pilarrek nota hartu du beraiendan. Eta astean egun bat dagoela jendearentzat ikusgai. Astelenetan okeres badago. Supongo que se nota que Adriana es licenciada en arte, dio senarra Karro. Eta abaituari bilbotarar kanpora zijoan semeari egindako komendioa datorkio gogora. Ez esan bilbotarra zarenik, konturatuko baitira. Eta konturatuko ez balira ez dago ondi jendea humila dezasun. Jatetxeko hormak urdinak dira, Azul Bilbao. Ardoa dastatzeko orduan, zerbitzaria botila eskuan maikoen artean eginkizunaren ardura nork hartu zain dagoela, Pilar izan dadila proposatu du abaituak. Ohitura dauka, bera baino dasta hobeagokoa izateaz gain, ardo dastaketa ikastaro pare bat egina da, divertigarria egiten zaiolako gizonezkoen eginkizuna izango dela ziurtzat eman ohi duten zerbitzariak deslekuan ustea. Gainera txistea egin du, sudor ona duela esanez. Arinki protestatu ondoren dastaketariekin dio estiloz, espanturik gabe. Ontzat emanik, zintzo portada dila estutasunean jarri gabe irakurri du haren begirasunean. Mi alotu behar izan du entzuten dituenak entzunda eta albait gutxien hitz egiteko erabakia hartu du. Naiz, arriskua duen gero Pilarrek, sarritan gertatu ohi denez, besteratua edo muturtua egon izana egotz diezaion. Urrutik, iraganaz ari dela, cuando éramos rojos, esan du ostera. Gupida tanta batekin tratatzen duela deritzo abaituak, eta kontrakarra irudikeen arren, pentsatzen du neurri batean kontzientzia txarraren eragina dela, ibilaldi profesionala, sozioaren eskutik, dirua egitera bideratu duelako. Sozioak ez du arazo hori, harro aldarrikatzen baitu ez dela inoiz ilusio eskertiarrek liluratzeko bezain xaloa izan. Janedanari eman arau, begiek gero eta nabarmenago ematen diote batraziotankera, eta lizunagoak dirudite Espainek. Linen atzetik dabilen egoiliarra datorkio gogora berriz. Era horretako kasu ugari ezagutzen direla dio,
baina berari interesatzen zaiona, omen da nondik datorkion artistari gaitzaren auziki azaldu behar hori, figura idealizatua dagoen kasuetan ere. Firentzeko medizitarren kaperan adibidez, egunsentiaren alegoria edere eta bere bizikoan, bular bat perfektua den bitartean, bestean, nabarmena da minbizi aurreratu baten astarna. Zergatik tematu ote zen Michelangelo, emakumezkoen figura alegorikoen aire androgenoagatik besterik ez balitz ere, idealizatua dagoela begi bistakoa den figura batean errealismo arrastro krudel hori usten, liluratua zegoen edo igundua bere inguruko emakumeren bati gaitzak utzitako aztarnaren ikuskizunarekin. Eta ezinbesteko egin zitzaion erakustea, emakumeak imintzo handiz enfatikoki egiten ditu galderak, eta inguruko zenbait pertsona geratu egiten dira entzuten, pasatzerakoan. Arte ederren museoko atarian daude, eta huts egin gabe ikusi behar den erakusketak titiak dauzka ikusgarri, Lakarita romanari buruzkoa baita, hots, Valerius Maximusen elezarrari buruz zeinaren arabera, pero izeneko alaba batek goseak hiltzera kondenatua preso dagoen Simone aita zarrari ziegara egiten dizkion bisitak profitatzen dituen bularra emandalikatzeko. Zaindariek eginkizun horretan harrapatu badute ere, alabaren maitasun froga izugarri horren aurrean unkiturik zigorra kentzen diote. Hori da, esku programak dioena. Sarreratik ageri diren dozena luze margolan, monotematikoen ikuskizunak abaituari eragiten dion inpresio gogaikarrea suntsitu eginda. Berorietako lehenaren aurrean San Petersburgoko ermitagetik etorritako Rubens bat. Harrigarria da, zenbateraineko naturala egiten den hain esena bitxia. Aita zaharra, erdi etxan ageri da lurrean eskuak bizkarrean, lotuta, nonbait, soinean altxoa estaltzen dion gainjaintzi, ilun bat besterik ez duela. Alabak, neska orail eta mardula baina aldi berean delikatua, ezkerreko besoa pasatzen du aitaren sorbaldatik eta eskuineko eskuaz eutxiriko bularra ematen dio ahora. Neskaren zoa, zaharraren ahoan jarria, zurruna da, ez du emozio berezirik aldierazten. Ez da, limurtasun izpirik ageri beregan. Ez da, zaharrarengan ere. Bigarren margola ere Rubens zena da. Amsterdameko Rijksmuseumkoa, ia 20 urte, geroagokoa, honetan emakumea lehendabizikoaren oso antzekoa da, eta kasik berdin jantxia dago, dena gorriz, aita berriz, zaharragoa da eta ondatuago. Bi margoen arteko bereizkuntza nagusia, pertsonaien kokapenaz beste. Bien begirasunetan dago, honako honetan leiho ezidun batetik begira dauden soldatu taldean jarriak baituzte begiak. Esena kezkagarriagoa gertatzen da gurutzatzen diren begirasunengatik batez ere, baina baita umekumeak edoskitzeko ematen ez duen bularra, bular biribil nakarrezkoa, bestean ez bezala, alferretan ageri delako bilusik. Urrutiren sozioaren emazteak funtzean esku programan ageri den informazio bera ematen die, baina egia da adierazgarriak diren zehentasunak gehitzen dituela.
Esan liteke erakusketan gidatzeko prestatu dela aldez aurretik eta irudipen hau gurutxotuko begiraturen bat medio. Pilarrekin konpartitzen duela esango luke. Bakarrik geratzen direnean galdetuko dio, Adrianak janeri jakinarazten die Rubensetako bat. Ermitatzekoa egona dela Bilbon lehendik ere Guggenheimen. Rubens eta bere garaia erakusketan Katalina Handia enperatrizak bildutako altxorren inguruan. Pilarrek eta abaituak ikusi zuten erakusketa hori. Baita arte ederran honetan, bertan Karabaioren margolan handia errukizko 7 egintzak izenekoa ere, baina menderatu egin du esateko gogoa. Horretan, eskuineko eszenan ageri dira Pero eta Simone aita alabak. Ara berean, isildu du. Pilarrek ikusia daukatela. Berari gutxiago kostatzen zaio gainerakoei jakitura barne. Zerbaiten eduki esklusiboaren jabe direlako usteaz disfrutatzen lagatzea. Zehatzago esanik ez zaio ezer kostatzen. Buruaz, baietz egiten dakuza, Adrianari bere azalpenak interesgarriak direla aitortuz, baina momentu egokiaz baliatzen da keinu berri bat eginez. Oso argia oraingoan Mariakintzu ez bestea aderazteko bezala, eta abaitua postu eginda utzitan izaten duten konplizitate horretaz. Pentsatzen du konten dagoela bere istripuaren gaia atera ez delako. Berak berriz nahiago zukeen argi eta garbi hitz egin ospitaleko arazoaz. Adrianak sozioaren emazteak, ese maravilloso juego de luz, Karabaio zoragarriaren aurrean jarraitzen dute. Goialdean, ezkerreko angeluan, Ama Virginia eskoltatzen duten aingeruak. Hegoak zabal, noski. Pentsatzen du, hegoak jausiak dituzten aingeruak salbuespen artistikoak direla. Ezinbestekoa linez gogoratzea. Guztiek egin dute barre Urrutiren emazteak dionean berari nazkapur bat ematen diola, hainbeste zahar emakume gazte baten bularra hartzen ikusteak. Iguingarria egiten zaio, alaber zenbait margotan alaberen aurpegiak adierazten duten atsegina. Oraingoan, Pilarrek hartu du hitza, berari atzera eragiten diona alaba bularra ematen antzematen duten soldaduen begirasuna dela. Laugarren edo bosgarren margotik aurrera, gaingiroki begiratu pasatu dira. Jean-Baptiste Greuze, 1767, Simon Vouet, 1580, 1649. Johan Zofani, 1769, Lorenzo Pasinelli, 1670, Charles Mellin, 1600. Zer edo zer esatearren, ez altzaion iruditzen Mellinenean azaltzen den alabak baduela Tamara Lenpikaren figuren antzik galdetu dio abaituak gidariari, eta posible dela erantzun dio, baina ez oso konbentzituta esango luke. Margoari une bat begira geratu ondoren, dena klasikoetan dagoela esan du konbentzimendu handiz. Atsegina egiten zaio nolako garrantzia ematen dioten esaten duten guztiari. Bitartean, Urrutik eta sozioak txisteak egiten dituzte ozenki. Ziur, asko berorien gidariaren adierazpenez profitatzeko atzetik segika daramaten emakumezko talde batek egiten dizkien barreek animatuta. Garai batean, ama berriei, sobera zutelako edo aurra hil zitzaielako, esnea edoskitzen zien pertsonaia aipatu du Urrutik margo batean, Pero eta Simone seinalatuz. El txupon, el mamon. Euskaraz izaina behar bada. Hortzengatik izaten omen zen zaharra, hortzik,
ez izateagatik alegia eta emakumearen aldetik behintzat lizunkeriaren aukera baztertzeko uste du. Ezagutu omen zuen bat, hotzetan, etxez etxe lan egiten zuena. Etxera iritsi, agur egin eta gelan sartzen omen zen ama berriarekin. Abaituak ez dio sinesten, naiz emagin urtetsu batek esana dion ezagutu zuela bat lan horretan, Ibarran uste du, naiz halakoari euskaraz ematen zitzaion izena ez jakin. Urrutiak, Ave Maria Purísima esan du txapel hipotetikoa kentzeko keinua eginez. Pauso batzuk eman ditu agure baten modura hankak narrasean, azkeneko margolanerantz eta xurgatzeko itxura egin du bi eskuak zabal espain ertzetan jarriz. Guztiek egin dute barre, baita Pilarrek ere. Abaitua zeharo umore txarreko sentitu da. Erakusketa burutzen duen azken margolana da garaikide bakarra. 1987koa, Joanes Pokela izeneko batena, Hego Afrikarra, margogintza klasikoa baliaturik, birsortze lana egiten duena sexuari edo arrazari loturiko rolak aldatuz, mendebaleko tradizio piktorikoa iraultzea helburu. Hori dio katalogoak. Kasu honetan, asmo erotikoa guztiz da nabarmena, batez ere gizona ez talako zaharra. Girgiluz lotuak ditu eskuak bizkarrean, baita oinak ere, baina gehiago dirudi jolas sadomaso baterako. Burua soil, afeitatua ziurazki, eta gorputzan ere bilorik ageriez. Biak daude biluzik. Gizonak liburu ireki bat dauka magalean. Gihartzua da, baina Lucian Freuden figurek izan ohi duten aire gordin eta latza ageri du. Bularra ematen dion emakumeak berriz, badu boteroren ukitua. Soinekoa besoetatik zintzilik erortzen zaio. Ez du bilori pubisean eta oinetako gorriak dauzka. Kuadro horren aurrean, sexopatia nabarmena islatzen duela dio Urrutik, barreak ostera. Bi sozioek pailazoarena egiten jarraitu dute jadanik harremanetan jarri den entzule taldearen atseginerako. Santanderreko lau emakume adindu dira. Haietako batek dioenean gizonak ez dirudiela zaharra eta emakumeak erditu berria ere ez, Valerius Maximusen elezaharrean bezala, Urrutik seriotasun handiz baieztatu du galaktorrea kasu bat dela ziurazko. Barrerik ez egiteko esan die Santanderrekoei, ginekologoa denez, ongi dakiela zertaz ari den. Oker handirik gabe, hipofisiko tumore batek eraginiko galaktorrea baten aurrean daudela. Emakumeak zalantzan jarri dira benetan ariote den, baina dena dela utzi egin diote barre egiteari. Beharrik, azkenengo margolana da. Linez oroitu da abaitua. Pilar atartera irten dadin, atea eusten ari dela oso zurbil ikusi du. Zerbait aldaukan galdetutakoan ez erantzun dio, baina ziur dago ez dela egia, zeo zer gertatzen zaiola. Barreak ustera. Irtera bidean, taldea hurrengo erakusketa iragartzen duen kartelaren aurrean geratu da. Gai bakarrekoa da hau ere. San Bernardoren titiaroari buruzko ikonografia. Kartelean, santua bere abitu zurian ageri da. Estasian lurrean belauniko, besoak gorputzari itxatxita, esku besaurreak zabalik aldare baten gainetik, umea besotan daukan Ama Birjinak saritzat igortzen dion esne turrusta ahoan hartzen. Kartelaren behealdean, neurri txikiagoan, gai bera duten gutxienez beste dozena bat margolanen kopiak. Bi sozioak leian nork barregarriagoak bota, arte historialariak kuadroa interpretatzen duen bitartean. Ama Birjinak esne turrusta fraide ziztertarraren ahora zuzentzen badu, edoskitzearen egitate errespeturik gabekoa saiesteko da, eta umea besoetan badauka, saria bere baimenarekin emana dela adierazteko.
Hotzetan egin zuten txotx bat dakar gogora urrutik. Edontziak utzita, zuzen edan omen zuten Turrusta barrikatik San Bernardok bezala. Eta txotxa zer den esplikatu behar izan die Santanderreko emakumeei. Sozioaren emazteak bere ezagutzaren hedadura egiaztatzen tematuta, edoskitzearen tratamenduaren artean tesi baterako emango lukeela ziurtatu die. Eta senarrak bere aldetik uste du interesgarria litzatekeela museoko zuzendariaren obsesioari buruzko ikerketa bat egitea kontuak ez dauka amaitzeko itxurarik. Abaitua, lasaitua sentitu da kanpora irten direnean. Pilar, dudarik gabe ez dago ondo. Desenkusatu eginda zer edo zer hartzeko proposamena entzunda. Buruko min pixka bat omen dauka. Hurbil dagoen aparkamenturantz lagundu diete. Eta bidean, sozioak berriro bildu beharra aipatu dute hitz egiten jarraitzeko. Klinikan hurrengoan, horrela, beste sozioak ezagutzeko parada izango du. Abaituak gehiegi dandu. Zer esan handirik izaten ez duen bazkari guztietan bezala. Eta Pilarrek, abiada bizian gidatzen duenez, martxak bortxatuz eta bihurguneak zakarki hartuz, erdi zorabiatuta dago laster. Isilik doaz, eguraldiaren iragarpena bete eginda, eta euritan aspalditxo ari den arren Pilarrek ez dio haizegerizaren garbigailuari eman. Teleordainketak ez du funtzionatzen autopistaren sarreran. Atzera egin nahi luke, baina ezin du. Beste auto batek eragozten dionez. Pilarrek burua lehiatiatik atera eta alderantzeko esan dio atzekoari. Ez gozoala ere. Abaitua lasaitzen ahalegindu da. Ez dauka presarik. Lo sabes muy bien, erantzuna. Ez dakit, berriro. Sí lo sabes. Cuando han hecho esos chistes sobre la galactorrea, se reían de mí. ¿Por qué crees que han sacado lo del tumor hipofisaro? Volantea eraman baino, bi eskuez atxikitzen saiola iruditu zaio. Zorrotz, errepidea sarduratu gabe berari begira, izugarri luzea egin zaion tartean. Gero, aurrera begiratu du berriz eta garbigailua piztu du. Abaituak galaktorrea aipatu dutenean, berari ari zitzaizkiela burlaka pentsatu du momentu batez. Lin gogoan, baina zorakeria bat iritzi dio. Ez da Pilarren erruaz gogoratu. Euria jasabortitza da orain. De verdad, no sabes a qué venía lo del humor hipofisiario? Bere buruarekin ari dela dirudi. Goizean, ikusi dituenetik igarri omen die zerbait zegoela airean. Urrikalmenduz tratatzen zutela. Bere hankasartzeaz hitz egiteko gogoa zeukatela. Eta azkenean, modu satarrean bota dute. Margolan nazkagarriaren aurrean tumore hipofisarioaren txistea egin ondoren, urrutik besotik heldu eta barkamena eskatzeko keinua egin diola. Ez alzen konturatu. Abaituak ez dio erantzun, berez, nahiko apozik zegoen gauzak joan diren itxuraz. Halase, aitortzekotan dago, baina isilik dirau isiltasuna pisua egiten zaion arren. Orain ez daki zer den artegagarriago. Arinenean ari den garbigailuaren mugimendua, ala haren hotsa. Eta errepidearen ikuskizuna ere
ezkerretik abiada bizian doazela autoilara luzea atzean uzten, ez zaio lasaigarri. Heldulekuari joan zaio eskua, balaztaren bila eskuineko oina. Berriro ere izugarri luzeak egin zaizkion segundoak. Eskuinera bideratzeak lasaitasuna eman dio nolabait, eta beldurra disimulatzeko inporta altzaio musika jarriko balu. Besaburuak arrotu besterik ez du egin. CD-a piztu eta ez ote dabilen susmotxu samar galdetu dio atsegina izan nahian. Susmotxu? Arrazorik gabe torturatzen duzu zeure burua. I need some distraction, a beautiful release. Abaituak areagotzen sentitzen du Bilbora laguntzearen eta gizalegez portatzeko aleginaren eskerra honik ezak eragiten dion frustrazioa. Linez pentsatu du. Kantu hori zegoen gelako airean doinu etxian, oh my god, esan zuelarik. Agian berari egiten ziotela barre datorkio burura ostera, eta esan egin dio. Deskuiduan niregatik egiten zuten barre. ¿Y por qué se van a reír de ti, si se puede saber? Agerikoa iruditzen zaio, baina zaila adierazten. Ez dakit, zure senarra naiz azken finean. Esaldi bera errepikatu du. Zure senarra naiz azken finean, erdeinuz ume baten kexea doinua imitatuz bezala. Masailak zurbil, begitartea desegina, instrumento taulari darion argi urdinkarrak zorrozturik. Abaituak ez daki zein abiadatan doazen, ez baitu dakoen lekutik adierazlea ikusten, eta ez du burua mugitu nahi ez dadin kontrolatu nahian dabilela. Haserrealdiaren bat izan dute motibo horregatik. Baina leihatila gaineko heldulekuari joan zaio eskua berriz ere. Mesfidantza keinu bat, etzaiona ezustean pasatu oraingoan, begiak esku horretan itzalitu baititu eta aurpegian gero. Baietz egin du buruaz, 3-4 aldiz, gehiagotan. Abaituak ez dakiela zergatik, eta ondoren, zure senarra naiz azken finean, esan du berriro isekaz baino gehiago mespertsuz, hala iritzi dio behintzat. Izan liteke, penaz edo amorruz ere. Amorruz gehiago, nabarmen sakatu baitio aringailuari, naiz aurrean kamioi batek beste baten alboan ezkerreko bidetik zirkulatzen duen tarte gutxira. Eta izuak hartuta, ohartarazi behar zionean, hark besoak tenkatu. Gorputza eserlekuaren kontra atzera bota eta bapatean balastatu du bolente golpe bat emanez. Eskuinera autoa errepidetik atzeratzeko, eta legarraren hotzean egin dituzte metro batzuk erresten bazterbidean gelditu arte. Zorionez, ez zetorren inor atzetik. Eres un egoísta de mierda. Esan du kasik estiro. Solo piensas en ti. Bere buruaz baino ez kezkatzea aurpegiratu dio bere izen onak kezkatzen duela bakarrik, que cuando hablen de lo mío pronunciarán tu nombre, la cagada de la mujer de Abaitua. Zergatik ez du euskeraz hitz egiten. Lasaitzeko eskatu dio esku batetik helduz, noski sentitzen duela. Pilar ordea libratu eginda eskuaz ez zakar, baina bai zedeko. Berean jarraitu du, berriro aurpegiratu dio, ez zaiola inporta gertatu garekin sufritzen egotea, ezta egin duen hutsaren ondorioz, neska doakabea ezin ibilirik biziko bada ere. Norden ere ez diola galdetu, solo te importa que lo mío pueda dañar tu imagen, que te asocien a mi incompetencia, a él, el genio, el honrado, el incomprendido, el que nunca se equivoca. Ukabilaz jo duen volantea klasonari eragin gabe oraingoan. Jesarlekuan etzan da besoa gurutzatuta. Malkoak sortu zaizkio eta masaietan bera utzi ditu. Ondotik pasatzen zaizki autoak eta burrumbak estali egiten du artean jotzen jarraitzen duen musika. Abaituak eskutik hartu du berriro,
bere gana erakartzeko, deus ez galdetzea hobe beharrez izan dela, ez zuela hitz egin nahi pentsatuz. Ezin dut neska gajo hori burutik kendu. Pilarren ahotsak normala dirudi orain, zertzo bait zorrotzago behar bada negarrari ez emateko aleginean. Abaituak atea ireki du. Hobe izango da berak hartzea bolantea, hitz egingo dugu lasai etzera iritzitakoan. Ez dio jaramonik egin ordea, ez da mugitu. Una pobre chica dulce, inteligente y llena de vida, condenada para siempre. Mi culpa tiene cuerpo y cara y ojos grises. ¿Sabes? Zer jakin lezake, abaituak ez dio erantzun, jarrai dezan itzaroten geratu da besterik gabe. Me dijo que no quería ser el nombre de mi culpa. Hautzi egin zaio ahotsa sotina ito beharrez. Hori esan ziola errepikatu du, herri eta egin zaio nume batek bezala orain. Eso me dijo. Behin eta berriz, aria etendako diskoa bailitzen. Abaituak, beso batetik astinduz, izilarazi duen arte. Estarrira egin dio bihotzak, izena jakin nahi du. ¿Cómo se llama? Pilar isilik ordea, ziurazko ez du entzunera egin. Begira geratu zaio bere hitzek izan duten eragina neurtu nahian, eta horrek txundituta errepikatu du apika. No quería ser el nombre de mi culpa. Bertso bat errezatutuko bailuen. ¿Cómo se llama? Errepikatu du berak. Lin. Estatu batuarra dela zehaztea beharrezkoa iruditu zaio nunbait. Berriz esan du izena, letraka. Pilar, adi egonda bidea berriro hartzeko tartea atzerako ispilutik zaintzen, eta abaituak ez daki Lin ezagutzen duela onartu ala Baskariak kalte egin diola berretsi. Keinukariak denbora markatzen duen bitartean erabakia hartzera ertzatuz. Errezena, ez bairik gabe, bigarren aukera izango litzatekeen arren, badaki egia eskutatzeak ez daramala inora, ez da ere laburrean ere. Bestetik, Lin, bera dela egiaztatu behar du. Urdailaren kontra estutu ditu beso gurutzatuak eta burua makurtu. Ondoeza fisikoa dela adierazteko. Jakin minez begiratu dio Pilarrek. La conoces? Ez dio erantzuteko astirik eman. Irudipena du berriro ere bidetik irtengo direla, baina balastada labur bat baino ez da izan. Aski izan da hala ere atzetik datorren kamioilaria gogaitarazteko argi luzei eman baitie. De que la conoces? Argiak ostera ere. Oberena, izurkarien kamioi erraldoia gainetik pasatu eta desegin ditzala izango litzatekeela otu zaio. Amaiera egokia, mendekua hartuz, senarraren maitalea kirofanoan elbarritu duen kirurgialarearen dramarako. Ez da noski beste mintzagairik izango ospitalean, zilegi zaie gainera, izugarrikeria gutxiagorekin egiten baitira film beltzak. Nekea du arnasa hartzen eta irudiak zorabiozko abiadan pasatzen diren karrusela bihurtu du burua. Eta noizbait, sosegatu denean, ez ditu ikusi nahi. Lin antidepresiboak hartzen zituela ukatzen. Neider tricyclics norenizing esan zuen, eta berak bainugelako botikak hutsa miatu zion. Harrigarria egin zaio hain adierazgarria zen sintoma aintzako txatartu gabe utzi izanaren frustrazioa gailendu izana oinazeari. Di, de que la conoces? Ez dago ziur Linez hitz egin izan dion. Ospitaletik esan du, ikerketa perinatalean hartu zuela parte. Horretaz bai hitz egin dio. Y no sabías nada? Ez. Pilarrek negarrari eman dio ostera bere zabarkeriaren damu. Abaituak esaten ahalko lioke erru osoa ez dela berea. Mea culpa, mea máxima culpa. Donostia San Sebastian 25 kilometro. Ez luke iritsi nahi. Oraingoan teleordainketak ez du utzik egin. Pilarrek poliki gidatu du bidesaria igaro ostean. Agian berak ere ez duelako iritsi nahi.
Begiratu egin dio aldian behin bere aldartea, bere amorruaren neurria atzemateko. Zergatik hitz egiten du euskaraz orain? Berak ez dit ezagutzen zintuenik. Hain zuzen ere, horixe galdetzen dio bere buruari Linek ba ote dakien elbarri utzi duen kirurgilaria bere emaztea dela. Baietza izango luke. Hala ere erantzun dio, ziurazki ez dakiela bere emaztea medikua denik ere. Eta zelan ez zenekien operatzekotan zegoela? Bada, puska bat ikusten ez dudala. Amaitu egin zuen bere lana. Baina harremana izan zenuten? Bastante. Orain ere, Pilarri malkoak loratu zaizkionean, ez du kontsolatzeko aleginik egin, nahiz zalantzan egon den esku bat bezaburuan jartzeko. Nolabait esateko, Linenganako errespetuak egotzi dio, eta iruditu zaio merezi duela errudun sentitzearen zigorra. Areago sufritzea nahi luke. Areago zigortu Linekin izan duen harremana aitortuz. Une batez, amaiz gaizto bat bizitzen ari dela uste izan du. No deberías torturarte, zursulatu du. Esaio besterik bururatu. Esaitez niregatik eskatu, Pilarrek. Pasatuko zait. Abaituak ez du zalantzarik horretaz. Pasatuko zaio. Egun batzuk emango ditu bere baitan bildua sudokuak osatzeko lanean amorratua. Eta handik, harat, betiko izango da berriz. Atertu egin du. Bistan dauzkate hiriko argiak. Abaitua prest dago bere koldarkeria bentsutu eta gertatutakoari aurre egiteko. Lin ikusi behar du. Harrigarria gertatzen zaio zeinen erraz onartu duen. Nola egin heldutakoan erabakitzea pentsatu du. Gutxi falta da honezkero. Alabaina, zenbait puntu argitu behar lituzke aldez aurretik. Anatomian patologiaren emaitza, ondorioen garrantzia, zein egoeratan aurkitzen den zehazki. Badirudi solasa alderdi teknikoetara bideratzeak sostengatu egiten duela Pilar. Tumorea gaizgabekoa zen, hipofisiko gehienak dira. Prognosia dudazkoa da oraindik. Edonola ere, beroiek ezin dute jadanik ezer egin. Rehabilitazio espezializatua behar du. Klinikan zaintzea proposatu zioten estatu batuetara itzultzeko gizan egon arte, baina laguntzen duen pertsonak urteetan aurreratutako emakume ez oso atsegina dio norden galdetutakoan borondatezko alta eskatu zuen. Ez du geroztik ikusi. Tarte luzea egin dute beste auto baten parean, handik jesarleku berezian lotuta doan bizpahiru urteko umeak agur egiten die eskua altzatuz, eta erantzutera behartu da naiz nahikoa barregarri sentitu berea inarrosten. Laster galduko du begi biztatik, ondarretako irteera ikusgarri daukatenez. Heldu da Lin nola bizitatu erabakitzeko momentua. Ez dute ondarretako irtera hartu. Klinikatik pasatu behar duela diotzo Pilarrek eta bezperan bertan utzitako autotzikian itzuliko da gero. Sorginetzea diruri egiazki, argituak daude errepidera ematen duten leiho batzuk. Trenbide gaineko zubitzoa gurutzatu eta eskerrera hartu dute. Ondoren eskerrera berriro, albobietan hortentzia larrez mugatutako bide pribatutik. Aparkalekoan sartu dira eta Pilarrek itzulia eginik irteerarantz bideratua utzi du autoa maniobratzeko lanetan nahas ez dadin. Ez du motorra itzali. Bilbon dotore egotearren jarritako apaingarriak kendu eta poltsa barruan bota ditu. Lanak ditu belarritakoekin. Gaixo bat bizitatzeko profitatu behar omen du. Ez badite egin dio ironiatzu. Irribarre malderra, izugarrizko tristezia erakusten duena.
Esku bat jarri dio belanburuan, baina musumateko zirkinik egin gabe. Ez dikeria zenbait denbora irango duen etxean ikosiko direla. Abaituak 100 metro gidatu ondoren, zabor kontainerretarako zabalgune batean laga du autoa. Etorriketako bidetik atzera egin du oinez, zubide iristeko ostera. Orain, Kanaberadi artetik bainugelako eta sukaldeko leihoak dakuzki ilunpean, baina bihurgunetik irtendankoan agian sumatu du harreratik salara daraman galeria laburrean. Detxeko asmotan da, baina salapartaka hasi zaio bihotza telefonoa belarrian komunikazioa esan dadin itxaron bitartean. Nahiago luke esartzea. It's you? It really you? Ahotsa laia da. Ez dio hitz egin, utzi. ¿Qué es de tu vida? ¿Dónde estás? Ez zuela dituko zionik espero. Etxe parean dagoela esan dionean, eta ikustera igo nahi lukeela jakinez gero, ordua eskatutako zuela ilea epaindegan erantzun dio, baina joateko lehen bila aterako zaizkiola behara. Bajaran abrirte, tragediaren lehendabiziko egiaztapen zinezkoa eta ezinbestekoa. Aldapan gora, galerian argitasuna dagoela baiestatu du, baina mehea da zaratik jasotzen duen isla ziur asko. Burdin eziko atearen kerrinka, zeinaz behin baino gehiagotan esan dio Lini bera arduratuko zela koipetaztetxeaz, baina ark zioenez dotoretasun adierazpena omen zen, behar bezalako burdinazko ate dotore bati kerrinka egitea dagokiolako. Zenbait gautan, hain kezkarra egiten zitzaion, bere urratzen hotza harritxitxarretan Norbait entzun du zurezko eskaietan bera, sobera pauso harina, urteetan sartutako emakumea izateko. Eta nori egin behar ote dion aurre galdetu dio bere buruari. Itxaron aldian kontuatu da galtza barrenak oinetakoak bezala lokastuak dauzkala. Lehen aldi batean nahiago du honi egin aurre dagoen horretan, Linekiko harremana agerian ustea gutxinekoa zaionez. Goiti bera begiratu dio, bera batez ere, galtza barrenen eta oinetakoen egoeraz ohartuta noski. Ondoren, eskailerak hiribiletan gora egin du arintasun arigarriz. Ohitua dago gantza. Sasoiko dagoela erakutsi nahi balu bezala, eta zaila egin zaio jarraitzea. Bidean, ohartarazi dio Linek asko sufritu duela, eta ez zaiola nekatzen komeni, hain zuzen. Mediku batek bisitaiari gelan sartzea baimendua hitzin esango liokeen gisa berean. Max dauka zain alartzean. Honen ondoan amildegia bailegoen. Deitu egin dio azken tranpaletik. Nahi du joan baina ezin, eta ate ostean eskutatu da azkenik. Katua ez da antza denez idazleaz fio. Ura sartu den orduko bere oinetan etzan bai da zabala eskainiz fereka dezaion. Murrungan hasi da ukitu utzarekin. Idazleak korridorean itxaron du katuak egin dion ongitorriaz jeloskor, esango luke. Linen ahotsa, come on Max, don't be innocent. Eskegigailu bat, egitura toleskor fin bat hankak guraizean dituena, non azpiko zuriak dauden lehortzen, umeak eta pertsona elbarrituak dauzkaten etxeetan ontzat ematen den intimotasunaren ikuspena salarako bidean saiestu duena. Argi gutxi dago, liburu altzariko flexuaren fokuak kasik lurreraino makur ematen duena. Lin sofa gainean dago etzana pasminesko sal marradunaz estalia. Esfortzu nabarmenik gabe agonduz. Aurpegia zeharo simurtzen dion irribarrea. Ze posa ikustea. Besoak luzatzen dizkiola orain. Eskuinekoak eskerrekoa baino gehiago. Osta altzatzen ahaldu eskerrekoa. Abaituak pauso bat eman du aurrera. Idazlearen eta neskaren bitartean geratuz. Denak jarraitzen du berdin. Altzariak, margoak, burufaliko urdina duen kala aurrez aurre, objektu apaingarriak eta hala ere aldaketa sakona gertatu dela esango luke.
Baso bat ur eta izena atzean ezin duen Böhringer-etxeko botika kaxa bat eskura mahai triangeluarren gaineko ardeko erretiluan, azkenean protokolosko bi musuak ematera hurbildu denean iraultzeko zorian dagoena. Ze poza ikustea, berriz. Abaituak ez daki nola ekin, idazlearen presentziak inibitu egiten duelako, baina batez ere ez dagoelako ziur ahotzik aterako duen. Oraintze jakin duela lortu du esatea, eta neskak eskuinekoaz egin dion keinuari obedituz ondoan jesarri zaio. Zaintzaile paperean, daturen bat zehaztuz, zuzenduz ere, hartu du esku idazleak abaituak mediku itaunketa alferrikakoari ekin dionean. Baina besterik zer galdetu ez dakiela, isiltasun astun bat sortu denean, urbasoa eta botika kasa dauden erretilu hartu du, orain bai, irakurtzen aldu botikaren izena, Buscopax. Abaituak ulertzen ez duen zer edo zer egin behar duela esan ondoren. Orduan, idazleak, atea bere atzean itxi duen orduko, eskuetatik hartu eta hitz egiten hasi zaio neska apetik, erabateko azalduraz. Adierazteko, duen guztia esateko, betarik ez izateko beldur bailitzan. Yo me preguntaba, ¿no le veré más? ¿Iré a morirme sin volver a ver a este hombre? ¿No me dejará que le enseñe cómo hago las cocochas? ¿No celebraremos el cumpleaños de Perú? ¿No me abrazará más? ¿Se enfadó con mi estúpida carta? Galdera bat, bestearekin kateatuz, gizonari deus esateko aukerarik emateke. Deus esan behar izan gabe, isildu delarik, ez daki zer esan. Noizbait, I'm sorry, neskak ez duela errurik irribarrez. Tenía que haberme dado cuenta, tenía que haberme ocupado. Ya lo hiciste. Neskak masaila ukitu dio, azalkiro, eskuineko eskuaz. Atera begiratu eta komikoa izan nahi duen konfidentzialtasuna aire demaseko batekin, esan dio uste zuela esnea izurtzearena beragaitik zela, bere estimuloagaitik. Hainbat sentsazio berri sentiarazi zion inoiz inorekin ezagutu gabe zegoena, ez hitzaiola harrigarria iruditu. Beti zegoela galdetzeko, eta antzi egiten zitzaiola beti. Oroitarazi dio Masek Montauken kontatzen duen lehendabiziko emaztearekin, eskondu berritan bizi ziren, etxepe berean auzokide bat zutela, Haller izeneko anderea, paralitiko zegoena, ohetik ezin altxaturik. Abaituak baietz dio buruaz, gogoan daukala, galdera arlo pertsonalekoa, ez delako lasaituta. Emazteak sarritan bidaltzen omen zuen Max andere horren etxera. Zaintzaileari gatz eskukadaren baten edo latak irekitzekoaren eske, baina atean geratzen zen beti. Izularritu egiten zuen emakume paralitiko baten izuzkitzunak. Harrera ikusten zuen armairu bat, alfombra zati bat, bazekien emakumeak bere ahotsa entzuten zuela, baina inoiz ezen gauza izan agurtzera sartzeko. Fusibleak eskatzera joan zen egun batean, zaintzaileak sartzeko esan zion behin eta berriz, baina ihes egin zuen, gonbidatuak zeuzkalako aitzakiarekin, eta ez zen sekula itzuli. Emazteak bai, harreman estua zuen, batez ere, lehendabiziko umea izan ezgeroztik, eta beti zebiltzanaren etxean. Emaztearen gandik jasotzen du Masek Haller andere delakoak ezagutzen zuela, lehen mailako eskolan, gela berean egon zirelako, eta konturatzen da aurrenekoz maitemundu zen neskadela.
Jalerandere hori erditze baten ondorio zegoela paralitiko dio Mazek. Montauken eta Linek horrelakorik nola gerta litekeen jakin nahi zuen, beti omen zegoen galdetzeko, beraz. Baina ikusten zuen aldiro, ahantzi egiten zitzaion, dena ahanzten zitzaion. Irribarre Malderra, egun hauetan bere buruari galdetu diona izan da Maxek baino adore handiagoa izango ote zuen bizitara etortzeko. Eta hemen zaude, abaituak ez daki momentua den kausa obstetrikoa izan dezaketen paralisiez hitz egiteko. Zutik darrai, tentelalez esango lukete hotzetan. Estaba convencida de que no te volvería a ver, sinetsita nengoen ezintu dala barriro ikusiko, pausa labur bat egin du. La verdad es que ha sido un poco complicado hacerte volver. Egia esan, zail zamarra izan da zu itzularaztea. Irribarrea berriz. Baina etorri egin zara. Gorputza altzatzeko alegin egiterakoan, xahalan azpilatu eta agerian geratu zaizkio oinak eta aztalak. Abaituak badaki sugestioaren eragina dela, baina iharragoak deritze. Oinak, atonoak. Joateko esan dio, fly away from this dark cold room. Iez urrun gela hotz eta ilun honetatik. Es mejor que no te encuentres con Morin. Hobe duzu Morinekin aurkitzen ez pasara. Ona da, baina ezaitu asko maite, os culpa a todos. Guztioi leporatzen dizue errua, the damned Basque, euskaldun madarikatuak. Besoak eskaini dizkio eta musue emateko makurtu da. Que bien hueles, ze usain gozoa duzun, lepotik zintzilikatzen zaiola. Garai batean bezala, gerritik hartuko duela zangoekin iruditu zaio une batez. Bere astuntasuna nabari du. Arritxintxarreko bidean, orkatietaraino iristen zaion gabardina zuria dakarren emakume lodikote batekin gurutzatu da. Emagin klasikoaren eredua. Morin izango dela pentsatu du. Hola, esan dio, eta besteak, goitik bera osarki begiratu ondoren, ulertu ez duen zeo zer erantzun du. Kostatu egin zaio bidera irtetea, trenetik jaitzitako jendetza igaro delako eskiararantz. Ateak itxi dituen aire konprimituaren hotza, eta trena abian. Desagertu arte itxaron du klinikarantz joateko. Epilogoa. Eskaliera mekanikoetan, guaiabera estiloko batez jantzitako gizon zaharra, kexu da egungo arkitektoek eraikinen funtzionaltasuna baino gehiago zaintzen dutelako estetika. Loiura etortzen den bakoitzean, antzeko zerbait entzuten duelako irudipena dauka Juliak. Pare bat maila gorago doan gizona bueltatu eta begiratu egin dio bere oniritziaren zain bezala. Eta ez entzunarena egiten saietu bada ere, azkenean irribarrea sortu zaio beste zahar baten esaldiagoan. Hiltzeko zigorraren kontra nago, arkitektoentzat izan ezik. Erik Romerren epaia, Martinek non edo non azpimarratua, eta berak aiputegian artxibatzeko kopiatua. Bere txanda itxaron du kafetikoko hilaran eta iritsi zaionean konturatu da ez duela ezer hartzeko gogorik.
aireportua inguratzen duen gaineko pasabidea, non erakusleio zabaletik ikusgarri diren arribada aretoak solairu bat beherago, 8. atera iritsiko dira ordu erdi barru lurreratuko den Londoneko hegaldian datozen bidaiariak. Lasaiago sentitu da lekua aurkitu ondoren, galeriatik zehar dabil ibilian, beste hegaldietako bidaiariak nola azaltzen diren ikusi bitartean. Ate bakoitzeko uhal garraiatzailea osorik ikusten alda, eta ez dago ziur, bista honeko inork, bera dagoen galeriatik bagajea kontrola balitzateke ere, bidaiari zehatz bat atzemateko ziurtasuna edukiko lukeenik jende olde baten erdian. Batez ere, bagajea jasotzeko zintara hurbildu beharrik ez balu. Bidaiari batzuk ez dira konturatzen antza galeriatik begira dauzkatenik, baina badira burua altxatzen dutenak eta eskua ere goikoren bat agurtuz. Ez da talde ugaria hegaldi horretan heldu dena. Janskeragatik klima beroko alderdiren batetik datozen turistak dira, eta oraindik ere bagajerik ez dakarren uhal garraiatzailearen inguruan metatu dira. Nolako itxura hartzen ote dieten ari da Julia bere kolkorako. Kristalean itxatxita, pinguinoak bezala burua zertxobait makurtuta daudenei behetik ikusita. Ara jeistea erabaki du. Londoneko hegaldiaren ordua egiaztatu du berriro Arribaden panelean, on time. Ez daki Kepa hegazkin horretan etorriko den. Ostirale guardian itzultzeko asmoa zeukala besterik komentatu ez zuenez. Baina arriskatu eginda. Itxarotera etorri zaiolako ustekabea, ona espero du, izan dezan. Pozik dago bioskada horri men egin izanaren zentzugabekeriaz, baina baita urduri ere ordua hurbildu ala. Ez dauka betaurrekoa jantzi beharrik liburu dendan bizkarrez dagoen emakumea, harri dela jakiteko. Erraz da ezagutzen soinean daraman jakak, Donibane Loitzuneko fanzin elkarrekin erosia, bizkarrean bordatua ageri duen herensuge deigarria medio. Alabari itxarotera etorri dela pentsatu du eta nahiago lukeela berarekin elkartzea baino beste edozer. Kepari itxaroten dagoela aitortu beharra eta hori gutxi balitz, ura iritsi ez litzatekeen kasuan bere burua barregarri ikustea. Ez daki Donostiara itzultzea ez ote luken hobe. Azken finean Kepak itxaroten egotea espero ez duenez, ez bai du bere falta nabariko, baina aldi berean amorrarazi egiten du etxi beharrak. Etortzea erabaki zuenetik 1000 eratan irudikatu du Keparentzat ustekabea izango litzatekeen enkontrua. Eta bere zuhurtzia gehiegizkoak inposatutako aldaera dezepzionagarriren bat baztertu ezin zaion arren, alaia eta gozoa da gertaldia. Alaia batez ere. Eta hainbeste hitz aurreztuko lizkioke gainera. Pozik zegoen itxarotera etortzeko delibero tolesgabe hori egiteko desira zoroa bihotzean piztu zaiolako. Eta frustratua sentitu da orain etxi beharraz. Kepa erregalia hori gabe utzi beharraz hain zuzen. Aurreneko oldarrean buelta, eman eta kafetegiko barran dagoen jendearen artean eskutatu da. Jakinik lehenago edo geroago ikusi egingo duela, Heathrow bertan ere zaila bai da hegazkin berari itxarotenari zaionari ihes egitea. Ez da luze joan frogatu aurrekoa, oraindik ere ez diote zerbitzatu eskatutako ura, haren ahotsa entzun duenean. Zer egiten duen hemen? Ahotsa laian, horixe galdetzea espero zuen. Arestian megafoniatik Malagara doazen bidaiariei egin zaien azken oharrak iradukita bapatean asmatu du Torremolinosera zijoan otxetako osaba mutil zaharra ekartzera etorri dela.
neurri batean gezurretarako duen errastasunaz lotxatuta. Eta hi. Une batez zalantza egiten duela dirudi. Ikusten duen beti bezala aeroportoko gizonaren zain, esan baino lehen. Gero, bere hitzei barre egin ondoren, harritsu datorrela Londonetik. Ez dio itxura txarra ikusi, oso belztua dago eta agian horregatik dirudi orailago. Banandu beharra dute orga batekin jolasean dabiltzan mutiko batzuk ez ditzaten jo. Ostera elkarganaturik, aitortu dio alabaren beharrean delako itzularazi duela. Ez du bereziki unkitua ematen, bere gaixotasuna argi eta garbi azaltzeko deitu ziola kontatzerakoan, eta haren beharra zuela aitortzeko. Ondoan eduki nahi zuela. Baita, neskatoari esperientzia on bat biziarazteko ere, ikusezan nolako adorearekin egiten zion, bere amak buru eritasun izendagaitzari, inork ez baitu minbiziaz hitz egiten. Zer iruditzen, kokotza arrotuz. Amalabek ileordeak elkarrekin aukeratzea eta hori guztia. Ezagutzen duenetik urtea dira. Lehen aldia du berorien artean egin den isiltasun garratza hautsiko lukeen hitza bilatu beharraren eta ezin aurkituaren itomena sentitzen. Ezinbestez, Martini buruz interesatzeko aukera konzeratu du. Harrik zer edo zer esan bitarte eta azkenik besterik ezean galdetu egin dio. Ze moduz, Martin, idazten aldu? Estreinakoz egin duen itauna, 11 bider erantzun behar izan duena. Inoiz ez du hain argi izan berarekin ez dagoelako sentipen hori. Idazten ari alda, errepikatu du, eta Harriren erantzuna ez dakiela ziur, alegintzen dela uste duela. Oso gaizki zagon. Asperen bat bezala, APK eta Juliari erretasun bat sortu zaio barruan. Pentsatuz, haren osasunaz ari dela. Zer gertatzen zaio? Lasaitu egindu arazo onirikoak direla jakiteak. Amez gaiztoekin jarraitzen omen du. Ikusten denez, orain amez gaizto errepikaria omen da. Idatzitako testua letraz letra izurbide batetik abia da bizian desagertzen ikusten duela, hitz bat bera ere identifikatzeko astirik gabe eta lortzen duen aldi bakanetan hitzek ez diote deus adierazten. Hizkuntza ezezaguneko hitzak dira ulertzen ez dituenak. Interesgarria dela, irribarrez. Bere onera egin duela dirudi, suminduta egongo zela pentsatuko zuen. Eta Martini buruz hitz egiteari ekin dio, arnasarik hartzeko isildu gabe. Haren asmoaz oraingoan serioa omen. Siziliara joatekoa ez betirako, bai ordea denboraldi luze baterako, Sirakusan bertan ez, baina agitz hurbil alokatzeko asmoa duen etxe bati buruzko xehetasunak eman dizkio. Argazkiak ikusi dituelako interneten, etxe zaharra bizta zoragarriak dituena, hala ere, baina ohartu da Harriren hitzaldia betegarri hutsa dela. Besoak erortzen utziz eta burua alboratuz, emakumea maite hau eta asko nabaridin ire falta, etxipenez. Ez duela deus gehiago jakin nahi, dena amaitu dela erantzun, behar dio, baina ez du egiterik izan. Bi eskuetatik indarrez hartuta, ahantzia zeukan suhartasun hori, badakin esan baitio.
bere inguruan begiratu du zerbaiten bila eta kontatuko diola gero. Iragarki lekua utziko lieken telebistako aurkezle bat bailitzan. Ardezagun kafe bat lehenbizi proposatu du. Zenbat aldiz ez den etorri aireportu honetara halabeharrak gizonarekin elkartzeko aukera emango ziolakoan. Jezarri bezain laster aitortu du kafeak eskatzeke oraindik soberako nostalgia adierazten batean deritzo Juliak. Naiz arestian aitortutako burutik kentzeko asmo izan, oraindik orain Bart alegia topo egiten zuten ametzean ibili da. Ametzean fantasian aritzean zentzuan zehaztu du. Gainera, gizonaren izena jakiteak errealitatearen bermea emango dio fantasia aberatsagoak eraikitzeko. Nola? Itzuri zaio Juliari, ez baitu ulertu irribarre gaiztoa. Arkimedes, emadazue berme puntu bat eta lurra altzatuko dut. Gizonaren izena puntu finkoa da, eta hartan bermatuz errealagoak dirudite ametzek. Julia bere honetik ateratzen duen irribarre gaiztoa berriz. Esateko zer den gizonaren izena ezagutzen duelako hori. Baietz buruarekin eta misteriozko aire batean horixe kontatu nahi diola, Juliak mai gainean, duen eskutik helduz, sosegu eske bezala. Berriro ere suspensea erabiltzeko modu arrunta. Zutu egiten du jende batek bere kontakizunaz gozatzeko daukan joera horrek, eta areago kasu honetan sekula ez baitio istorioa erabat sinetsi. Esan ez esan egon da, bostazola zaiola bere fantasiasko gizonak nolako izena duen. Ez du egin noski, pazientzak entzun ditu gizonak nortasun erreal bat izateak bere irudimenezko enkontruetarako duen eragina ematen dizkion argibideak bat ere interesatzen ez zaizkion arren. Funtsean betikoa alde bakarra orain gizonaren enkontrua beso zabalik doanean haren izena esaten ahal duela, gainerakoan berririk ez. Bidaia agentzako mutilak nola aurkitu duen galdetu dio, eta negarra irten zaio, lortzeko pasatu behar izan duen kalbarioa aitortzerakoan. Gizon batek ulertuko lukeela uste aldun, Juliak ez du ahoa zabaldu ahal izan, harrik berak egin baitio bere buruari, baietz uste duela, naiz eta gizonezkin auskalo. Harrik gizonen ulerkortasunaz dibagatzen duen bitartean, kepa iritsiko balitz zer egin erabakitzen saiatu da Julia. Ezusteko enkontrua izan delako itxura egitea pentsatu du. Torremolinozera joan den osaba mutil zaharrerena kontatu eta harriri lagun egiten geratu dela. Entzuten alditan, harrik bere soa aurkitzeko burua makurtuz eta adi zegoela erakusteko entzun duen azkena errepikatu dio. Iberiakoak deitzen bazinan ez huela berarekin geratzeko asmorik. Zehaztu egin du, berez ez zuen espero deituko zionik ere, baina egin zuen. Hain zuzen ere abaitua koskorra gaiztoa zela esan zion egunean. Kikara astiroki ustu eta kafe ondarraren aparra bildu du koilaratxoaren puntaz. Hori izan zen, hain zuzen, kointzidentzia hori pentsarazi ziona. Gizonaren bilaketa bere patuari loturiko zera zela eta horregatik onartu zuen Iberiakoa berriz ikustea deitu zionean.
Dioenez, arratsalde osoa eman zuen ispilu horrean negarrez, eta gutxi balitz euria egiten ziren. Hotelera joan eta jolean itxaron omen zion, ez barruan besteetan bezala. Deitoragarri egongo zela pentsatzen du, burutik behatzeraino bai, errimela aurpegi osoan zabaldua, ausarki jartzen baitzuen errimela enkontruetarako. Iritzi zenean, atzerapen politarekin, besotik hartu eta igoilurantz eramanei izan zuen, baina bera, xedeko, libratu egin zen, eta azkenekoz ikusi zuenetik alde biko mastektomia egina ziotela esan zion. Arraro begiratzen zionez, badaezpada, bere bititi ederrez desjabetu zutela argitu zion. Zeharo zurbil geratu omen zen, zer esan ezekiela, atzera egin zuela, eta jakaren barneko pratikatik paper bat ateraz luzatu egin ziola, atzpuntetan ukitzeko beldur bailtzen eta ahí tienes lo que querías, esan ondoren ia korrika egin zuela iez. Zer iruditzen? Begiak simurtu ditu, kontaketak merezi zuen eregina izan ote duen ikertuz. Abentura osoa zorakeria iruditzen zaio Juliari. Ez daki zer erantzun, eta ez dela sinestekoa esan dio. Iberik morroiaren portaera onartezina gogoan. Baina gaizki ulertu dio eta haserrezko muzina egin ondoren, ahots ozenez eta intzirizko doinuz kexaka eraso dio zeinen gogorra den lagun bati entzun beharra ez duela esandakoa sinesten. Ez omen du tratu hori merezi. Juliak ikuskizun bat antola diezaion baiolen, gaizki ulertua argitu dio ingurua ikertzen duen bitartean inor begira ote duten. Eta ezaguna egin zaion zerbait atzeman du irteeren, taula aurrean. Traje iluniz jantzia dagoen gizon garaiaren figuran. Abaitua da. Ez begiratzeko esan dio harriri. Momentu horretan bertan itzultzera egin baitu. Gorbatari gabeko alkondara zuria darama. Juliak ez du nahi ikus ditzan, ez da harrik ere. Gertatu den guztiarekin ez omen luke jakingo zer esan. Gauza bera gertatzen zaio berari ere. Egia esan, gauza gehiegi jaso dira azken boladan topo egingo balute eguraldiaz jarduteko. Abaituak berorien aldera begiratu du beren presentzia oharteman gabe. Barra muturreki deitu dion ahotsaren bila. Oskera leuneko ahots bat doinu jostakinean Iñaki birritan esan duena. Emaztea du, eskua altzatuz egunkari bat erakusten. Tonu hori berdez estanpatutako soineko estu eta maukagaue bat dauka jantzita. Ederra da urteak nabari bazaizkio ere. Ez dauka azal zirtzilik jasoa duen besoan. Emakume dotorea. Oso tente dabil takoi erdiko oinetakoen gainean. Inongo zurruntasunik gabe ordea. Bestela baizik halako nagitasun batekin esan liteke. Abaitua ere haren enkontrura mugitu da. Gizon dotorea. Elkartu direnean, emakumeak burua alboratu eta zer edo zer esan dio belarrira. Barre egin dute biek. Aurrean dituela, noizbait irakurritako zerbait gogoratu nahi luke Juliak. Bikote batzuek bere bizitzetan artekotzen direnekin egiten dituzten bidegabekerieri buruz, baina ezin du.
Harri altzatu eginda inora ez begiratzeak ematen duen duintasun solemneaz, eta halaxe egin du berak ere. Galeriarantz daramaten eskaileretan gora berriro, Harriren ondoan orain, burura datorkiona Linen irudia da. Azkenengo aldiz ikusi zuenian bezala, lorategian, etxaulkian jarria, gerritik berakoa Martinek oparitutako xalak gerizatua, Max magalean kiskur eginda ferekatzen. Oroitzapenak sortu dion sentimentu tristearen partaide egin du Harri. Heldu zenean alaitasuna ekarri zien eta penagarri itzuliko dute, erruduna da nolabait. Tuntuna ez izateko esan dio Harrik. Harri Bals, panelea, London Hero, IB, 5545, hegaldiak kliska. Hasiera batian erreza da bidaiariak goitik kontrolatzia, baina garraio uhalaren inguruan pilatzen diren heinean lana zaildu egiten dela egiaztatu du Juliak. Orain, bestalde, nabarmena da Arribadaretoan ikusmena oso mugatua dela. Erreza izan behar duena itxaroten ari zaizkielai jakinaren gainean daudenak atzematea da. Izan ere, leihatearen vertikalean jarri eta bidaiariek berek bilatzen dituzte goian kristalaren kontra zain dituztenak eta aurkitutakoan haiek saiatzen dira hortarazten. Eskuak irrosiz eta saltotxoak emanez, Harriren alabak bezala. Ziurtzat eman du Kepa hegaldi horretan baldin badator, ihes egingo diola, eta alferrik egin duela bidaia. Baina lehenagoko amorrua joan egin zaio, erabaki duenean deitu egingo diola gertatu zaiona aitortzeko, eta zalantzari gabe irrigarria irudituko zaiola. Ez alda polita, dio Harrik. Hala da, aspaldi gabe, azkanekoz ikusi zuena baino helduagoa iritzi dio. Alkondara zuri bat, gorbata gorria, eta izterrerdira iristen zaion gona eskoziarra. Barnetegiko lolita bat dirudi. Amak, hormaren kontra itsatzi du bizkarra leihatetik aldendurik. Ume gaxua esan du. Negarrez hasi behar duela ematen du. Juliak ez du beste remediorik gerturatzea baino. Bi besoekin hartu du, errukitu eginda. Inoiz ez baitu horren unkitua ikusi, horren babes beharreko. Sentimentuak ironiaren atzean eskutatzeko ahalmen gabetua. Negar zotinka ez dutu zaio Harri, eta alabak horrela ikustea nahi alduen esan dio berak. Bezarkaturik iraundu dute luze, hormaren kontra itsatzita, jendea ondotik pasatzen zaien bitartean. Badira ezikusia diskretuki egiten dutenak, eta penaz edo jakin minez begiratzen dietenak. Juliari on egin dio bezarkatzeak. Naiz berari ere negargura eman, sekula ez duela serioegi hartu pentsaturik. Alaba irtena izango zela honezkero, eta bila ibiliko zaiola esan dio. Banandu egin dira. Orain, buruzoil eta zundekin ikusi beharko nau, edo auskalo murmuriatu du. Malkoak ume bat bailitzan, eskugainarekin lehortzen zituela. Zintz egin du, irribarre gero. Ez dinat esan, badakin zein izen duen aireportuko gizonak? Isilune labur baten ondoren, Pedro Ruiz, ze iruitzea nahi duen, erantzun dio Juliak, baina
barrezka hasi da. Barregarria dela, mugidadia adieraztekoa eginez. Edo negargarria erantsi du harrik, nola begiratzen den. Duintasuna galtzea, ohorea loitzea, familia arriskuan jartzea, behin bakarrik ikusi duen Pedro Ruiz izeneko batengatik ze iruditzen? Novela bat dirudiela erantzun dio Juliak, horixe nahi duela entzun jakinik. Ez dala? Esaten zionat Martini, ez dakiela nolako suertea daukan nirekin. Hor da, neskak maleta batean jesarria itxaroten du, poltsa zinguratua. Besarkatu egin dira. Non sartu diren galdetu die. Eskerrak lekuan zigarro bat pizten. Departure, salidas, irteerak. Iñaki abaitua irteeren panelari begira dago. Karraka hotsa ateraz, bira egiten duten zenbakiak eta karaktereak noiz finkatuko zain. Milanerakoa oraindik ez dute iragarri ere egin. Goizegi etorri direla dio Pilarrek ondoan jesarri zaionean. Eta aukera eman dio, umetan norabait joateko zirenean, aitak garaiz ibiltzeko presatzen zituenean, amak beti kontatu izuen anekdota kontatzeko alegia. Aitonak Donostiara joan behar zuen batean, hain goiz iritsi zen geltokira, ze sudurzapirik gabe zegoela konturatutakoan, astia izango zuela pentsatuz, etxera itzuli zen bila. Eta azkenean, utz egin zuen trena, goizegi biltzea gaitik. Orain, zahartu denetik, bere aita heldu zen adinetik haratago zahartu ere, amak, haren zorrostasunaren aurrean zituen behin eta berrizko zerraldiak etortzen zaizkio gogora. Halako batean, bera umea zela, amak zeo zer harinegi esan zuela iritsi ziolako, emakumea, pentsatu ezazu hitz egin baino lehen, esan zion. Eta amaren aberriz, ona nengoke, hitz egin behar dudan bakoitzean pentsatu behar banu. Anekdotak errepikatzen dituenean, eta onartzen du, gero eta sarriago gertatzen zaiola, Pilarrek ez dio esaten ezagutzen duenik. Nahiago luke hori, modu honean, hori kontatu idazulen ere, ohartaraziko balu. Baina nabaritu egiten dio, entzuteko itxura egiten duela, harretari jarri gabe. Aitonak, goizegi biltzea gaitik trena utz egindakoa kontatzen ari zitzaiola, konturatu da, ez ziola jaramorik egiten. Berak, ukatu egin ohi du interes falta aurpegiratzen dionean. Eta nahi badu, esaten ari zena errepikatzen aldiola. Besteratuta, iritsi dio eskuan zeukan telefonoari zo. Agitzurrun bailegoen. Zerbait, gertatzen altzaion galdetu dionean, irribarrea izan nahi lukeen keinua egin du. Pilarrek egunkariko sudokua egiteko lanean jarria du harreta. Bete du erraza kalifikatuta ageri dena, eta kutsatila gutxi batzuk falta zaizkio zaila osatzeko. Lehen, intimutasunerako gordetzen zuen eginkizuna izaten zen. Jendaurrean erakustea lotxa ematen zion ohitura zatarra bailitzan. Orain, edo non egiten ditu. Zeinen txikia den mundua. Hirugarren aldia da jesarri den ezkeroztik entzuten duela, eta aurreko bietan Bilbo bera ere ez dela izugarri handia erantsi du. Oraingoan ez du deus esan. Klinikako bi erizain dira, Tenerifera doazenak. Pilarrek aurkezpenak egin ditu, eta beroriek
Milanora doazela jakinarazi die. Milanora? Harriduraz, berorietako batek. Antza, Milanora joatea ez dago Tenerifera egaldatzea bezain justifikatuta. Ez dagokio, Modiglianeren margolan bat ikusteko aitzakiarekin bidaiatzen dutela esatea. Eta Pilarrek besaburuak arrotu besterik ez du egin erantzun gisa. Abaituak ihes egin du liburu dendan zeraren bat erosteko aitzakiarekin. Berandu da, ezkutatu ahal izateko. Zabaleta, metro batzuen barruan, begiztatu duelarik aldizkarien postuan. Hark ere ikusi du. Ez du esan zeinen txikia den mundua, bestela baizik. Mundua den zabalarekin. Ez dirudi izugarri poztu denik ikusita. Tenerifera doa bera ere kongresu batera. Ez omen zaio asko interesatzen, baina aitortu du ospa egiteko okasio guztiak harrapatu ohi dituela kalean lasai ibili ahal izateko. Begien egidura eta buruaren alboratzea. Ulertzen didak adierazteko. Abaituak baietz buruaz ere. Nola ez du ulertuko. Gogora datorkiona. Batetik, nolako bidegabekeria den gizon hori mehatxupean bizi beharra. Eta bestetik, pozik esango liokela medikuntzatik ospa egindako jantxakurra dela. Bera noradoan galdetu dionean, Milanora, Pilarrekin erantzun du. Egun batzuk pasatzera. Ez Erromara, ez Firenzera, Milanora. Hark Milanora galdetu baitu harritu antzean. Ez dio jakinarazi noski Modiglianiren margolana ikusteko asmoarekin edo aitzakiarekin doazenik. Milanora, besterik gabe. Ondo egiten dozue, dio, aurpegiari ez dagokion ahots sentituan. Abaituak egiaztatu egin du hortzeriaren handiak eragotzi egiten diola seriotasun itxura osoan mantentzea. Gertau jatzuen guztisarekin. Abaituak entzungor egin dio, eta aireportuetan salgai egoten direnak ez bezalako edozein libururen bila apalategia korritzen hasi da, urruntzeko profitatuz, baina besteak jarraitu egiten dio eta maukatik heltzen ere. Zelako tragedisa, imaginatzen joat zer pasaudu zuen. Abaituak begietara begiratu dio, entzundakoa ahanzten aleginduz, esan duenaren benetako asmoa atzeman nahirik. Harenek ere alaberean diote begiratzen, alaitasun txinparta bat nabaritzaiela. Sakon hartu du arnasa, lasaitze alde. Ezin imagina dezakek, diotxo. Pilar datorkio gomutara, bainugelako ispilu hautsiaren aurrean, bi eskua konketan bermatuta, aurpegia beregan aitzulita, ahotik elder jario, begiak handi, garrasia baino erdigarriago den susurlan, zure maitalea akabatu dut esanez. Komunentzian jesarrita, aurpegia eskuartean ezkutatuz, ahotsik gabe, hil nazazu mesedez, gero eta gero ere errepikatzen. Sinetxea dago samatik heldu eta ito nahi izan balu egiten utziko ziola. Ezin imagina dezakek, esan du ostera. Eta auskalo zergatik Zabaletak pauso bat eman du atzera. Erakuzgailu bat do, kolokan utzi, honek bigarren batekin tupustegin eta azkenean liburu mordoa bota da lurrera. Liburu lartzo jak munduan, dio txantzetan, jasotzera makurtuz. Abaitu ere makurtu egin da. Biak daude aurrez aurreko koriko liburuak biltzen Zabaletari irrigarria deritzon egoeran barretzoa egin baitu. Bere ganatz lepoa luzatu eta AAPK-ia izineko doinu debaldetakoan jakinarazi dio amezua zaharra endredauta zebilen erizain gazteak laga egin duela eta emazteak ez diola etxera itzultzen usten.
Orain ez gazterik eta ez zaharrik hortzak erakusten dizkiola. Sortu duen iskanbila barkarasteko edozein liburu erostea deliberatu du lurreratu duten mordoa erakus mai gainera jasotakoan. Eskura egokitzen zaion uraxe, ez da konturatu monto dela saltzailea kobratzeko aparailua pasatzerakoan atzeko azalean erakurri duen arte. Max Frisch grisez imprimatua eta monto gorriz aski letra larritan atzeko azala izateko. Argitalpen berria da nonbait. Taupada bizitzan hasi zaio bihotza eta nahikoa geldoa den saltzaileari eskuetatik kentzeko gogoak eman dio. Ez du poltsari behar. Irtera aldera itzultzeko bueltan zabaleta bultzatu du erosketa ikuskatzen baitzegoen atzean. Azkena, bukatu baino lehen, eskerrik asko irakurketan parte hartu duzuen guztioi, bai pasarte bat irakurri duzuen hoi eta baita antolatzen lagundu duzuen guztioi. Ea datorren urtean ere, beste klasiko batekin biltzeko aukera eta irakurtzeko aukera dugun. Azkena. Gutxik egin du beste erakusgailu bat bota ezpadute. Egongo gaituk, esan, eta ihes egin dio zangarteka. Metro batzuk aurrerago geratu da. Liburu denda eta Pilar jesarrita dagoen lekuaren erdibidetxoan. Max Frisch Monto. Azaleko tipografia, atzekoaren neurri berekua da. Eta bertan, ilunabar odeitsu bat, ondoan neon gorriko iragarkia nabarmen, no bakantzi. Liburua gainbegiratu du. Lin va a cumplir 31. Estos días no siento dolor porque puedo olvidar y tengo que acordarme. ¿Qué hacemos mal juntos? Me callo. Muerta suena como si así hubiera ocurrido. Lin no será el nombre de una culpa. De partir, salidas, irteerak. Milanorako IB 5-5 hegaldia, 3. ageri da zerrendan. Eman diote atea. Pilar altxatzen eta bereganantz etortzen dakusa. Pauso batzuk eman eta gelditu inda, abaitua bera ere, patrikan sartzeko handiegia den liburua gordenairik gelditu denian. Ondoren, berriro ibiltzen hasitakoan, itxaron egin dio Pilarrek, egunkaria ezkerreko eskutik zintzilik duela. Harengatik, pauso batzuetara gelditu da berriz, zer esan ez dakiela. Panelaren karraka hotza ostera ere. Ez du begiratu, baina hotza isildadin itxaron du. Pilarrek egunkaria eskuz aldatu eta eskuinekoa luzatu du, ukitzeko asmoa balu bezala, baina egitera iritsi gabe. Jausten utzi du berriz. Abaituak isilik dirau. Baina ze gertatzen zaizu orain, entzun dio. Tira,